Arratsaldeon, eguardion, ongi etorri 80. Getxoko zirkuitora. Aurten ere hemen bildu gara urteroko legez, eta izango dugu karrera, 50. urte horrena izango da talde antolatzen duena. Eta aurten bertan aurkituko ditugun taldeak izango dira aldatetik Movistar Team taldea, bigarrenik Cofidis, hirugarren Euskaltel Euskadi taldea, laugarrenik UAE Team Emirates taldea, bosgarren Lidl Trek taldea, Team Total Energy taldea, Victoria Sport Pro Cycling taldea, Speed United Continental taldea, Caja Rural Seguros RGA taldea, Equipo Ken Pharma taldea, Team Polti Beast Malta taldea, Burgos Burpelet BH taldea, Q26 Bost Pro Cycling taldea, Team Skyline taldea, Illes Baleares taldea, eta Terengaru Cycling Team taldea. Buenos días a todos. Decíamos que estamos aquí ya reunidos para esta 80 edición del Getxoko Circuito A. Es a su vez el 50 aniversario del club organizador, que es el Club Punta Galea, y comentábamos un poco que tenemos una lista de inscritos bastante internacional, con varios equipos extranjeros. Son 16 equipos en total, de los cuales 10 son extranjeros. Entre ellos tenemos 2 equipos franceses, 2 estadounidenses, también tenemos un equipo que viene desde Filipinas, un equipo suizo, un equipo que viene de Marruecos, un italiano, canadiense, y para finalizar tenemos un equipo de Emiratos Árabes Unidos. Estamos viendo ahí el corte de cinta de esta edición del 2025, y también comentar que tenemos un total de 105 inscritos, de los cuales son 14 los corredores que son euskaldunes. Tenemos 3 corredores vizcaínos, 2 alaveses, 8 guipuzcoanos y un navarro. Aipatu bezala, aurtengo pelotoian 105 txirrindulari izango ditugu, haien artean 14 izango dira euskaldunak, 3 bizkaitar, 2 arabar, 8 gipuzkoar eta nafar bat. Hauek, Movistar taldean Jon Barrenetxea da horietako bat zenbakiarekin, bizkaitarra. UAE Team Emirates taldean Igor Arrieta 31 zenbakierekin aurkitzen dugu. Equipo Ken Pharma taldean Aimar Etxeberria 83 dorsalarekin aurkitzen dugu. Q26 Bost Pro Cycling Teamen Xavier Mikel Azparren txirrindulari aurkitzen dugu 121 dorsalarekin. Cofidis taldean Alex Aramburu dago 11 zenbakierekin, Jon Izagirre 15arekin eta Jonathan Lastra 16arekin. Euskaltel Euskadi taldean Gotzon Martin 21 dorsalarekin, Gari Ugarte 23 dorsalarekin, Unai Zubeldia 24 dorsalarekin, eta Xabier Berasategi 26 dorsalarekin. Caja Rural Seguros RGA taldean amaitzeko, Julen Arriola Bengoa, Joseba López 85 zenbakiarekin eta Gorka Sorraren 86 zenbakiarekin dakau. Hemen karrera aurretikan urteroko legez agurra egiten zaie organizatzaile eta omendutako pertsonari, eta hemendikan minutu gutxetara abiatuko da lasterketa. Guggenheimen emango du hasiera lasterketak, eta 8 kilometroko ibilbide neutralizatuaren ostean, lehen aldiz metatik pasata segitu bintzat, irteera erreala emango da, eta gaurko egunean 172 kilometroko ibilbidea izango dute, eta lasterketa 4:10, 5 gutxi aldera bukatzeko planifikatua da. Berezitasun bezala baitare, aipagarria dira inskripzioan ageri dien izen batzuk, ez? Tartean, Gari Ugarte, Euskaltel Euskadi taldean aterako den txirrindulari gaztia, eta antzeko egoera batean don Iker Gomez, ez? Ekipo Ken Pharmako filatan ateako da. Bilek aurten denboraldia amaterretan hasitako txirrindularia dira, eta egia esan kalidade handiko txirrindulariak dira, eta horregatikan lortu dute estagier moduan Getxoko Zirkuito honetan debutatzea. Decíamos que hay un par de corredores por lo menos con una situación especial, que son Gari Ugarte del Euskaltel Euskadi y Iker Gómez, que son corredores que comenzaron la temporada en la categoría amateur, pero
vista su calidad, pues tienen la oportunidad de debutar en profesionales en esta edición de Getxoko zirkuitua. Bai, beraien aukera aprobetxatzeko 173 kilometroko zirkuitua izango dute, eta bertan 6 aldiz iguko dute Alto Akarlanda portua, eta horietatikan lehen biak ez dira puntuagarri izango, baina azkeneko biak puntuagarri izango dira azkeneko lauak puntuagarri izango dira mendiko sailkapenerako. Horrez gain, bigarren zirkuituko boltetan, bigarren motatakoan, Alto de Pike igoko dute txirrindulariek, bigarren mailako portua, eta azkeneko urtetan bertan erabaki den ezkarrera, ea zorte pixka batekin aurrean ikusteko aukera izaten dugun aipatutako txirrindulari oro. Hemen dagoeneko irterarako prest ikusten ditugu txirrindulariak, oraindik ere pelotoiko azkenak bertara gerturatzen, eta edozein momentutan irtera emango zaie, Imanolek aipatu bezala, 8,1 kilometroko irtera neutralizatu izango dute, eta metatikan pasatzen diren horretan benetako karrera errealari hasiera emango zaio. Comentábamos un poco respecto al recorrido, que tienen 6 subidas al Alto de Akarlanda. Ahí es el momento en el que han dado la salida neutralizada. Podemos ver corredores del Arabai, algún corredor del Ken Pharma también. Corredores que, bueno, equipos que su primer objetivo del día será coger la escapada y dar a conocer su marca, ¿no, Beñat? Y comentaba, pues bueno, que tienen 6 subidas al Alto de Akarlanda. Las 2 primeras no son puntuables, pero las últimas 4 serán, bueno, las intermedias serán puntuables. Y luego tienen 2 subidas al Alto de Pique, que es de segunda categoría, con unas rampas de 9,6%. Podemos ver ahí el pelotón rodando de forma neutralizada en la salida desde el QG. Bai, lasterketaren hasieran Joan Albert Riera txirrindulari ikusten genuen neutralizatuko kotxearen atzean, eta gaur egun handia izan dezake bai berak bai bere taldeak, zuk aipatu bezala beraien taldearen helburuak bete eta protagonismo izateko eskapadetan. Horretarako egia esan eguna proposa da, 105 txirrindulariko pelotoia ez da lanerako erreza den pelotoia, indar asko galdu daiteke atzean lanean hasita, eta egun polita izan daiteke txirrindulari hauek eskapada harrapatzeko. Ikusten dugu Guggenheim ingurutikan abiatu dela lasterketa, Bilboko kaletatikan, eta Bilboko ibaiaren ondotikan doaz, herriko paseoa eginaz. Aipatu bezala badira taldeak protagonismo berezia nahiko dutenak lehenengo momentu hinetan, Iles Baleares talde izan daiteko horietako bat, Arabai, baita ere Terenganu Cycling Team ere izan daiteko horietako bat, eta Burgos BH, Caja Rural eta Ken Pharmako txirrindulariak ere, helburu horrekin ikusten ditugu kotxearen atzean lasterketa hasteko zain. Izen batzuk errepasatze aldera, aipagarria dira, adibidez, UAE Team Emirates XRG taldeko Igor Arrietaren izena. Orain dela egun batzuk Ortiziako klasikako edizio irabazi zuen, bere taldekide den Del Tororen aurretik. Eta ekipo Ken Pharmako Aimar Etxeberriak ere, orain egun batzuk lehiatu den Vuelta Castilla y Leoneko lasterketa irabazi zuen, bere profesionaletako lehenengo urtia baita ere. Hemen taldez talde joan ezkero errepaso egiten ikusi dezakegu Movistar Team taldeak, Jon Barrenetxea eta Aular dituela beraien favorito gisa ekarriak, Kofidi taldetikan Izagirre eta Aranburu dituzte, Euskaltel Euskadi taldeak Kotzon Martin eta Xabier Berasetegi txirrindulari dituzte, UAE Team Emirates taldeak Del Toro eta Ayuso txirrindulariak ekarri dituzte. Aipatzekoa da, Ayusok dagoeneko badakiela zer den Getxoko zirkuituan irabaztea, 2017an irabazi zuen bere lehen profesionaletako garaipen modura, eta jarraian Lidl Trek taldeak Eskuilins eta Simons ditu gaurko favorito gisa, Total Energy taldeak Latour eta The Volp, Victoria Sport Pro Cycling taldeak Sessler eta Pareja txirrindulariak, Caja Ruralek Prades eta González, ekipo Ken Pharma taldeak Mikel eta Galban, Team Polit Bismarck, Kretskoli eta Baiz taldeak ditu, txirrindulari ditu favorito gisa, Burgos Burple eta BH taldeak Fagundez eta Diaz txirrindulariak,
Q36 Pro Cycling Team taldeak Townsend eta Nitzolo ditu gaurko favorito, Team Skyline taldeak Lewis eta Dunham, Iles Balares taldeak Garcia eta azkenik Terengun Cycling Team taldeak Debot eta Ben Gogh ikusiko ditu gaur favorito gisa. Hauetaz adi igon beharko dugu goiz osoan zehar, eta ikusiko dugu nolako garrantzi hartzen duten gaurko egunean. Horre ikusten dugu baita ere, pantailan, Trek taldeak Alexio Espargaro ekarri duela baita ere, Juan Pedro López bai, Hector Álvarez txirrindulari gaztea ere hemen tropelean dugu, eta hemen tropelaren lehenengo posizioetan ikusten dugu estatu batuar txapelduna Quinn Simmons, atzo baita ere Donostiako klasikoan izan zen, eta bueno, turrean bai zer esan eman duen txirrindulari izan da. Bai, izugarrizko sasoia izan duela turrean agerikoa da, egun askotan ikusi dugu pelotoi buruan lanean, eta Lidl Trek taldearen txirrindulari garrantzitsuetako bat izan du da, inondik inora ere. Gaur turra eta Donostiako klasika ondo errekuperatu dituela bainat, zer esan emango txirrindulari izango da baita ere, bai iesaldia hartzeko txirrindulari posible gisa, eta baita bukaeran kilometro batzuk aurrean rodatzeko edo bere taldekidei esku on bat botatzeko moduko txirrindulari delako. Aipatzeko baita ere, hemen helmugako kale hontan txirrindulariak 6 buelta emango dituztela, eta, antolakuntzatik komentatu digute baita ere, hemen urteroko legez, paella popularra iten dela bainat, eta denak konbidatuak zaudetela, ordu bilak eta laurden inguruan, paella pixka jatera, lasterketa ikusten zuten bitartean. Comentábamos que aquí en Getxo es costumbre que haya paella popular al mediodía, ya que pasan 6 veces por el arco de meta y estáis todos invitados a venir a animar a los corredores mientras coméis una paella a las 2 o 2:15. Gu bertan izango gara behintzat, eta guri entzuteaz gain, tripa bete nahi baduzute, etorri besterik ez duzute. Hemen txirrindulari ikusten ditugu lehen kilometro horiek osatzen, Laster karrera erreala hasiko da, lehenengo 8 kilometro horiek pasatzerakoan, eta guneko protagonistak ikusten ditugu hor aurrean, Jon Barrenetxea ere ikusi dezakegu Movistar taldeko txirrindularia eta etxeko bideak ongi ezagutzen dituen txirrindularia, eta ziur egun berezi izango dela beretzako Getxoko zirkuituan parte hartzea. Bai, ez hor ikusten dugu, normalian, neutralizatutako kilometro hauetan ja ikusi daiteke bainat ze taldek edo ze txirrindulari dakaten asmoa eguneko isaldian sartzeko, eta hor ikusten dugu Quinn Simmons bera eta Ken Farmako Mikel Retegi txirrindularia baita ere. Eta, hor ikusten dugu, vemos unas estadísticas de Quinn Simmons, ¿no? Nacido en el 2001 con 24 años de edad y tiene ya 7 victorias. Vemos ahí también el corredor del Euskaltel, que es Gary Ugarte, que comentábamos, debuta hoy en la categoría profesional. Quinn Simmonsen moduko txirrindularentzako egun aproposa da Getxoko zirkuitua, askotan morroi lanetan ibili izan duen txirrindulariek, horrelako lasterketetan aukera izaten dute, beraien karta jolastu eta, lider izaera lortzeko, eta egun politak izaten dira, normalean morroitzan ikusten ditugun txirrindulariek eskuak altxata ikusteko. Ikusten dugu, zein izan diren azkeneko urtetako irabazleak, esan bezala, 80 edizio dituen lasterketa da Getxoko zirkuitua, eta, bertan ikusten diren izen handiak aurkitu dezake, Adrie Van der Poel adibidez, gaur egun ezaguna den Van der Poelen aitona bera, eta hemen ibilia da hori ere. Ikusten dugu hor txirrindulariak lasai doazela bitartean, esan bezala 8 kilometroko irteera neutralizatu izango dute, eta behin ilmugatik pasatzerakoan, eguneko lehenengo bira hasiko dute. Getxoko zirkuitua txirrindula asko ondo moldatzen diren zirkuitua da, zirkuitu izaera hori izateak ematen du aukera kanpoko txirrindularek ere ondo ezagutu eta beraien lasterketa ondo antolatzeko aukera emateko. Goizean ikusi ditugu ekipo desberdinetako kotxeak hemen inguruan ibiltzen, Pike tontorraren ingururantz bidaian, eta aipatu bezala aurreko urteetan Pike tontorrak erabaki du nola amaituko zen Getxoko zirkuitua, eta aurten ere txirrindularik hori jakinta, goizetikan bertan ibili dira,
nolakoa den ikusten. Comentábamos que el Alto de Pique será posiblemente la carretera que decida en gran medida el ganador del día de hoy. Es un bonito circuito de Beñat porque este año, concretamente, el campeonato de Euskadi de la categoría junior también se ha decidido en Alto de Pique y será bonito para los corredores jóvenes poder compararse, aunque sea en tiempos, con los mejores corredores del pelotón internacional. Imanolek aipatu den bezala, orten juveniletako junior mailako txirrindulariek Euskadiko txapelketa Getxoko zirkuituaren bide berdinetan izan dute, eta bertan ere Pique portuak erabaki du zein izango den garailea, eta bertan ikusitakoa errepikatzea profesionalek polita izango da han ibiliz diren txirrindularentzako. Hemen ikusten dugu Arabai taldeko txirrindularia, ez da bakarra lehengo postuetan aurkitzen dena, eta garbi dago beraien kartak zein izango diren, ikusiko dugu atzean zein izango den pelotoia jartzen duen legea. Eta hemen ikusi duguna pantalla Beñat, Pau Llaneras txirrindularia zen. Aurreko egunean Terras del Ebre lasterketan eroriko handia izan zuena, horregatik hanka guztiak bendatu da zituen, baino ez dut zalantzarik izan gaurko egunean berriro ere tropelean izateko. Pau Llaneras txirrindularia, pistan emaitza oso onak lortutako txirrindularia, berak eta bere aitak ere bai. Espainia mailan oso txirrindularia handia izan du da, txirrindulari olimpikoa, eta semiak ere, profesionaletan dabil egun, eta ikusiko dugu gaurkoan zer egin dezakeen. Zirkuito aproposa izan daiteke beretzako, nahiz eta portuak izan rodatzeko zirkuitoa ere bada, eta aukera asko ematen dituen zirkuitua dugu, Getxoko zirkuitu hau. Hor ikusten dugu tropela abiadura bizian, aldapa bera orain, eta txirrindulari batzuk haren digan lasai dabiltzala tropeleko azkeneko posizioetan, ikusten dugu nola, nahiz eta martxan etoralizatuta izan, beti izaten dela tensio bat, ez, tropel buru hontan, ikusita baita ere, kurba arriskutsuren badatorrela, ez, horregatik dabiltza txirrindulariak markatzen, eta lasterketako zuzendaria ikusten dugu hor, autobarruan. Hemen istugune hori, dirudienez ez da arazorik izan, eta arazorik izango balitz, neutralizadako tartea handiagotuko litzateke, berriro ere pelotoi osoa elkartu arte, eta horrela abiatuko litzateke behin denak elkarrekin direla, benetako lasterketa ez diduri edo ez dakigu guk behintzat arrisku momenturik izan denik, edo erorikorik edo zulaturik izan denik, beraz normaltasunez emango duela hasiera dirudi gaurko Getxoko zirkuituak. Eta eguraldiari dagokionez Beñat, gaur 23 graduko temperatura dugu Getxon, oso temperatura gustagarria da, bai lasterketa ikusten egoteko eta bai lehiatzeko ere bai, eta haizearen abiadurai dagokionez, 5 km/h abiadura duen haizia ematen dute radarrek, baina ez da izango, ez du zer esan hondikan emango gaurko egunean. Comentábamos que hace una temperatura muy agradable hoy en Getxo, tanto para los competidores como para los animadores, 23 grados de temperatura y no hay casi viento, los radares marcan 5 km/h de viento. Aipatzekoa da UE taldean ikusten diren txirrindulari kopurua pelotoi buruan. Hasiera batean beraiek izan beharko dute pelotoiaren ardura, beraiek dakarte eta bai Del Toro eta bai Ayuso ikusi dugu aurreko egunetan nola ibili diren, atzo bertan Del Toro Donostiako klasikoan izugarrizko hankak zituela demostratzetik dator, eta Ayuso ere bertan izan zen, agian gaur atzoko baino hanka hobeekin, eta harritzekoa aurrean duten, pelotoian duten presentzia. Ikusi dugu ere Jon Barrenetxea pelotoi buruan zela, eta nordaki agian bere etxeko bideetan eskapadan sartu nahi duen, edo zen jarrera izango duen ikustekoa da Euskalteleko txirrindulari bakarra aurrean, eta Ken Farmako bakarra ere bai ikusten dugunez, Arabai talde ikusten da pertsona askorekin bertan, eta zai gaude, noiz hasiko dute gaurko lasterketa, irrika biziz, eta zer dugun 80. Getxoko zirkuitu honetan. Vemos a los corredores ya que están comiendo y bebiendo, aunque la carrera no haya dado la salida oficial. Muy importante Beñat,
comer durante todo el día. Tienen 172 kilómetros por delante, por lo que tienen que cargar bien los depósitos para que no tengan ninguna paja ni ningún tipo de desfallecimiento. Podemos ver ahí a Gary Ugarte, que está muy atento en las primeras posiciones del pelotón. Sería fantástico para él poder entrar en la escapada del día. Sería la carrera hecha para él, tanto para él como para el equipo. También sería interesante tener presencia, así como para el equipo de Illes Balears, que vemos ahí a Joan Albert Riera, corredor también con mucho palmarés en la pista. Bai, Espainiako selekzioarekin ibilitako txirrindularia da pistan, eta gaur ere, aipatu bezala, eguna proposa izan daiteke txirrindulari mota horientzako. Hemen ikusten ditugu txirrindulari ugari pelotoi bururantz aurreratzen, bertan Victoria Sport Pro Cycling taldeko txirrindulariak, eta baita Team Skyline taldeko txirrindulariak ere. Hasiera baten espero zitekeena, baina borroka gehiago dirudi dagoela, eta orain, bai, albitroak mantxotzeko eskatzen die txirrindularia, aipatu bezala uste baino borroka gehiago, eta talde buruan eguneko iesaldiaren parte izateko, aipatu bezala jakinaren gainean daude 105 txirrindulariko pelotoia dela gaurkoa, eta eskapa handia egin ezkero aurrean beretan zaila izan daitekeela atzetikan berriro ere hauek kontrolatu eta harrapatzea. Dagoeneko ikusten da aldaketa izan dela, Bilbotikan irten dira eta kale istuagoetara gerturatu dira, eta laster izango ditugu helmugatikan pasatzen neutralizadari amaiera emateko eta lehen iesaldiak edo lehen erasoak hasteko. Komentatzen genuen baita ere, Beñat, taldean euskaldun gehien dituen taldea, Euskaltel Euskadi etxeko taldea dela. Kofidis berak ere Alex Aramburu, Jon Izaigirre eta Jonathan Lastra ekarri ditu, eta Kajar Ruralek ere Julen Arriola Bengoa, Joseba López eta Gorka Sorain ditu tartean. Bai, Kofisek ikusten da, etxeko txirrindularekin jokatu nahi duela lasterketa. Eta hortxe ikusten dugu Beñat irtera erreala, eta eguneko lehenengo erasoa dauzkagu. Team Skyline taldeko txirrindularia da lehen erasoa jo duena, atzetikan Joan Albert Riera Arabai taldeko txirrindulariak azkar hartu dio kurpila, eta garbi dago ez direla txantxetako etorri, eta garbi dutela zein den gaurko asmoa, beraien taldea lasterketa buruan izan, eta lehenengo kortea sortzeko saiakera egitea. Eta lortu ere bai, oraingoz korte txiki bat ikusten dugu iesaldia eta pelotoiaren artean, atzetikan ez dira geratu ala ere, eta badira atzetik aurrera egin duten txirrindulariak, beraien artean Victoria Sport Pro Cycling taldeko txirrindularia. Bai, Euskaltel taldea da baitare atzetikan korte hori itxi nahian da bien taldea. Lehenengo korte honetan ez dute inor sartu, eta hor tropelak kontrolpean daka korte hau. Bai. Talde askok daukate lehenengo helburu gisa eguneko iesaldian sartzea, nahiz eta gero lasterketa tropelean egon daiteken. 172 kilometro aurretik, beraz margena dakate olako maniobra bat baino gehiago egiteko. Bai, eta horrelako egun bakarreko lasterketetan interesa duen talde guztia sartzen ez denean iesaldian oso zail izaten da aurrera egitea, kasu honetan Euskaltel taldea bera falta zen, eta atzetik lan egitea besterik ez denez geratzen, talde guztiek bere partaidea sartzen ez duten bitartean oso zail egiten da aurrera egitea. Hemen ikusten dugu oraindik ere Team Skyline taldeko txirrindulari berbera aurrerantz, baina ez du lortu oraingoz tarterik egitea. Interesa handia ikusten dugu hor lasterketa burua azkarera ematekoa, orain pasako dira segituan lehenengo aldiz helmugatik, eta hor kaleta artean Beñat, betire erresago izaten da ez, tropeletikan bat ematek aurri hartu, eta karatera zuzenetan baino behintzat erresagoa da biztaz galtzia txirrindulariak eta eguneko iesaldia intzat ematia, ez? Bai, hemen helmugan jendea gerturatu da, dagoeneko ikustera, eta seguruen pasara honetan beste saiakera ugari izango dira, eta errepidea ere istuago egiten da, eta maldaren laguntzaz, errezago egiten da
lortzea. Skyline taldeari ikusten dugu oso agresibo karreran hasiera honetan, bi txirrindulari dira bain lasterketa buruan erasokari direnak, eta lehengo moduan, Arabai taldeko Joan Albert Riera da zuloa izten ari den txirrindularia, eta eguneko iesaldean egoteko gogoa duela, garbi erakusten ari den txirrindularia, ere bai, hemen eskubitarako kurba egin eta gero, ikusten dugu pelotia luzatzen ari dela, dirudenez pelotoi buruan UAE taldea dugu dagoeneko formakuntza osatzen, eta garbi dago beraiek ere beste intentzio batzu dituztela gaurko lasterketarako, agian eskapada txiki bat egitea komeni zaie, hola, pertsona asko sartzen ez diren horietakoak lasterketa kontrolpean eraman, eta behar denean bera botatzeko iesaldi ikusten dugun moduan atzean erritmoak min egiten du, latigoa esaten den hori ikusten dugu pelotoiaren atzekaldean, eta 91 dorsalarekin lasterkada bien Carlos Francisco Ochoa txirrindularia, dagoeneko pixka bat sufritzen ere bai. Pelotoia luze egin da, lehenengo iesaldiek hau edo karte berarekin, eta ondo kolokatzea bereziki garrantzitsua da, behar baino indar gehiago ez gastatzeko etaparen lehenengo kilometro horietan. Orain Kofidi taldeko txirrindulari iesaldia osatzen, bakarrik handoa, eta atzetikan mugimenduak hori kontrolpean izateko dirudinez berriro ere Skyline taldeko txirrindularia atzetikan lanean, eta lasterketa bizi hasi dela esan beharra dago, Imanol, hemen lehen kilometro hauetan lana egingo da, aipatugun talde txiki horiek bereien protagonismo izan dezaten, eta zergatik ez, sorpresa eman dezaten gaurko Getxoko 80. zirkuituan, eta atzetikan beste maila bateko edo beste protagonismo batera deitua dauden talde horiek, lasaitasun puntu batekin jokatzen dute lasterketako lehen kilometro hauetan. Comentábamos que en nada, en unos 2, 3, 4 kilómetros pasarán ya los corredores por primera vez por el arco de meta. Ya están pasando los primeros vehículos que van abriendo carrera, Beñat, y comentábamos que va a ser relativamente más fácil sacar hueco al pelotón una vez entre en estas calles de meta, porque es más fácil que el pelotón pierda de vista a los corredores y dé por formada la fuga del día, ¿no? Vemos ahí también, como comentabas, Beñat, el equipo UAE, que no tiene especial interés tal vez en meter a ningún corredor en la fuga y le interesa más llevar la carrera controlada y para que puedan gestionarla como ellos prefieran. Bai, garbi dago indar aldetikan UAE eta Lidl Trek taldea direla gaur nagusiki irabaztera deituak diren talde horiek, eta lasaitasun puntu batekin hasi dezaketenak aurtengo Getxoko zirkuitua. UAE taldeak Ayuso edo Del Toro txirrindularekin irabazi dezakete, egia esan lista beraiek ekarri duten lista horretan edozteinek irabazi dezake, aipatuko ditugu behin artean Igor Arrieta dagoela, duela gutxi etapa irabazi duena, Juan Ayuso, Alessandro Cobi, Isaac Del Toro, Marcos Freire, Domen Noak eta Jay Bain txirrindulariak dituzte, aipatu bezala edonork irabazi dezake gaurko etapa edo gaurko karrera talde hortan, eta Lidl Trek ere antzeko egoeran dago, Aleix Espargaro, ikusi dezakegu bertan, Tom Eskullins, beraien favorituetako baten modura, Juan Pedro López ere favorito gisa ekarri dezakete, Quinn Simons bera ere egin duen turrarekin eta ibili den moduan ibili eta gaurko irabazlea izan daiteke inongo problemari gabe, eta beste maila batean, baina sorpresa emateko gai ere, Hector Álvarez, Carlos Verona edo Julien Bernard txirrindularia ditugu. Horregatikan, Lidl Trek zein UAE taldea lasaiago ikusten dugu hasiera honetan, eta beste talde batzuk, adibidez oraingoan Tenganu Cycling Team taldeko txirrindulariak, beste agresibitate batekin hasi dute lasterketa. Segituan pasako dira lehenengo aldiz helmuga marratik, Beñat, eta hemen helmugako repetxua jetxi ostian, segituan hasiko dira Akarlandako lehenengo igoerarekin, hor izan daiteke, tropelak iesaldia juten utzi dezaken aldapa, ez? Ikusten dugu hor, tropelaren atzekaldia, eta ja, helmugako marrabila doaz, aurre dizi joan txirrindularia ja harrapatu dute, eta Totalen taldea da orain erasoan dabilen taldea, beste txirrindulari bat du gurpilean, eta
Team Skylaneko txirrindularia jarraitzen du. Denbora guztien meinatu uste dut, txirrindulari bera dela, Bai. Plantagatik, txirrindulari bera da taldeari interesagarriak iruditzen ez zaizkion korteak izten nahi den txirrindularia. Beraz, lanerako dagoen taldea da, eta iesaldia hartzea interesgarria den taldea. Bai, egia esan posizioa irodien meiko bereizgarria duen txirrindularia da. Eta, bueno, aurrera dator orain, tarte pixkatekin eta pelotoiari, baina dirudenez bere lana, bere taldekideak eskapadan eguneko iesaldian sartzea izango dela dirudi horregatikan ikusten dugu pelotoi buruan tiraka, pelotoia zabal, horrek esan edu, nahiz eta 50 kilometro orduko etorri, gaitasun handiago dagoen pelotoia dela, eta ikusten dugu orain ere bai Euskaltel Euskadiko txirrindularia pelotoi bururantz gerturatzen, aipatu dugun zatia hobei dator orain, metako pasaera, eta bertan errepide istutzarenekin eta maldagora jartzearekin, egia esan, esaldia osatzeko, indarra hartu daiteke. Eta hemen ikusten dugu Euskaltel Euskadi taldearen kotxeko irudiak ikusten ditugu pantailan. Zuzendaria bertan dabil Ruben Pérez, zuzendari Dakarren taldea bertan dabil bere txirrindulariei indikazioak ematen. Decíamos que teníamos imágenes también del coche del Euskaltel Euskadi, donde tenemos al director dando órdenes a sus corredores. Aquí son un corredor del Total Energies y un corredor del Q36. Rory Townsend. Eta beraiek izango dira, lehenengo pasara honetan, buruan etorriko diren akatzetik datoz, beste 3 txirrindulari, horien artean Euskaltel Euskadiko txirrindulari bat, eta eguneko iesaldea osatzeko lehen pausuak egiten ari dira, gaurko 105 txirrindulari osaturiko pelotoienetako, lehenengo 5 txirrindulari hauek atzean dirudenez geldialdia dago, ez atzetik ere badatoz, abia da biztian beste txirrindulari batzuk iesaldia osatu nahian pelotoi buruan, eta ez du inorre galdu nahi, gaur protagonista izateko aukera hori aipatu bezala, talde asko dira helburu honekin irten direnak, eta horiek bete dezean, lan egitea tokatuko zaie pelotoi atzetikan. Hemen ikusten dugu Ken Farmako txirrindularia dela korte hau izten saiatzen ari den txirrindularia, eta iesaldian sartzea interesa duten txirrindulari pila bat sartu dira hor, tartean, esan bezala Gari Ugarte, hor bere lehenengo profesional lasterketan, iesaldia hartuko balu, beretzat oso lasterketa gona izango litzateke, baita Euskaltel Euskadi taldearentzat. Joan Albert Riera da baitare Arabai taldearen partetik iesaldian sartzen saiatzen ari dena, eta esan bezala, UAE taldea, Movistar taldea, hor dauzkagu, ez? Ja, tropela beste ritmo bat hartzean nahi duten taldeak dira. Comentábamos, ¿no?, que hay equipos que no tienen especial interés en que ningún corredor suyo entre la escapada y que les interesa más llevar un ritmo más tranquilo. Vemos ahora el pelotón pasar por la línea de meta por primera vez. Eta dirudienez, talde guztiek lortu dute beraien errepresentazioa, lortu nahi zuten talde guztiek lortu dute errepresentazioa pelotoi buruan, Erenganu Cycling Team taldeak ezik, eta aipatzeko ere bai, Team Skyline taldeak txirrindulari sartu dituela lasterketa buruan. Garbi zegoen beraien aukera hori zela, talde buru, pelotoi buru izan dute txirrindulari baldanean hau lortu arte, eta esaten genuen bezala, metako pasara hau izan du da, eskapada erabakitzen, dirudenez behintzat eguneko iesaldia erabakitzen lagundu duena. Esan bezala, oain eguneko lehenengo akarrandako mendatea igoera izango dute. Orain izango dituzte 2-3 kilometroko zati llanuago bat, eta segituen hasiko dute eguneko igoera. Hemen ikusten dugu lasterketa buruan zein dauden, Sam Maisonobe, Gari Ugarte, Pierre Latour, Antonio Soto da Ken Farmako txirrindularia, Samuel Estokarato, Daniel Cavia, Rory Townsend, Con McDunphy, Adam Lewis eta Joan Albert Riera dira aurrean dauden 10 txirrindulariak. Bai, bertan ikusten ditugun txirrindularien artean, Joan Albert Riera izan du da espezialki lanean aritu dena bertan sartzeko, eta laizter izango dugu, bai, denboran goaz, eta ikusi dugu bezala lehenengo pasara izan dugu metatikan ordu batak 20 gutxietan, eta lehenengo iesaldia, eguneko lehenengo iesaldia bentsat osatu dela esan daiteke
momentu honetan 126 dorsalarekin ikusi dezakegu Rory Townsend txirrindulari hau ere oso aktibo ibili da lasterketaren hasieran. Eta, bueno, aipatuko dugu Laster gonbidatu bat izango dugula gurekin, Iñaki Trujillo txirrindularia, bera orain sub-23 kategorian dagoen txirrindularia da, eta Laster izango dugu gurekin, Getxoko zirkuitu hau komentatzen, eta bere bizileta ibilbideaz hitz egiten. Hemen iesaldian librada izan dugu, eta orain bai abia da bizian, denen akordioa dagoela dirudi iesaldi honetan, eta aurrera doa Getxoko zirkuituko lehenengo iesaldia handia. 10 txirrindularik osatu dute gaurkoan, eta hori aipatzekoaz, zeren eta pelotoiaren 10% dela iaia esan daiteke, 105 txirrindulariz osaturiko lasterketa izanik aipatu dugu lehen, garrantzitsua zela gaurkoan pelotoiarentzako ez eskapada edo ez iesaldia handia izatea lasterketa buruan, eta ez dute lortu, horrek esan nahi du UAE zein Lidl Trek taldea edo iesaldian txirrindularirik sartu ez duten taldeak lasai direla, beraien indarrez seguru, eta prest daudela lasterketa aurrera joan ala, pelotoi buruan lanean aritzeko. Ikusi dugu metako pasaran pelotoiaren buruaren eskubiko aldean Xabier Mikel Azparren txirrindularia, bera da torre 121 dorsalarekin Q26 Pro Cycling Teameko taldeburu modura, eta polita litzateke euskal txirrindulari bat lasterketa buruan ikustea, eta eskapadan edo iesaldian sartzeko saiakerarik egin ez duenerako indartsu ikusten duen seinale bere burua, edo gaurko lanak beste batzuk dituela ikusten den seinale, eta ikusiko dugu non azaltzen zaigun karreran zehar, txirrindulari hau ikusten dugu orain pelotoi buruan dagoela, pelotoi lasai, geldialdia bertan, Lidl Trek taldeko txirrindulariak, Q26 eta UAE taldeko txirrindulariek osatzen dute pelotoiaren aurrekaldea, eta dirudenez iesaldiari oniritzea eman diote, ikusten ditugu bertan txirrindulariak jaten, nutrizioa zaintzen, eta ezkerreko aldean Jon Barrenetxea txirrindulariari ikusi dezakegu, gaurko lasterketako beste etxeko txirrindulari bat. Aipatu dugun moduan Terengganu Cycling Team da iesaldian sartzea lortu ez duen kanpoko edo bigarren mailako talde bakarra, eta ikusi beharko da horiek hartzen duten jarrera ere zein den. Iesaldia aurrerantzoa, akordio osoa dago, Ken Farmako 85 dorsalarekin ikusten dugu hor Antonio Jesus Soto txirrindularia, bera ere txirrindulari ezaguna dagoeneko, eta ikusiko dugu pixkanaka zein diren gaurkoan iesalde osatu duten txirrindularia. Merguai Kudus txirrindulari ikusten dugu Burgos BH talderikan, beraz, taldeko liderra sartu dutela dirudi iesaldian, eta ikusiko dugu zein den lortzen duen emaitza iesaldi honetatikan. Minuto bat eta 8 segundoko tartea dugu lehenengo referentzia. Tenemos una primera referencia que va incrementando poco a poco. Tenemos 1 minuto 14 para la escapada, que ya se va a consolidar como la escapada del día. Para las primeras vueltas por lo menos, Beñat. Luego ya en el pelotón tendrá que haber algún equipo que tenga la iniciativa para reducir diferencias, como puede ser el UAE. Ikusten ari garela ja lasterketa buruan, tropel buruan, bi bost txirrindularikin dagoela, beraz, lasterketaren zea guztia, pisu guztia beraiek hartzekotan daudela. Bai, eta denbora gora da, minutu bat eta 22 segundu dagoeneko, eta ez dirudi kezka larri dutenik txirrindulariek honetarako, eta ikusiko dugu nola evoluzionatzen duen, baina printzipioz hau izango da gaurko lasterketaren irudia, eta hor ikusten dugu Lidl Trekeko txirrindulari bat baita ere. Bat 34 da oraingo tartea.
eta UAE talde ikusten dugu esan bezala pelotoi buruan, bai, esan bezala, beraiek hartuko dute gaurko ardura, Lidl Trek ere esku bat botatzeko etorri dela dirudi, eta ikusiko dugu nola evoluzionatzen duen datorren kilometroetan lasterketak. Hemen lehenengo eguneko gonbidatua dakagu Iñaki Trujillo. Txirrindulari oso kompetitiboa. Aurten eta azkeneko urtetan Eiserumet taldean ibilitako txirrindularia. Puntagalea klubetik datorren korredoria da. Eta, baitu garaipen batzuk bere palmaresian. Tartean aurten irabazitako Berriatuko lasterketa, San Gregorio sarila. Eta pasaden urtean baita ere Markina Xemengo lasterketak eta Astillerokoak irabazi zituen. Pasaden astean Oiartzungo Xanisteban sarian bigarren postua lortutakoa da. Eta tartean baita ere ingenieritza mekanikoko graduko ikaslea da Bilboko ingenieritza eskolan. Tartean, eguneko iesaldia ina da honetan, galdera batzuk ingo dizkiogu berari buruz kontatzeko. Egunon, Iñaki. Ez da identitzen zaion? Nik utxe ditzen dut. Aberitzen bizkat? A ver. Bale, Imanol ez, Iñaki barkatu. Nola daramazu esan dugu, ingenieritza mekaniko ikasten zula Bilbon, eta tartean, baita ere Eiserumeten zabiltzala txirrindulari bezala amateur kategorian, eta ikusten dugu zure emaitzak oso txukuna diela, baina nola daramazu pixkat ikasketak eta alderdi kompetitiboi pixkat jorratzeko zailtasunak izan juzu, edo jendeak esaten duena baino erraxagoa da, edo ze iritzi dakazu? Azkenan ez da bat ere erresa, baina patxa sartu behar duzu, azterketa garaietan ezin duzu hain ez entrenatu edo urtean zehar ez dituzu hain bat ikasai hartu. Eta, azkenean patxa sartzen baduzu eraman alda, biak egin aldira nahiko ondo, baina hori, azkenean oso zaila da. Pentsatzen dut urtean zehar baita ere, izango juzula zure hilabete edo karrera espezifiko batzuk, igual ezingo zuna jun, edo igual errendimendu baita ere pixkat txikiago izango dela ez, eta gero, ikasketak baimentzen dituten einean, denboraldiko beste fase batean edo egon zaitezela zu fuertego, ez? Bai, azkenean adibidez, Nafarroko itzulia beti oso txarto niretzako, azterketa garaian da, eta nahiko estresarekin eta entrenatu gabe noa, eta oso ondo prestatu gabe ere bai. Eta gero adibidez martxoan edo denboraldi bukaeran maila hobetzen dut, azkenean estres hori kentzen duzulako eta lasaiago zazelako. Egia esan, zoriontzekoa da, biek konpaginatzeko gaitasune izatea, eta pena da, sakrifikazio horiekin, azkenin temporada ere bai, kondizionatua izatea. Ez hor, txirrindulari ona izatea meritua daka, eta ikasle ona izatea ere bai meritu handia daka, baina ja bilek jorratu behar dienean eta biletan ondo ibili behar denean, komplikazio estra daka denak, ez? Bestela nola daramazu aurtengo temporada? Oso ondo hasi zen. Batez ere Espainiako Kopa Nafarreneko amarretan, gero Ereñon Zigarren eta Berratuan garaile. Eta gero gripe hartu nuen, eta oso txartu behar nintzen griperatik. Gero azterketekin batu zen, estresatan zidaderakin, eta orain dirudi buelta ematen ari dira. Hor ikusten dugu, bitartean lasterketan UAEk hartu daia agintia tropelian ez, ikusita do bere taldean dazkan favorito guztiakin, behar dela presillo edo lanoi inberreko taldia ez. Ez da inungo momentutan egon desadostasunik tropelian eta segituan hartu du UAEk aginte hoi. Atzian ikusten dugu baita ere Trek dela lanian dabien taldia, edo lanerako prest egongo litzaken taldia. Quinn Simons, beha estatu batuar txapelduna. Eta hor ikusten dugu UAE
taldeko alineazioa, esan bezala, lehen zenbakiarekin Arrieta dakago, bigarrenarekin Ayuso, Alessandro Kobi da 33. zenbakia. Alessandro Kobi gaztetan Euskal Herriko errepietan ibilitako korredoria da. Ondo ezagutzen dugu Bidasoa inguruan baita ere Bidasoako itzuliko etapak irabazitako txirrindularia da. Eta nola ikusten zea bitartean Iñakizu, aurtengo temporada nola ikusten zu zure burua, eta pixkat kontatu zuri buruz, noiz hasi zinen konpetitzen, eta pixkat nola izan da evoluzioa gaur egun hemen egon arte. Ni oso txiki nintzenean hasi nintzen, Mungian, nahiagatik, azkenean bera hasi zen bizikleta gazta ni jarraitu nion. Eta, ez naiz, inoiz, pasen urtera arte lasterketak ligatzen ez inoiz egon. Eta, pasan urtean hartu nuen erabakia gauzak ondo egitera, eta ondo entrenatzea, ondo jatea eta ondo lan egitea. Eta zitzen bat ere txarto joan. Eta, orain hortxe nabiltza lasterketak ligatzen, eta ia datorren urterako zegin dugun. Eta hori galdetuko nizun urrengo galdera, 2026 begira nola ikusten zure burua, eta ez dakit ez, pixka eta esan baldin badezakezu gintzea, eta talden bat interesatuta badaon, ikusi dugu zure burua urrengo urtean, pixka igual eskaloi bat goragoko talde bat bilatzea dela ez, eta hori da, azkenean urtea ez da oso ondo joan, baina gauzak ondo egiten arretzen badut beste talde hobe batera joan naitekela, eta profesional mailara hauxe egiteko postu hobea bat lortu balitu dela eta garaipen gehiago eta oso zaila dela, baina azkenean esaten zen hona ez, oso zaila da ikasketak eta lasterketak nivel altuenien eramatia, eta esan zu temporada hasieran izan zen nola, gaixo bilizinara eta barrez, eta nola eragin du horrek zuri, zure rendimenduan, edo zure motivazioan, edo nola bizitu izan duzukoi? Oso palo gogorra izan zen, gero oso askar voltatu nahi nuelako eta nahiko zaila da askar voltatzea ari bat ondoren. Eta burua nahiko txartu nekan, ze bueltaka, ez dut esan egingo gaurten, ez duko zait, ez dut buelta mango, eta azkenean badirudi buelta ematen abilela, baina gogorra izan da. Pixkat erratxak ari joala, ez, ikusi dugu izantakoa, aurreko hastian behintzat Oiartzungo karrera ez da bereziki karrera eraixa izaten, lehendakari txapelketan, eta bigarren postu lortuta, esan dezakegu ja bueltan zaudela, ez? Nahiz eta pixkat temporada hasiera hortan bajo txiki bat eduki, eta dena oso beltza ikusi, pentsatzen dut, txirrindularitza ordu asko bakarrik pasatzeko kirola da, ikasketak ere ordu asko bakarrik pasatu berdien goera da, eta momentu txar batean zaudenean, azten den pelota hori osatzen ahonditu dituzua, hori gestionatzea izugarri zaila izango dela imaginatzen dut, bilek batea egiten dituen pertsona eta txirrindulari batentzako, horrez gain gaina emaitza honak izaten dabilenentzako, ez? Hori ikusten dugu lasterketa baita ere, Akarlandako lehenengo igoeraren ostian, ikusten dugu 2 minutura igo dela denbora ezberdintasuna, eta pixka komentatzearren, lau txirrindulari espainiar dazkagu iesaldian, 2 frantses, irlandesak 2 dira, Inglaterratik Lewis dator, txirrindulari bakarra, eta italiarra baita ez Zoccarato daukagu, eta talde komertzialei dagokionez behintzat, Team Skyline taldeak 2 txirrindulari sartu ditu, McDunphy eta Lewis, Burgos BH-ek Kabia sartu du, Cofidis taldeak Maison Obe, Team Total Energiesek Latour sartu du, Q56 taldeak Townsend, Team Poltibismak Zoccarato, Euskaltel Euskadik Gari Ugarte, estagiare dabilen txirrindularia, aipatu du geldeno. Ken Pharma taldeak Soto sartu du, eta IES Baleaz taldeak lehen aipatu dugun Joan Albert Riera. Eta oain, Iñaki,
temporada amaierarako hilabeteak falta direla, nola ikusten duzu, zein helburu duzuela buruan, baduzu zerbait, edo egun ez eguntzuaz, eta datorren nahi aurreiteko asmoz badakazu zerbait buruan, edo denirako prosta. Beti gustatzen zaizkit bizkaiko karrerak, etxean diralako, eta, bueno, ia beste garaipen bat lortzea edo polita izango zen. Bai, ez, hor udarako karrerak, pixkat esango genuke beste haize bat arnasten dela, ez? Ja pixkat igual, lasterketa garrantzitsuenak edo bukatu dira, Espainiako kopako karreraik ez do, eta udaran, beste lasaitasun batekin edo beste libertade batekin korritzen dira karrerak, ez? Pixkat igual zure korritzeko formakin hobeto datozen karrera dira pixkat eruaguak igual, ez? Kontrol gutxikin, eta nola ikusten duzu ze egutegi dakazu planteatuta hurrengo astetan? Datorren astean musika eta sopela, eta, izango dira lehendakari guztiak denboraldia bukatu arte, eta bueltarik ez ditugu korrituko, hasi hori izango da. Abuztuan bertan ude karrera pila bat, ez? Lehendakari txapelketakoak, ez dakit, 10 edo 12, igual, ez dakit, 10 inguru izango dira, ez? Gutxi gora bera abuztuko asteburu guztietan 2 karrera badaude, ez? Así que, Bale, eta azkeneko galdera egin dizut, nola ikusten zu gaurko getxoko zirkuitua eta zein da zure favoritua? Nire favoritoa Etxebe izango da. Pasan astean irabazi zuen, pasan urtean hemen egon zen. Ez hitzaion bat ere txarto joan, eta nire uste zigoera berarentzat oso ona da. Eta lasterketa oso beroa, izango dela dirudi. Ez dakit nolakoa izango den, baina UAEk ekarri duen taldea lasterketara izateko lasterketa taldea da. Bai, esan beldurtzeko talde bat ekarri du UAEk edo zein talde, eta dirudinez pelotoi buruan behaien legia jarriko dute, eta jarretu dezakenak, jarrai dezala. Egia dira esaldian 10 pertsona sartuta, esalde barrenean erasoak izango dien itxura daula lasterketa aurrera joan bezala, eta lasterketa ero batetaz gozatzeko aukera izango dugula. Bai, ez hori ikusten dugu UAE aipatu dugun lehenoko taldia, ez? Azkenean igual Aimar Etxeberrian kasuan estrategikoki taldia lehenengo helburua bete du, iesaldian txirrindulari bat sartzea dela. Eta, gero Aimarrentzat esantako pikeko aldapa hortan, estrategikoki erresagoa izango den karrera da, ez? Azkenean badaka talde bat baino gehiago edo korredore bat baino gehiago referentzia bezala. Eta, horra aguantatzea lortzen baldin badu, ja lasterketako zati handi bat ina izango du, ez? Gero ikusiko dugu indarrak nola izten dien. Eta, gero Iñaki badakizu, ez? Ordu bitan edo ordu bilaketa laurten aldea paella dakagula hemen. Orduan, eskerrik asko gurekin egoteatikan, pentsatzen hemen bueltaka ibiliko zela bain lasterketa ikusten. Así que, ez dakit, gero berriro izango zaitu gurekin ez. 5. buelta bukatzen denean, ez? Ez jarraitu, ez bileke. Esaten digute, Iñakik denbora gehixo pasako dela gurekin. Epa! Bale. Ez, hoi. Esaten genuna, ez? UAE dabil hemen... Imanol, aprotxatuko, Iñaki, zuk hemengo bideak ezagutzen dituzu? Hemengo bideak? Hemengo bideak, pikeko... Bai. Eta zer dakaztu esateko, beraietaz, gu bino beto ezagutuko dituzu, latigo asko gongo dela, azkenan zirkuito osoa erretatik barnean doa, eta latigoak egoteko oso zirkuito aproposa da, eta gero kolokazioa izango da nire ustez garrantzitsuena gaur. Aurrean egotea desgaste gutxiago eramango du txirrindularientzako, eta azkenean indarrak eukitzeko oso garrantzitsua izango da. Pike portu ezagutzen duzu? Bai. Eta nolakoa da? Ez da oso luzea, baina min egiteko nahikoa. Bai, pentsatzen dut indarra dakanak aurrea joteko aukera izango dula bertan. Aurreko urtetan bertan erabaki izan du da lasterketa azkeneko pasara horretan, edo iesaldiko pasara hori ere hautsi izan du iesaldia bera, eta indartsuenak aurrean uzteko aukera izan du. Bestalde, getxoko zirkuitua ezagutzen du, beste portuak eta beste maldak. Bai, ez da oso gogorra, maldak ez dira oso gogorrak, baina bai azkenean banan zoa segun guztia, eta ez da malda gogorrik behar.
mina egiteko. Zuri gustatuko litzaizuke, etxeko zirkuitua, bai? Bai. Pentsatzen dut. Eta zure ezaugarritarako egokia litzateke? Nola egingo zinak deskribatuzu? Zilitzateke txarra izango. Azkenean kolokazioa nabarmentzen da asko, eta gero ez dira egoera oso luzeak, oso esplosiboa da, eta nintzako ondo datorku. Esan, oi hartzungo azkeneko karrerarekin, pixka bat errespetatuta alderaketak, antza pixka da errepetxerua eta bidezidorra askokoa, eta bertan bigarren postua lortuta etorrita, iesaldiko, espreina irabazita, gaizki moldatzen etzean seinale bide hauetan. Ikusten dugu hor, estadistika bezala, Diego Pablo Sevillak 7.500 kilometro inditula esaten digute lasterketan bainat, aurten bakarrik. Hoi zenbaki oso altua da, Decíamos que nos pasan la estadística de que Diego Pablo Sevilla del Team Positivismo, Visit Malta, ha realizado 7.500 kilómetros este año solamente en competición. 400 pertsona ditugu oraintxe lasterketa ikusten, guri entzuten, eta Getxoko zirkitu honen lehen kilometroak ikusten ere bai dagoeneko 20 kilometro pasatxo doazen momentu honetan, neutraliza hartuta 30 ere egin dituzte dagoeneko, txirrindulariak 2 minutuko aldearekin doaz pelotioarekiko, 10 pertsonako iesaldia osatuta, eta dirudienez hau izango dugu datorrengo kilometro eta datorrengo orduetan ikusiko duguna, ez errez aldatu ezean atzean UAE talde ikusi dugu pelotoi buru lanetan, beraiek jarriko dute pelotoiaren ritmoa eta eskapatuekiko, iesaldiekiko tartea beraiek egingo dute esan zenbatekoa izango den, eta ez der gertatu ezean horrela jarraituko esan bezala 10 txirrindulariko iesaldia, espero baino txirrindulari iesaldia handiagoa dugu lasterketa buru, eta ikusiko dugu UAE taldea nola moldatzen den hau kontrolpean izateko. Egia da Lidl Trek taldeak ere atzean indarra asko duela, eta Queen Simons txirrindularia bera ikusi dugu antzeko lanetan tur osoan zehar, eta ikusiko da gaur ere ze jokabide izango duen lasterketa zehar. 7 kilometro falta dira helmugako bigarren pasaera izateko bainat. Faltan unos 7-8 kilómetros para que la carrera vuelva a pasar por línea de meta, donde también nos comentan que Igor Arrieta también ha igualado la marca de los 7.500 kilómetros en carrera. Igor Arrieta, txirrindulari euskaldun gaztea, duela gutxi etapa irabazi zuena bere taldekide den Del Tororekin, eta gaurkoan ere kontuan hartu beharreko izenak izango dira, ez litzateke harritzekoa, bertan ikusitako helmugako irudi hori gaur ere hemen ikusteagi, esan hemen beste sprint mota bat dugu, Maldagora den sprinta, eta, esan daiteke Malda dirudena baino gogorragoa dela. 300 metro inguruko Malda dago, Malda azten den momentutikan meta gurutzatu arte, eta sprint horretan urtero ikusten dugu nolako lasterketa mailerak izan diren, beti ere oso lehiatuak eta oso sufrituak. Abiadura bizia ikusten dugu, hemen Gari Ugarteren estadistikak erakusten dizkigute. 20 urteko txirrindulari gaztea da, eta esan bezala lehenengo lasterketa profesionala du. Euskadi Fundazioan dabilen txirrindularia da. Eta nire ustez dagoeneko aprobatua badu gaurko lasterketarako tarte horretan sartu izana. Bai, desde luego. Lehenengo profesional lasterketa izan da iesaldia hartzea, esan bezala leheno beretzako lasterketa egina balego bezala izango da. Momentu honetan, ni bere zuzendaria baldin izango banintz, esango nioke disfrutatzeko, ez? Disfrutatu eta jan eta edan ondo egiteko. 145 kilometro falta dira bendik metarako. Egia da lehenengo zati honetan, pixkat erritmoa lasaiagoa izango dela ez, inaki ze deritu zuzuk. 50 diferentziarekin utziko du UAEk iesaldia, pixkat geixio ere bai utzi dezake ez? Gehiago utziko dutenik, ez da esan kontrolatzea, baina 2 minutu inguru geratuko da diferentzia, eta
ja lasterketa apurtu arte. Urrengo bidean baita ere ikusiko dugu, ja mendiko sarian lehian hasiko dira iesaldikoak, eta, esan bezala, 3 akarlandako pasaera izango ditugu 3. mailako mendate bezala, eta pikeko gaineko bi igoerak 2. mailako mendate bezala puntuatuko dute. Horrek esan nahi du, 3. mailako puntuak 3-2 bat izango direla, eta 2. mailako puntuak 6-4 eta 2. Hor ikusten dugu Team Skyruneko txirrindularitako bat, Gari Ugarte ikusi dugu, Total Energies, Joan Albert Riera baitaren, eta abiadura bizi ikusten dugu. Ni ere Iñakirekin bat natorrez dut uste 2 minututik aratago utziko dutenik antartea pelotoiko txirrindulariek, izan ere ez da lanerako biderik errezena hemengoa, oso kurba askoko bidea dira, lana egiteko zaila diren horietakoak, eta tartea handitzen utzi ezkero 10 txirrindularik aurrean lan handia egin dezakete eta abiadura handia mantendu denbora tartea jatea zaila den bide honetan. Horrez gain, portuak horren motzak izenikan, nahiz eta hanka onak izan atzekoren batek 2 minututik gora edo 3 minutu inguruko tarteak jatea izugarri zaila izan daiteke txirrindularirik indartsuena nintzat ere. Aprobetxatuko dugu baita ere, esan dugun bezala Pintagalea klubaren 50. urte urrena da, eta beraz, aurtengo getxoko zirkuitoko edizioa berezia da beraientzat, aprobetxatuko dugu historia pixka kontatzeko baita ere. Kluba, orain dela 50 urte jaio zen, 1975 garren urtean eman zen altanez, eta 1980 garren urterako binat, Espainiako lehenengo feminen edo nesken taldia osatu zuten. Hoi txirrindularitzari eman nahi zionan erakusle da pixkat, ez? Gero baita ere, 1985 eta 1980 garren urte artean ziklokroseko proba internazionalak antolatu zituzten, Faduran adibidez. Eta, 1986 garren urtean baita ere, Urdulizeko Andramari sari nagusia antolatzen hasi zien. Horrek esan nahi du proba horrek ere 40 urte bete ditula aurten. Eta, ere bai, apreziatzekoa da, ez? Bai, getxoko zirkuito profesionala antolatzea, baina ikusten da baita ere, beragoko kategoriak bai zaintzen dituen taldia dela. 1980an, Espainiako txapelketak antolatu zituzten baita ere zirkokrosekoak. 1982an premio nahiko bereziak jaso zuten. Espainiako txirrindularitza federazioak txirrindularitzako eskola hoberena bezala hoberenan sari eman zioten. Eta 2021 eta 2022 urtetan, ensaio bezala funtzionatu zuen 2023ko irekiera etaparako. Comentábamos que es el 50 aniversario del Club Punta Galea, organizador de esta getxoko circuitoa. Club que se fundó en 1975, se dio de alta por primera vez el 26 de abril de ese año. Y como comentábamos, en 1980 fundó el primer equipo de féminas de España. Entre 1985 y 1990 celebraron pruebas internacionales de ciclocross en Fadura, y también durante esos años, la primera edición en 1986 cumplen este año 40 años de la carrera de Anari Sari Nagusia Amateur, demostrando también que no solo aportan en el ciclismo profesional, sino que también dan mucha importancia a las categorías inferiores, que hoy en día es muy importante. Y comentábamos también que en el 1992 recibió un premio bastante especial de la Real Federación Española de Ciclismo como mejor escuela de ciclismo de España. Luego, en los años posteriores, también ha estado presente en el equipo sub-23 de Getxo Durango, y
estos últimos años de 2021 y 2022 sirvió de ensayo para la etapa inaugural del Tour de 2023. Dicho esto, pues bueno, van a pasar enseguida a escapada por el arco de meta. Llevan o mantienen una diferencia de 2 minutos con el pelotón. Bai, eta 129 kilometro faltan pasako dira esan bezala metatikan, eta dirudenez, lehenengo pasar honetan 10 txirrindulari izango ditugu talde buru, eta atzetikan pelotoia UAE Emirates taldearen lidertzapean pasako da, talde guztiak ondo antolatuak, bat eta bestearen atzean, eta dirudenez, karrera askok ontzat eman dute horrelako evoluzioa izan dezan. UAE taldea, espero bezala lidertza harturik, esan bezala taldekide guztiak izan daitezke gaur garaile, baina aipagarri bai Juan Ayuso, bai Igor Arrieta, bai Alessandro Cobi eta Isaac del Toro izango ditugu gehien begiratu beharko direnak. Lehenengo igoera hori metako pasaramo, bigarrena, eta iesaldian lasai, lehenengo pasara honetan denak batera, pasako dutela dirudi metako arkua. Hemen ikusten dugu ja metako kamaren planoa, izan dugu, eta ez dugu bromarik ikusten baina, eta begietan ikusten daia ritmoa bizia dela. Eta batez ere Iñaki hemen mugako errepetxo hau naiz eta motza izan ez. Piskat taldian erritmoa puskatu dezake ez. Piskat janoko errelebo horiek bat emat justu baldin badabil eta gehiagizutzen baldin badiot errepetxo enten oraindik igual ez, baina ondorengo bueltatan piskat desadostasunak eragin ditzake ez. Hemen ikusten dugu iesaldia, metatik pasatzen. Azkenan ez da errepetxo oso laua, horra da. Eta mine egiteko osa proposa, gero jeitxera nahiko bira askorekin dira proposa, eta bai, mine egiteko proposa. Esaten genuen baitaren Iñaki, eguraldia laguntzen dula, Euriakin, lasterketa beste gauza izango litzake, ez? Komentatzen zizun hemengo bajadakin eta tensio gehiago dengo litzake behintzat tropelian, eta abiadurare pixo kontrolatu beharra, ez? Ez dakit hemen nola egingo duketen, baina badakit amateur mailan uria dagoenen nahiko lasaiago gazela, tentsio bitxiago dagoela, jendeak beldurra daukalako, baina bai, liteke nahiko zaila enkontratu. Horrez esan nahi duzu, ondo moldatzen zara orduan Euriakin, ez? Depende. Batzutan bai, beste batan esain beste. Gutxitan iruditzen didete batzuri motel geisten denikan afizionatu mailan ere. Bai, bi talde bereizten dira, ez? Batzuk esaten dute azkar geisten dienak erua bezala juten diela, eta besteak esaten dute bestia poliki joa zela, ez? Gaur lasai jetxiga esaten dute besteak. Hori ikusten dugu, tropel guztiari joan antolatuta, UAE da lanian da bilen taldea, baina atzetikan Trek talde guztia dakate, atzera dago Movistar talde guztia, Total Energies ikusten dugu, Cofidis, Caja Rural, Euskaltel baitaren dakagu. Eta tropela pasatzen orain helmugatik, bat 26ra jetxi da tartia orain, eta tropela Iñaki zuk esan bezala, ez genuk esango igual fila de uno, baina oso luzatuta dihoa. Bai, minutu eta 34 segundutara erori da denbora tartea, horrek esan nahi du atzean geldi aldirik ez dela izan. Gehiago esango nuke txirrindulari hau dela eta Domen Novak txirrindularia bera bakarrokarri ikusten dugu azkeneko kilometro hauetan pelotoi buruan lanean, eta lasterketa buru diren 10 txirrindulari 30 segunduko tartea jateko gaitasuna izana, UAE taldea berak izan dezakeen indarraren erakusle besterik ez da. Iñaki, zuk pentsatzen dut profesional mailako txirrindularitza jarraituko duzula, zer iruditzen zaizu UAE taldearen azkeneko urteak, edo zer iruditzen zaizu horrelako talde bat izatea pelotoian? Daukaten diruarekin dena egin dezakete, ezta? Azkenan munduko txirrindularitiko berenak dauzkate, gero gazte asko
jarraitzen dituzte fitxaketak ondo egiteko eta bere taldean egoteko, eta, bueno, dirudi talde oso sendo bat egiten da bilela. Bai, egia esan ados nago. Diru izugarri pila izateaz gain, apostu handiak eta onak egiten dituzte txirrindulari gaztekiko, esaterako Ayuso bera oso gaztera mantzutela beraien filetara, oraindik ere juvenilitatik saltoa egin zuen urtean, urren urtean bertan eraman zuten, eta benetan adi daudela dirudi, talentu gazteak ikusteaz, eta beraien diru poltsarekin beraiek eskuratzeaz. Egia da ere bai, kritika modura entzun dela, azken aldian jabetza handia dutela pelotoiko indarrarena, eta hori erregulatu beharra litzateken edo ez, baina azkenean atzo ikusi genuen bezala dena ez da dirua, eta atzo ere Lidl Trekeko txirrindulariak eraman zien poltsa etxera, beraiek beharren. Zugi Manol zer esaten duzu? Bai ez, hori da pixkat tendentzia, ez da guai lehenengo taldia olako nagusitasunera ikusten duna ez, bere garaian baitare eskaitaldiak eta lan aiteko modua gautza izan zen ez, bere garaian, eta bai UAE eta bai Jumbo-Visma taldia dira bain pixkat tropelian agintegia erakusten dutena, baina esan bezala, bilekin ados, bain inagik zer duenakin, talde txirrindulari gazte asogin lan egiten dutela baita ere, erakusgarri da baita ere Igor Arrietak irazizula aurrekoan hori zago klasika ez. Ez da Pogačar bakarrik taldean asko biltzen den txirrindularia, pixkat tendentzia orokorra dela ez. Bai, horrez gain, egia esan txirrindularitza orain, gero eta profesionalizazio prozesu handiagoan dago, diru gehiago eta gero eta gehiago sartzen ari da, aipatu zen aurrekoan Decathlon taldea berak bikoiztu egingo duela aurrengo urteko presupuestoa aurtengoarekin alderatuta, eta, azken finean dirua sartzen doa, ez talde guztieri berdin, zoritxarrez, eta horrelako egoerak eta horrelako aldaketak ekarri ditu azkeneko urtetan txirrindularitzan. Duela urte gutxi pentsa ezina zen milioi ez hitz egitea txirrindularien soldatetan, eta gaur egun pelotoian bat baino gehiago dira horrelako egoeran. Eta taldeak berdin, taldeetan izugarrizko aldeak ikusten ditugu, adibidez UAE taldea berarengan, edo euskalduna diren euskaltel taldearengan bi mundu dira, eta gaurkoan pelotoi bera partekatzea tokatzen zaie, eta bakoitzak bere gaitasunetatikan, lasterketa lehiatzeko asmoa izango dute gaurkoan. Esan bezala euskaltel taldeak lortu du pelotoi lasterketa buruan beraien tartea edo beraien protagonismoa sortzea, eta UAEk bera ere lortzen ari da atzetikan pertsona bakarrarekin aurreko guztia kontrolplan izanik. Arabai taldea ere egoera berdinean dago, Joan Alberriera txirrindulariekin, 25 urteko txirrindularia bere aukera da bere taldearen aukera aprobetxatzen ari da, gaurkoan protagonista izan, eta taldearen bere izena mundu mailako lasterketa honetan ikusgarri izan daiteken. Iruditan ikusten dugu, vemos en pantalla al corredor que está en formación con el equipo Euskaltel Euskadi, proveniente del equipo filial de la Fundación Euskadi. Comentar también, la misma tendencia que estamos viendo del UAE. Comentábamos que están cogiendo corredores muy jóvenes, pero es un poco también la tendencia en equipos como el Lidl Trek, Comentar también la presencia de Héctor Álvarez, corredor muy joven que viene de hacer un Tour de Austria más que aceptable, con podium en la segunda etapa, que hizo tercero, o un séptimo puesto en la última etapa, lo cual le llevó a ser octavo en la clasificación general de jóvenes. Es un corredor que viene también, siempre ha compaginado la competición de carretera con la pista, y viene de haber sido nada más y nada menos el campeón de Europa en el Omnium. No sé si habrá sido hace un par de semanas, pero su primer año sub-23. Ha ganado el Omnium del Campeonato de Europa, habiendo realizado unas primeras 3 pruebas muy buenas, pero dando la verdad es que bastante espectáculo en la prueba de puntuación. Entonces, es un corredor que está en forma y siguiendo un poco la tendencia del UAE, que tienen
un equipo muy bueno que también se vio ayer que ganó la Clásica de Donostia, pero siempre cuidando la cantera y pensando en el futuro también. Bai, eta lasterketaren bigarrengo igoeretara pasako dira, Arkalanda igoerarantz doa pelotoia, eta lasterketa burua, eta oraingo 125 kilometro falta hauetan lasterketa buru diren txirrindularien errepaso egingo dugu. San Maixone Cofidi taldeko txirrindulari frantsesa dugu, Gari Ugarte Euskaltel Euskadi taldeko txirrindularia, Pierre Latour Total Direct Energy taldeko txirrindularia, Antonio Jesus Soto Kent Farmako txirrindularia, Samuel Zocato, Daniel Cavia, Rory Townsend, John McDulphy, Adam Lewis eta Joan Albert. Orain hasiko dute Akarlandako bigarren igoera, eta kontan ez, baina hurrengoan ja, eguneko lehenengo mendate sariko puntuak izango dituzte, eta ikusiko dugu, zein egongo den interesatu. Esan dezakegu, iesaldiko txirrindulari guztiak borrokateko asmo izango dutela ez baina, nahiz eta esan dugun bezala talde gehienek korredore bateko errepresentazioa dakaten Skyline taldeak izan ezik, bi txirrindulari ditula, orduan pixkat bentaja horrekin jolastuko dugu, galez? Bai, ikusten moduan beroa denez, Ken Farmako txirrindularia Soto bidoiak hartzen, oen abitoi hementoztonan direla, eta, gaurkoan berezik garrantzitsua izango da abitoi hemento guneak aprobetxatzea, zeren eta asko dira atzo lasterketa egin da etorri diren txirrindulariak, eta nekeak zigortu lezakete beraien errendimendua. Zesaten diguzu Zukinaki, zenbat bidoi hartu ditzakezu zu karreran ordu beten, gutxi gora bera? Ordu beten bat, orduro bat, egin. Orduro bat, eta txirrindulari itzan asko ibili ez direnentzako zenbatekoa da botegin bat? 500 mililitro eta gainera gehienetan karbohidratak dauzka eta gatza. Bai ez, gaur egun ja kontaketa igual ez daiten beste bidoi kantidadetan, baina karbohidratotan, ez? Pixkat, errendimendu hori optimizatze aldea, esaten da, zifra pixkat kiliko loten da batzutan ez, baina 80 gramo, 100 gramo karbohidrato hartu behar dira gutxi bera. Honain ja, gero eta gehiago. Gero eta gehiago. Ni adibidez, Euskalduneko lasterketa baterako 150 gramo. Orduro. Hoi baita ere entrenatu beharreko gauza da, ez azkenean hainbeste kaloria hartzia, hainbeste erretzen ez dugun pertsonentzako, bainat, zutan ni bintzat, hainbesteko karrakin ezingo genuke. Gure nutea boikauak aspaldi atzien gatua dira. Eta aipatu duzu leheno, nutrizioan eta aldaketa bat izan zenuna momentu batean, apostu edo, serio hartu zen momentuan, ze aldaketa zein izan zen horren aurreko egoera eta zein ondoren bizitu duzuna, zen aldaketa dozte behin erabaki hartu eta gero izan dezakezuna? Batez ere nutrizionistari kasu egitea. Ez niola kasu asko egiten, eta ondo antolatu duen berarekin, batez ere lasterketetan karbohidrato gramo gutxiago hartzen dituen, eta gero pajarak eta kalambreak eta kongelakoan ebintzen, eta hori ondo antolatuz gero eta betu. Bai, askotan igual ikusten dugu, edo pentsatzen dugu izan dezaken efektua ez dela hainbestekoa ez, baina gero ikusten dugu, gauzak ondo egiten dienean, saltua nahiko signifikatiboa dela ez. Eta zuk esantako askotan badakigu teoria, baina gero aplikatzia beste gauza da ez, batez maila honetan, buruan da azkazun gauzak ez diela bakarrikan nutrizioei ingurukoak, sino ikasketak ez, pixkat, gero entrenamendu ordua sartu beharrak, nutrizioa, deskansua, eta gauza asko konpaginatu behar dira, eta denak ondoin beharra daude bestela, ez. Hemen ikusten dugun igoera, eguneko bigarren igoera honetan, aurpegia pixka bat aldatu dela nabari da, eta minutu eta 37 segunduetan utzi du pelotoiak tartea, lehen aipatu duen moduan Iñaki, 2 minutu askotxo ere izan zitekeela
Uaeko txirrindularek ados daudela dirudi entzunen egin diotela mikrofonotikan. Eta minutu 40, minutu 30 artean utzi dute tartea iesaldiarekiko. Ikusten genuen gari ugarte baitare, ur pixka botatzen naizela gainetik, Hori ere azkeneko urteetan gero eta kontuago izaten ari den tendentzia da txirrindularitzan, dagoeneko Worldtourreko txirrindulariek taldeek ikusi izan dugu temperatura neurtzeko gailuak erabili izan dituztela berain errendimendua kontrolatzeko eta nutrizioari ere garrantzia eman zaion moduan bestelako faktoreak ere kontuan hartzen hasiak dira gaur egun txirrindularitzan. Esaten zuen leno, nik buruan dut beti Alejandro Valverde nola esan zuen behin bera turrak egiten hasi zen garaian, lehenengo astetan apenas ere jan ere etzula egiten, usten zuelako ona zela argalago iristeko Pirineotara zein Alpetara, eta gaur egun guztiz kontrako legea dela garbi dago, eta pixurik ez galtzen saiatzen dira lehen asten, zein azken asteraino turreko, txirrindulariak orokorrean, bai profesional, World Tour, edo afizionatu mailako txirrindulariak. Pentsatzen du temporadan zehar ere Iñaki, kontuan hartzen den zerbait dela pixuaren gora bera, eta zaila ere izan daitekeela hori kontrolpean izatea. Azkenan egiten ditugun kilometroekin, nahiko ondo mantentzen duzu pixua, baina bai, adibidez, neguan pixu asko sartzea edo gimnasioan ere bai pixu asko sartzea kontrolatzen da. Eta gero, azkenan gaur egun garrantzitsuagoa da pixurik ez galtzea, pixua hartzea baino. Iñaki galdera bat, gaur egun Strabarekin dena ikusgarri egongo dagoenez, pentsatu duzuk Straba izango duzula. Zuk astean zenbat kilometro inguru egiten duzu, zenbat ordu inguru sartzen duzu bizikleta gainean? Gutxi bera 18 ordu edo 550 kilometro. Ilean 2.500 kilometro. Nire kotxea gutxi egiten dut. Pixka komentatzen genuna hain udaran libre xio edo bengo, ikasketa ja bukatu dira, udaran dena librego, entrenatzeko eta denbora gehiago baina gero, esan bezala, buelta Nafarroko itzuliko feitxa horietan, ekaina bukera aldea, pixka da, kilometro horiek igual mantentzia zaila guitatzen da, azterketak eta aurreratea biartia baitare, eta pixka... Azken finean, aipatuzu, 18 ordu, ez dakit pretemporadan gehiago edo gutxiago izango den, 18 ordu astean bizikleta gainean pasatzeko, esan edu beste lekuetatik kendu berra duzula, eta hor magiarik ez dago, gauza batean eskaintzen duzuna, beste erako eskaindu ezin geratzen den denbora da. Zuk pretemporada Iñaki, ordu gehiago, ordu gutxiago nola egin izan duzu, edo... Depende astea, azkenan karga asteak daude, gero eskantxo asteak, beti prestatzaileak jartzen izkianak azterketa garaietan. Eta maiatzan ere bai, gutxi gora bera antolatzen du denboraldia, maiatzan eskantxoa ekitzeko eta ezen beste entrenatzeko. Pentsatzen du entrenatzailearekin komunikazioa guztiz garrantzitsua dela, zure egoeran dagoen txirrindulari batentzako, bi lehentasun dituen txirrindulari batentzako, eta alde horretatik hori egunerokotasunean asetzen saiatu beharreko zerbait izango dela. Komunikazioan ni ustez prestatzailearekin garrantzitsuna dena, azkenean prestatzaile asko daude, extelak bidaltzen dakizkien asko, eta komunikazioa beti da zer garrantzitsua. Oso garrantzitsua dena komunikazioa eta ni ustez ardorik garrantzitsua prestatzaile batekin. Pentsatzen prestatzailea eta taldeko zuzendari eta guztia, jakinaren gainean izango dela zein den zuen egoera, taldeko txirrindularen egoera, eta horrekin jokatuko dutela temporada antolatzeko garaian. Azkenan amateur mailan gazte asko daude ikasten dugunak, ikusten Gari Ugarte bera ardura fisiko eta gero entzintza ikasten duena Gasteizen, eta Zubeldea ere bai aurten graduatu dena Euskadi taldean, eta bai oso garrantzitsua hori. Eta pixatitze eta ziren jarrita zure taldei buruz eta barrez, nola pixatitzein, esan dugu azkeneko urtetan eixergume taldean ibiliziala, eta nola izan da taldean jarrera, ikasketak eta kirola jorratzeko orduan, zer estasun eman dizkizute edo nola lagundu dizute den aurrera deatzen?
Ni ustez oso nahi izan dira horretan, ez? Guztioi uzten digute azterketa garaietan apur bat hankaltzatzen, ezin badu lasterketa batera joan, ez gara joaten, beti abitzatzen dugu eta azterketek hori gaudela, eta beti laguntzen gaituzte ikastera. Ez oso garrantzitsua da taldetik bertatik apoioi nabaritzia, ez? Txirrindulari batentzat oso garrantzitsua da. Nahiko lan badakau eta beste bare bai, ez? Bi gauzak jorratzen, taldia zure barko igualian edukitzia oso lagungarra izaten da. Ikusten dugu pixkatu hain tropelak hankaltxa, edo, esango hankaltxa, baina 2 minututik orako taldia partia utzi duela pixkat iesaldiai, Akarlandako bigarren igoera honen ostian, eta esan bezala, oain hemendikan 10 kilometrotara, 3. pasaera izango dute helmugako arkotik, eta segituan Akarlandako 3. Igoera izango dute, eta eguneko lehenengo puntuagarria izango da, baina hor izango da, lehenengo 3-2 bat puntuan lehia. Bai, eta horrela ikusiko dugu, iesaldian zein asmorekin dagoen jendea, pentsatzen dut bertako askok izango dutela sailkapen hori jomuga, eta besteren bat agian indarra gorde eta apostu handiago bat, edo lasterketaren bila joateko apostu egiteko gogoz geratuko da. Bertan 10 txirrindulari hauen artean sprint handia izango dela aurre ikusten da, esan bezala portua ez da penditza handia, ez luzera handiko portua, beraz, printzipio 10 txirrindulariak iritsi beharko lukete puntu banaketa horretara. Noiz ikusten zuzukinak ikutsi gora bera, igual beste urtetako lasterketak edo ikusita baita ere, nun ustezu esango dula pelotoiak edo momentu gontan hasi behar dugu igual akazar, ez? Pixkat, ja ez duguna iesaldilik egotia, eta baina jarriko dugu ritmo potente de apillar, ez? Hor igual, lehenengo pikeko igoera izan daiteke lehenengo punto klabia. Bai, edo agian apur bat lehenago, getxoko pasadan, azkenean hor posizioa hartzen da, ez daukazu ja momenturik horrela pasatzeko eta horra mazaude eta horte tiraka, hor mina egin daiteke. Bai, ez, pikeko horrek entrada nolakoa daka? Nahiko ona daka. Baina kolokazioa batez ere Akarlandan egiten da. Akarlandan ja daukazu jaitziera, gero sartzen zara jortuna batera, eta sendikara ja. Vale, ala ere, pikeko lehenengo subide hortatik metara hau indikan, kilometro desente hongo liake, gero ikusi berko litzake nola antolatzen den berri dena, ez? Zenbat rekortatzen duten tropelak, eta pentsatzen dut ez dela interesgarria izango tropelantzat berriro 100 kilometruan iesaldirik gabe otia, ez? Baina, ez duz hori iesaldi baten da metara heltzeko intentzia daukana. Baina, oain dakagunan ez berdin ez edentzu. Bai, agian orain dagoeneko txernari baten bat zartuko da hor. Aurrean dauden ez, abantaia hori daukate, eta ikusiko dugu. Hemen iesaldian dauden txirrindularien ezaugarriak aztertu ditzazkegu, esan daiteke adibidez, Pierre Latour sailkapen nagusietako txirrindulari bezala ezaguna dela, berarekin batera Sam Mason be txirrindularia ere bai. Haien artean sprinter bat dugu, Adam Lewis txirrindularia, erlojoaren aurka espezialista den Con McNafi txirrindulari ere badugu, eta horrez gain, Antonio Jesus Soto zein Daniel Kabia txirrindularia, egoera luzeagoetan, edo arnaz luzeko egoera horietan, espezialistago diren txirrindulariak beraz, alde batetikan izan ditzazkegu zein Antonio Soto zein Daniel Kabia txirrindulariak oraingo sailkapenean, zer esan eman dezaketenak, nahiz eta igoeraren ezaugarria dira eta esprinean Adam Lewisek zein Pierre Latour txirrindulariek beraien legea jarri dezaketen sailkapen horretan. Eta biter dire gozaigu iesaldiarekiko diferentzia. Momentu honetan, iesaldia ja metako 3. pasaeraren bila dator. Horren tendentzia, lasterketaren tendentzia dena aldapa berakoa da.
eta momentu oro UAE taldea dakagu hor tropelatik tiraka. Comentábamos que la diferencia ha aumentado a 2 minutos y medio, mientras que tenemos en todo momento al UAE como equipo responsable de liderar ese pelotón. Bai, eta jende gutxirekin ari dela lanean dirudi UAE taldea, bi txirrindulari besterik ez dira oraindik aurpegia ematen, eta hori dela eta aurreko 10 txirrindulariek tarte pixka bat ereki posible izan dute. Egia da ere bai, minutu eta terdira jetxi denean tartea agian este istutu bat eman diotela lasterketa buru diren txirrindulariek, eta gutxienez mendiko klasifikazioko pasara horietatik lasterketa buru pasatzea ziurtatu dezakete horrelako istutuarekin. Ikusiko dugu zein izango diren lasterketa buru pasako diren txirrindulari hauek, eta orain mendik aurrera hasiko da lasterketa beste puntu bat hartzen. Abia da bizia, bai, ikusi dezakegu pelotoi buruan, eta txirrindularien artean, Team Skyline taldeko bi txirrindularien jarrera ere zein izango den, erabakigarri izan daiteke, lasterketa burua diren 10 txirrindulari hauen, norantzkoa ikusteko batek iesaldetik ies egitea pentsatzen badu, aldaketak egizaten hasi daitezke, edo akordio hau mantendu ezkero tartea onditu eta bi txirrindularirekin lasterketan aurrera joateko apostu egin. 7-8 kilometro falta zaizkigu lasterketa buruak metako pasara egiteko. Eta tropela momentu oro luze, bainat. Bai, luze eta talde guztiak ondo antolatuak bata bestearen atzetik. Eta egia esan, aldaketetarako asmorik gabe ikusten da gaurko karreraren tendentzia, agian mendiko sailkapenaren berrikuntza honek ekarritzazke aldaketak, egia esan lasterketa buruan ere ikusiko dute zein da bien indartsuago eta zein da bien bajuago, ahulago, eta honek ere planen aldaketa ekarri dezake bertako txirrindularien ganagian oso indartsu ikusita, beste jarrera bat edo beste apostu bat egiteko asmo hartu dezakete txirrindulariak, baina oraindik ere egia esan 120 kilometro falta direla, mendiko sailkapenari bideratutako apostua litzateke, lasterketa burua metara iristeko apostua baino. Komendatzen genuen, berezitasun bezala gaurko inskripzioan 14 txirrindulari euskaldun dauzkagula, 3 bizkaitar, 2 arabar, 8 gipuzkoar eta nafar bat. Nafar dira. Eretegi eta Iker Gomez ere bai. Arrazoi. Eta gandeko Jo Frisu. Arrazoi. Markatu gabe genuen hemen. Ies egin digut horiek. Bai, komentatu dugu leheno ez, Iker Gomez gari guarte bezala formakuntzan edo estagiaren moduan dagoela gaur Ken Farma taldiakin. Eta esaten nuna ez, berezitasun bezala, asko izan dira azken urte dagoetan zehar profesional pelotoian ibili den txirrindulariak, eta bat artean aipatu ditzakegu izen handiak ez. Indurain Anaiak, Agirre Zabal Anaiak, eta bar. Ken Farmako txirrindulariak ikusten genuen tropelaren atzekaldean, ziur aski taldeko autoarekin hitz batzuk, edo behintzat habituamentu pixka hartuta. Eta hemen aurrian denbora guztian, antolakuntza du, Denbora guztian erritmo gutxi gabe, txirrindulari guztiek aidia
proportzio igualian lanian. Eta akordioa dela nabari da, lehenengo mendiko puntuak eta horretara gerturatzen ari bitartean, esan bezala behin bertatik pasata sailkapen berri hori jokoan dela ikusiko da, zein aldaketa ikusi ditzazkegun pelotoi buruan, oraingoz 2 minutu eta 54 segundotara, 45 segundotara handiagotu da pelotoiarekin duten tartea, eta honek ere aldaketa ekarri dezake pelotoi buruan ikusten dugun tendentzian. Orain arte UAE taldea soilik izan du da lanean dabilena, oraingoz ikusten duguna dela eta ere berdin jarraitu gala dirudi, baina honek horrela handiagotzen jarraitu ezkero, baliteke Lidl Trek taldea edo Cofidis taldea bera esku bat botatzera sartu behar izatea, ihesaldiari aurre egiteko. Aipatzen genuen eta pase aurretikan 10 laguneko ihesaldia handiegia ez ote den 105 pertsonako pelotoiarentzat, nahiz eta bertan indarra handiko taldeak izan, badirudi kontrolatzeko erreza ez den taldea elkartu dela lasterketa buruan. Orain badatoz berriro metako kaleetara, eta Laister Getxoko kaletetik aurkituko ditugu lehenengo ihesaldia osatzen duten txirrindulariak metako pasaratik barrena pasaten. Ez pixka, eta pentsatu beharra do, ez? Pixka, UAE taldean ze txirrindulari izango dien lasterketa lehiatzeko seinalatuak, ez? Atzo bertan Donostiako klasikoa, ikusi genuen nola etzen egun hobena izan Juan Ayusontzat. Eta, pentsatu dezakegu lehenengo lider gisa Del Toro bera etorri daitekela, ez? Baina, bigarren lasterketa eguna izan da, egia esan UAE taldeak dauka pixkat estrategia gehien iteko moduko taldea, ez? Igor Arrieta bera ere beraiekin da karte, eta azkeneko lehiaketetan ikusi dunagatikan bera ere protagonista izan daiteke gaurko helmugara gerturatu bezala. Iruzutitik jokatzeko Arrieta eta Del Toro osonak izan daitezke, eta gero espineratu agian Kobi. Ez esan bezala igual, UAEk txindulari on asko dauzka, eta sobre el papel estrategia pixkat, nahiko markatua duela ematen du, baina ikusi behar dugu, ez? Nola jokatzen duen bere kartak, eta tropelak nola reakzionatzen du karta horiei, ez? Gero ikusten dugu Lidl Trek taldea oso erne dagoela hor bigarren fila batean, UAEko txirrindularian atzetik, eta ikusiko dugu nola di joan, 2:40 ezberdintasuna du hain iesaldiak, 2:40 es la diferencia que tiene en estos momentos la escapada del día con el pelotón, siempre comandado por el UAE. Y decíamos que el Lidl Trek está muy atento ahí en una segunda fila, tras los corredores del UAE, siendo este el equipo que más variedad de estrategias puede cubrir, ¿no? Lidl Trek izango litzateke beraiekin batera kontra egin dezakena, baina egia esan txirrindulari azkarrak ez ditu Kobi edo Ayuso bera gorputzalde ona izango baluentzat haiekin alderatuta, eta beste planteamendu bat egin beharko du haiekin helmugara ez iristeko. Egia da egun bakarreko lasterketetan gauzak asko aldatzen direla, eta beroa zein nekea dela eta sprinterrik azkarrenak ere egun txarra izan dezakeela, eta besteren batek izate zain espezialista ezen txirrindulari batek sorpresa eman dezakeela horrelako egunetan. Cofidis taldea bera Alex Aramburu txirrindularia da, horri ez gain, Jesus Herrada bera, Jon Izagirre bera, edo Jonathan Lastra, esan izugarrizko taldeak erre du, Sergio Samitier, Simon Carr, txirrindulari oso honekin dator Getxoko zirkuitura, eta agian Lidl Trek edo UAE taldeak bezain besteko ardurarik izan gabe, beraien kartekin min handi egin dezakeen talde izan daiteke Cofidis taldea. Eta Domen Novak, Eslovakiar txirrindularia da momentu oro tropela giatzen nahi den txirrindularia, UAEko txirrindularia, atzo Donostiako klasikan izan zen baita ere,
ez zuen lasterketa bukatzerik izan, segurazki gaur bere lanerako papera ezagutuko zuen, eta egia esan, lasterketa hasieratik behai da erritmoa jartzen tropelian, eta zuk esan bezala deno bainat, txirrindulari bakar bat dabil lanian tropelian, iesaldia kontrolatzeko asmoakin. Es Domen Novak el corredor que está en todo momento tirando del pelotón, el corredor del UAE que estuvo también alineado ayer en la Clásica San Sebastián, que no tuvo oportunidad de terminar, seguramente sabiendo el papel que le tocaría en el día de hoy. Pelotoian geldialdia, dirudi, metakarantz gerturatzen ari diren honetan, 2 eta 52 kotartea bagian luzatu egin daiteke, eta, geldialdia hau aprobetxatuz, jateko une iritsi daiteke, bertako txirrindularientzako iesaldiak ez du horrelako aukerarik izaten, eta bertatik ere, lehen aipatzen eginen nutrizioa eta zaintzea zailago egiten da, azkenean aipatu du Iñaki 130 karbohidrato inguru sartzen saiatzen dela orduko, profesionalak ere gutxiago ez dituzte sartuko, eta beti ere iesaldian edo estres egoeran dagoen txirrindulariak zailago egiten du hori lortzea. Hemen lehenengo txirrindulariak lasterketa buruan, eta 3 txirrindulari ikusten ditugu aurrean pasatzen. Ez dugu izan aukera ikusteko zehazki metako pasara nola izan duen, baina laster izango ditugu mendiko sailkapenaren lehenengo pasarako emaitzak bertan ikusteko. Pelotoia ere orain elmugabideko arkutikan pasatzeko bidean, 2 minutu eta 30 segundu inguru bertatik pasatzeko, eta zai gaude, zein izan diren lehen emaitzak ikusteko peloto iesaldian, eta puntuen banaketan nola izan den ikusteko. Ez dirudi iesaldian aldaketarik izango denikan, txirrindulari gehienek ez dute esprinta ere egin bertatik pasatzerakoan, eta 3 txirrindulari aurreratu pasa dira besterik ikusteko aukera ez dugu izan, eta ikusiko da nolako tendentzia hartzen duen orain iesaldiak hau ikusi ondoren. Ikusten dugu tropela bat-ematekan kajarri behar izan dugu eta ere kurban barruko aldean. Esaten genuen tropela ja helmugako pasaera hau prestatzen ari dela. 115 kilometro falta dira helmugarako, eta Novak da momentu oro tiraka dabilen txirrindularia. Momentu honetan ja iesaldia Akarlandako igoerara doa, eta bertan izango dugu eguneko lehenengo mendate puntuagarria. Eta hauek taldea beraien erritmoa mantendu azlen ere informazio okerra emanta ez da hemen izan puntu banaketa, baizik eta Karlandako igoeran izango da puntu banaketa. Ikusi dugu iesaldia zatitu dela metako 300 metroko errepetxonetan, imaginatu gero espreinean nolako hanketako mina egingo duen pasara honek, eta orain iesaldia Karlandako mendaterantz gerturatzen ari da, 4,5 kilometroko mendatea da, 2,1eko desnibela duela esaten da, baina hasiera lasaia duelako da hori, eta bukaeran gogortzen delako ikusten dugu orain, pelotoia metako pasaradetik pasatzen, eta taldea, ez lehen bezain luze, dirudienez erritmoa lasaitu eginda, eta, geldialdia ikusten dugu pelotoian lasterketari dagokionez. Izan daiteke ardura banaketa eskatzen ari direla gainontzeko talderi UAE taldea, izan ere karrera hasi den lehen momentutik beraiek dira lasterketan pelotoi buru direnak. Iñaki, zuek talde bezala elite sub-23 mailan zein izaten da zuen taldearen jarrera, edo nola planteatzen dituzute karrerak hasi aurretik, edo lasterketaren planifikazioa nolako izan da? Guretzat oso garrantzitsua da iesaldietan egotea, azkenean esponsorrek egiten duten esfortzua bueltan eman behar diogu, eta gero besteen lana aprobetxatzea izaten da gehien bat gure helburua,
Taja, Finisher eta Euskadi Fundazio taldeak gureak baino indartsuagoak dira, jende hobeagoarekin eta haien kontra jokatzea zaila izaten da. Bai, pentsatzen dut bere jasotzen dela pelotoiaren ardura gehienetan, azue beraiek egiten duen tenera adaptatu beharko duzu dela. Zuri gustatzen zaizu esaldiaren parte izatea hasieratik edo etapa aurrera joan bezala sartzeko zara gozara? Bueno, esaldeetan egote asko gustatzen zait, baina etapa disputatzeko indarra daukasunean, beti nahiago dut etapa bat disputatzea edo podiumean edo garaipen batean fragatzea. Pentsatzen duten denboraldiaren gora beren baitan zure estrategia aldatzen joango dela ezkarretik karrerara? Bueno, bai, momentu batzuetan iesaldian egotea izaten da helburua, konfiantza apur bat hartzeko eta orain lehenengo grupoan heltzea eta esprinta irabaztea, beti izan gain helburua. Bai, azkarrazea, esprintetan, eta hori aprobetxatzeko doai bat da esan. Eta, bueno, pentsatzen duten denboraldi bukaera arte ere tendentzia bera jarraituko zuela ez grupo reduzioetan iristen saiatu. Talde handiko esprintetan sartzea gustatzen zaizu? Bueno, apur bat beldur daukat, baina konfiantza daukanean ondo sartzen naiz. Gero esprintak irabaztea hori, jende potentagoa dator eta zailagoa da, baina gehien bat kolokazioa da hor garrantzitsuna eta bai. Baina taldean beste esprinterra ditugu. Bai, lanak banatzea ere gauza hona izaten da bai. Vale. Bueno, karrera 2 minutu eta 25-ko, 2 minutu eta 20ko aldearekin pelotoia iesaldiaren artean, 110 kilometro falta diren honetan, pelotoia iesaldia Alto Arkalanda dantz doa, eta Laister izango dugu lehenengo pasara bertan, ea emaitzak ikusteko aukera dugun, metako planoa ikusten ari gara momentu honetan, eta bertan gertatzen dena ikusteko aukera ea izaten dugun. Laister 6 pasada izango ditute Arkalanda mendatetikan, hauetatikan dagoeneko 2 egin dituzte, horren 3. egingo dute, eta bertan orain izango da lehenengo puntuagarria, beste 4 pasara egingo dituzte Arkalanda portutikan, eta beste 2 pasara Pike portutikan 2. mailako portua honakoa. Guztiei zorionak, ondo merezitako zorionak gainera egiten duten lan guztia da.
emozio handiz iritsi zarete. Zer espero duzu? Bueltan gara, 108,5 kilometro faltan helmugarako, dagoeneko 100 kilometroko langa superatzear lasterketa burua zein pelotoia, 2 minutu eta 2 minutuko aldea bien artean, eta pelotoian zein lasterketa buruan aldaketarik ez dela izan dirudi, pelotoi buruan UA etaldeak darrai lanean, eta oraindik ere taldekide gutxi erabiliaz horretarako beraien artean Domen Novak ikusten dugu denbora guztian pelotoi buru, izugarrizko lana egiten, askotan egiten duen lana besteak beste, eta bere taldekidiren Igor Arrieta, Juan Ayuso, Alessandro Cobi, zein Isaac del Tororen mesedetan lanean dabil, bere taldekide Marcos Freire eta Jay Bain txirrindularekin batera. Esan bezala, beste talde asko dira gonbidatu gaur bertako lasterketara, Ies Barez Arabai taldeak lasterketa buruan sartu duen Joan Albert Riera txirrindularekin, zein Team Politek ere badak errepresentazioak, Kajarroar, Euskaltel Euskadi, eta orain ikusten dugu lehenengo pasara izango dela puntuagarria mendiko selkapenerako, hemen mugimendua, elkarri begira hasi dira txirrindulariak, eta lehen esprinta izango da mendiko selkapenaren lidertza eskuratzerako asmoz hemen txirrindulariak dagoeneko iristear, gora 10 txirrindulari besterik ez lasterketa buruan, eta ikusiko dugu esprina nola izango den bertan, eta nork lidertza hartuko duen mendiko selkapen honetan esan bezala, 4 pasara izango dira puntuagarriak Akarlanda portuan, eta beste 2 pike portuan. Akarlandan ikusten dugu orantxe lasterketa burua, ez dirudi esprinerako asmorik izango denik, eta horrengoz errespetuz eta lanerako akordioz egin dute pasara Joan Alberri ere ikusten dugu eskubitik elkarri begira, eta esprina jotzen, eta ikusiko dugu nola izan den pasara iruditu zerken farmako Jose Antonio Jesus Soto izan duela lehenengo postuan pasadena, eta bigarren postuan Arabai taldeko txirrendularia Joan Albert Riera. Orain taldea lasterketa burua elkarrekin berriro ere, eta pelotoia laster izango dugu bertan pasatzen ikusiko dugun nolako abia dan, baina irudenez ez aldaketarik izan ere UAE taldeak lehenoko erritmo berarekin jarraitzen du bertan lanean. Bueno, aprovechamos ahora para hacer un pequeño inciso, tras tener aquí a Iñaki Trujillo de invitado. Tenemos ahora el segundo invitado del día, Volker Tarnov, si lo he pronunciado bien. Pronunciado perfectamente. Perfectamente. Bueno, Volker es preparador físico y readaptador con una amplia trayectoria en el mundo del deporte de alto nivel. Entre sus logros es licenciado en Ciencias de la Actividad Física y del Deporte y tiene 2 másteres, uno en readaptación deportiva y otro en alto rendimiento. Esto le permite luego abordar tanto la recuperación de lesiones como la mejora del rendimiento con una visión integral y científica.
También es propietario y dirige el Centro de Entrenamiento de Rehabilitación y Salud Volker Tarnov en Leyoa. Y bueno, aquí trabaja con deportistas de élite de varias disciplinas. Su enfoque es individualizado y basado en la evidencia. Pues bueno, le ha llevado a colaborar con ciclistas profesionales que acompaña pues, bueno, en el proceso de recuperaciones de lesiones, preparación física y bueno, la búsqueda del rendimiento, ¿no? Su experiencia, conocimientos y pasión pues bueno, hacen que Volker tenga una voz imprescindible para entender cómo se entrena de la manera más óptima, ¿no? Cuidarse mejor y alcanzar un nivel extra encima de la bici. Vaya presentación. Te agradezco mucho. Sí, bueno, aquí estoy por segundo año. Este año pues vemos que la climatología, la temperatura mucho mejor que el año pasado, porque el año pasado la verdad es que rozamos los 40 grados y no lo superamos. Y bueno, agradeceros de antemano a vosotros, también a la organización por permitirme hablar aquí. Y bueno, volviendo al tema de la climatología y un poco el rendimiento, hoy seguramente los ciclistas puedan disfrutar un poco más de su deporte que el año pasado y bueno, vemos que cada vez vienen ciclistas más potentes a esta prueba, a este evento y bueno, de nuevo agradeceros las palabras en la introducción. Sí, comentábamos, ¿no?, al principio de la retransmisión que bueno, pues hoy es un día relativamente, digamos, fresco, ¿no? Para los corredores es un ambiente agradable, tanto para ellos como para nosotros, para disfrutar de esta 80 que he hecho con circuito, ¿no? Bueno, como comentábamos, aprovechando que estás aquí, queríamos hacerte unas preguntas y bueno, queríamos saber un poco, o quería saber cómo ha evolucionado el entrenamiento en el ciclismo estos últimos años, porque bueno, ahí ha habido diferentes tendencias, ¿no? Diferentes modas podemos decir, pero todo esto evoluciona muy rápido. Efectivamente, sí. Yo creo que a nivel deportivo evoluciona todo rapidísimo. Hemos visto pues que se introducen cada vez nuevos dispositivos para medir y cuantificar absolutamente todo, tanto la carga interna como la externa del deportista. Y bueno, para mí lo principal de la evolución también ha sido el hecho de que se crean equipos interdisciplinares, pues que ya colaboran entre sí psicólogos, nutricionistas, preparadores físicos y antes seguramente, pues seguramente no era así, el hecho de que una persona tenía que conocer un poco de todos los ámbitos y no se podía especializar en algo muy en concreto, ¿no? Y ahora tenemos personas que se especializan claramente en algo concreto y todo eso lo ponen en común dentro del equipo para dotar al ciclista de la máxima información y poder conseguir hilar fino en su preparación, ¿no? Y eso es fundamental. Luego, hablando otra vez del tema de dispositivos de medición, pues, yo creo que hace 20 años así es cuando se empezó a trabajar con pulsómetros que se podía, pues en el momento de estar encima de la bici y no en el laboratorio, que eso fue un salto ya fundamental, medir exactamente cómo estabas a nivel de pulsaciones. Y ahora lo hemos vivido un poco también con el tema de los potenciómetros, ¿no? Que ha sido otro salto y es a nivel deportivo es una herramienta espectacular porque si puedes saber exactamente lo que está generando por cada pedal, ya no solo la media, sino por cada pedal lo que está generando y conseguir que haya simetrías mínimas, pues a nosotros como preparadores físicos nos aporta también un valor excelente, ¿vale? Si lo comparamos con otros deportes, en fútbol, por ejemplo, es muy complejo el medir la fuerza porque digamos que hay muchas acciones de multidirección y esto en el ciclismo, como es muy cíclico, es mucho más fácil y lo digo así, es para los preparadores físicos la fuerza, el poder estructurarla por cada segundo es oro, ¿vale? Por otro lado, lo que se está empezando a llevar también en el trabajo de fuerza es no solamente el trabajo de fuerza en sí, sino, a mí me gusta llamarlo trabajo complementario, que es que trabajamos la movilidad, trabajamos la estabilidad de diferentes articulaciones para dotar al ciclista de, pues, si lo llevamos un poco a un ejemplo, en posiciones más aerodinámicas, ¿no? Si tenemos un ciclista
que tiene una deficiencia en movilidad de cadera, no tiene buena flexión de cadera, difícilmente va a poder acoplarse bien en esa bicicleta. El hacer esas mediciones antes de entrenar y buscar esos puntos débiles de cada uno va a ser fundamental para sacar el 100%, ¿vale? Sí, este trabajo de fuerza, por lo que me comentabas, ¿no? Yo en mi época, cuando competía, no era algo que se llevase muy al día, ¿no? Y bueno, sigue siendo un tema de debate ahora mismo. ¿Qué papel tiene realmente en el rendimiento luego? ¿Cómo se traslada al rendimiento? Yo creo que el problema de la fuerza en el ciclismo siempre ha sido ese miedo de hipertrofiar o de meter una masa muscular, un peso extra y que limite de esa manera la capacidad pues, digamos, la relación vatio-kilo, ¿no? Que siempre hablamos en ciclismo de esos valores. Sí, podemos justo estábamos hablando, ¿no? Pues estamos viendo ahí los vatios que está moviendo Gary Ugarte ahí en la escapada, que está moviendo 440 en torno, ¿no? Correcto. Sí. Perdona, o sea, en el tema de la fuerza, lo que intentamos es no generar una hipertrofia, lógicamente, en zonas que no nos interesa, pero sí que es importante generar una rigidez que lo que nos va a permitir ser más eficientes encima de la bicicleta, ¿vale? Cuando hablo de rigidez tanto a nivel de tobillo, a nivel de cadera, y que la transmisión de fuerza pues que sea lo más óptima posible. Luego, si nos vamos a puntos más concretos como vatio kilo, siempre va a haber personas que digan, joder, es importante el vatio kilo cuando subes, pero si estás en llano, pues igual es más importante tener la capacidad de generar una potencia máxima elevada, ¿no? Y en el ciclismo muchas veces se ha trabajado esa potencia máxima con fatiga, y ahí es donde podemos hablar un poco de lo que es la durabilidad y la repetibilidad, ¿vale? La durabilidad es la capacidad un poco de mantener un esfuerzo durante un tiempo concreto, y la repetibilidad es el hecho de generar un esfuerzo máximo en un momento, luego que pase un tiempo y que tengas la capacidad de volver a generar ese mismo esfuerzo, ¿vale? Si tú lo entrenas con fatiga, lógicamente tu esfuerzo máximo no va a poder ser al 100%. Entonces muchas veces hay que trabajar sin fatiga, y muchas veces eso es positivo hacerlo en el gimnasio porque vas a conseguir llegar a unos valores máximos de verdad, vas a poder descansar y ya tenemos métricas en el trabajo de fuerza como para decir, vale, el descanso ha sido suficiente como para volver a repetir ese esfuerzo, ¿vale? Y eso, lógicamente, sostenido en el tiempo, pues habría que meter después volumen encima de la bicicleta, que eso, por supuesto, hay que hacerlo sí o sí. Y el trabajo de fuerza posiblemente nos pueda ahorrar ese sufrimiento muchas veces en la bici, esas series interminables y bueno, pues hacer del ciclista más eficiente, ¿vale? No sé si te he respondido un poco con la idea, pero bueno, el grosso modo es alejar un poco esas creencias, ¿no?, que había anteriormente de el coger peso quiere decir que vayas a aumentar mucho de masa muscular y que te pueda repercutir negativamente en la bici. Veíamos ahí que han pasado ya el primer puerto puntuable del día. En estos momentos es el corredor del Ken Pharma, Antonio Soto, el que ha conseguido los 3 puntos. Joan Albert Riera, el corredor del Illes Balears, ha sido el segundo clasificado, y el corredor del Cofidis, Sam Masonov, es el que ha conseguido un punto. En estos momentos, pues bueno, tenemos la general en el mismo orden que han pasado por la primera rampa. También comentar que en el pelotón hay cambios. Domen Novak ha sido, ha hecho todo el principio de carrera tirando el pelotón. Ahora es Alessandro Covi, el 2 al 33, el que ha cogido su relevo y será el siguiente en quemar las balas del UAE. Quería comentar también, Volker, en cuanto al core, ¿hasta qué punto influye en el rendimiento sobre la bici? Porque es, al final, entiendo yo que es una forma de ganar fuerza, ¿no? También. Sí, el core se puede ver desde varios puntos, ¿no? Y yo creo que se ha hablado muchísimo del core. El problema muchas veces es no conocer la función del propio core y no saber por dónde o cómo trabajarlo, ¿vale? Cómo enfocarlo. Para mí el core al final lo que tiene que hacer es la función
de mantener estable tanto pelvis como tórax, y esto no solamente es en un plano como el plano sagital, que muchas veces se hacen planchas, se hacen ejercicios que están muy alejados de realmente lo que requiere el core en el ciclismo. Y bueno, hay estudios que hablan positivamente del core, hay otros estudios que no hablan tan positivamente, pero luego dentro de esos estudios hay que evaluar realmente qué ejercicios se han cogido para evaluar esa mejora, ¿no? Utilizándolo. Para mí es clarísimo sí, es clarísimo sí, porque también lógicamente cuando trabajas el core te va a aumentar la capacidad de generar ejercicios con más capacidad, o sea que con menos riesgo de lesión también. Estoy hablando de peso libre cuando trabajamos la fuerza en el gimnasio. Y bueno, como generar también una imagen, podríamos pensar en si disparamos un cañón desde una canoa y no es estable la canoa, pues vamos a poder generar menos fuerza. Entonces pasa lo mismo con el core, ¿no? Si tienes un core fuerte, tienes una pelvis que es estable, que no se está tambaleando de un lado a otro encima de la bici, vas a poder transmitir más fuerza y no se va a disipar esa fuerza hacia los lados, ¿vale? Sino que va a ir esa fuerza en el vector vertical, que es el que nos interesa, ¿vale? Sí, entendido. ¿Y todo esto cómo varía, cómo puede aplicarse a un corredor que es más experienciado, bueno, digamos un ciclista profesional o un ciclista, pues bueno, relativamente nuevo en el ciclismo, o que sea un perfil un poco más amateur? Yo creo que cuando entra a nuestro centro un ciclista, lo primero que evaluamos es un poco la disponibilidad, ¿vale? O sea, el hecho de cuánto tiempo tienes para entrenar va a ser clave para estructurar un poco la semana. No es lo mismo una persona que trabaja a jornada completa y tiene 2 hijos y la posibilidad única de entrenar 3 horas, 4 horas, 5 horas encima de la bici, que un profesional que mete 25 horas encima de la bici, ¿vale? Lógicamente es mucho más fácil con un profesional el establecer en qué momentos meto el trabajo de fuerza por la disponibilidad. Y bueno, con el amateur lo que hay que hacer es tener muy claro que es clave, ¿no? El coste-beneficio, en qué invierto tiempo, en qué no invierto tiempo, para que sea lo más eficiente posible ese entrenamiento. Y la base sobre lo que trabajamos también es un poco entrenar hacia atrás, ¿no? Quiere decir que primero nos viene el ciclista sabiendo un poco las pruebas que va a hacer, si va a correr una vuelta o quizás una cicloturista, saber un poco cómo es esa cicloturista en cuanto a desnivel, en cuanto a cuándo se producen esos desniveles, y si es una llana, pues igual podemos trabajar más sobre potencia máxima y no nos centramos tanto en vatio kilo. Y básicamente es eso, ¿vale? Y luego muchas veces sí que es verdad que nos viene gente que se vuelve un poco loca en cuanto a entrenamiento, en cuanto a, pues me ha venido gente, no, joder, voy a utilizar una máquina hiperbárica para mejorar. Muchas veces con el amateur en lo que nos centramos es en educarle, en plantearle las cosas básicas bien, tanto el descanso, el entrenamiento como la nutrición, y con eso ya va a tener un margen de mejora muy amplio, ¿vale? Cuando tienes que hilar fino es con un deportista, un ciclista profesional que ya está posiblemente en su 99% de capacidad máxima encima de la bici. ¿Y cómo haríamos en este caso si tenemos un corredor un ciclista que empezaría desde cero? ¿Cómo podríamos plantear un plan individualizado? Pues para mí lo bajo más eficiente, vamos a decir, en el que te sume más en menos tiempo, ¿no? Y en ese sentido, pues vas a tener que tocar un poco todo. Normalmente se habla mucho de zona 2. Para una persona que es nueva en el ciclismo, si solamente entrenas zona 2, pues vas a tener o sea, vas a necesitar muchísimo tiempo para mejorar, y pues vas a tener que tocar diferentes zonas para que la mejora sea, vamos a decir, más rápida. No va a ser el camino ideal, porque lógicamente hay que meter muchas horas encima de la bici para mejorar el rendimiento, pero si no tenemos esa disponibilidad, pues hay que hilar lo más fino posible en ese sentido. Ahora vemos aquí un poquito las imágenes de la carrera otra vez. Vemos la cabeza del pelotón. Bai, lasterketan bueltan gara, dagoeneko 1 kilometroko faltako langa hori iragan da, oraingo lasterketak lehengo arau bera jarraitzen du, leheno bezala jarraitzen du oso-osorikan, UAE taldea dugu lasterketa pelotoi buru komandantzia eramaten, eta metako pasara egingo du, orain dela gutxi,
lasterketa buruak egin duen bezala hemendiko sailkapeneko pasara bat izan dugu, Soto izan du da lehenengo posizioan, bigarren postuan Riera izan dugu, eta hirugarren pasaran Kofidi taldeko Maisonobe txirrindularia izan du da. Eta berriro Domen Novak eta txirrindularia taldeko txirrindularia tropeletik tirakada bilena, oraintxe bertan tropela pasatzen ari da helmugako marratik, Alexandre Jovik hartu dio relevoa momentu batian, baina berriro vueltan den txirrindularia da. Comentábamos que es otra vez Novak, el corredor del UAE, que está tirando el pelotón. En un momento dado ha tenido la ayuda o el apoyo de su compañero Alexandre Jovi, pero vuelve a comandar el pelotón Novak en estos momentos para controlar la escapada del día, que recordad tenemos 10 corredores. Aquí vemos al corredor del Holti Visit Malta, atendido por el coche neutro de Split. Te quería preguntar, Volker, también, como última pregunta, sobre un tema un poco que nos habla mucho. ¿Cómo medimos la fuerza en el ciclismo? Bueno, la fuerza realmente lo que medimos es la potencia encima de la bici, ¿vale? Como hemos hablado antes, los potenciómetros. Pero si te refieres a la fuerza como lo que hacemos en el gimnasio, pues existen aparatajes como dinamómetros que lo que te permiten es saber un poco la fuerza que tienes en un grupo muscular o en un grupo en concreto en diferentes ángulos, ¿no? Y entonces, trasladándolo un poco a la bici, pues nos interesa saber la fuerza que puede generar un isquio, por ejemplo, o un cuádriceps en determinados ángulos y potenciar esos ángulos en los que somos más débiles. Tenemos también las plataformas de fuerza, que podemos hacer también trabajos de isometrías y ver un poco también las deficiencias entre una pierna y otra. Y bueno, esto nos da la opción de luego pues, tener la capacidad de trabajar en concreto esos eslabones débiles que puede tener un ciclista, ¿no? y que posiblemente cuando estás encima de la bici sea muy difícil de identificar, pero con estos dispositivos pues lo podemos sacar claramente. Vale, y luego querría hacerte una pregunta, bueno, un poco ya dirigido y un poco unido al anterior invitado que hemos tenido, que es Iñaki Trujillo. Hablando de los medidores de potencia, etcétera, ¿cómo o a qué edad recomendarías tú comenzar a trabajar con ese tipo de medidores? Porque claro, es algo que cada vez se están sacando más datos de los entrenamientos, pero a su vez se está comenzando a usarlos a una edad más temprana. ¿En qué punto, digamos, es recomendable o se notará el salto del uso de un medidor de potencia? Siempre teniendo en cuenta pues, bueno, que las categorías inferiores el objetivo principal debe ser pues, bueno, disfrutar y ir mejorando poco a poco, ¿no? Yo creo que lo has trasladado bien, ¿no? Muchas veces, y esto ocurrió también un poco en el fútbol hace 15 años, cuando se implementaron los GPS, se sacaban muchísimos datos y nos volvíamos un poco locos también en cuanto a datos de cuántas frenadas, cuántas aceleraciones, qué velocidad máxima lográbamos conseguir. Muchas veces el tener mucha información parece más bonito, parece más complicado y parece que es, vamos a decir, el non plus ultra, pero lo más importante es asimilar esta información, coger realmente lo que nos interesa de esta información y luego poderla implementar en el entrenamiento y en mejorar al ciclista, es en lo que queremos. Lo dices tú también muy bien, muchas veces nos olvidamos de disfrutar sobre la bici. Mira, el otro día me hacían una pregunta que era, si tuvieses un dispositivo, ¿qué dispositivo utilizarías? Y para mí yo cogería la escala de Borg, o vamos a decir como la percepción subjetiva del esfuerzo, ¿vale? Porque un ciclista ya, si está muchas horas encima de la bici, te va a poder te va a poder decir exactamente cómo se siente, la fatiga que acumula, y para mí ese va a ser el principal. Ahora bien, tenemos el potenciómetro y por supuesto nos da un valor añadido excelente. Lo podemos implementar a edades tempranas, pero que no sea ese el centro o el foco a entrenar, y no nos centremos únicamente en eso, sino que el disfrute sobre la bici va a ser fundamental, ¿no? Y si ya quemamos a un joven, una joven promesa con vatios y no hacemos disfrutar a él del deporte, pues ¿qué nos va a quedar de este deporte, ¿no?
Sí, estoy de acuerdo. Bueno, Volker, ha sido un placer. Gracias por compartir tu visión así de manera tan clara y aplicada. ¿Tendrías algún mensaje final para quien quiera mejorar sobre la bici? Bueno, como mensaje así, por unir un poco todo lo que hemos hablado, el hecho de que, bueno, entrenar mucho pues no es siempre entrenar bien, que hay que escuchar al cuerpo. Estaría bien que todo el mundo por lo menos solicite ayuda para por lo menos que le ponga en marcha una estructura de su entrenamiento y que no entrene muchas veces por entrenar. Y que bueno, que se priorice la calidad sobre la cantidad, ¿no? Y que bueno, el progreso al final llega cuando entrenas con cabeza y con coherencia durante mucho tiempo, ¿vale? Eso es lo que marca la diferencia realmente en un deporte de resistencia como este. Pues muchas gracias. Te veremos ahora rondando aquí por el arco de meta. Muchas gracias a en esta vosotros. segunda mitad de la etapa. Y nada, disfrutar de lo que queda del día y nos vemos. Gracias. Eta metatik pasa bezala UAE taldea dugu hemen lasterketa buru. Aipatu bezala UAE taldea dugu lasterketa hasi denetik ia dagoeneko 100 kilometroz lasterketa buruan lanean, 3 taldekide ibili dira bertan, zehazki Jay Bain, Domenova gehien bat bertan ikusi dugun txirrindulari eta Marcos Freire txirrindularia, taldeko lider diren Igor Arrieta, Juan Ayuso, Alessandro Cobi eta Isaac del Tororen interesen mesedetan. Lasterketa buruan 10 txirrindulari jarraitzen dute, dagoeneko 2 minututik berako tartea dute haiek, eta oraingoz pasara bakarra egin dute mendiko puntuak ematen dituen Akarlanda portutik, eta oraingoz sailkapena lehenengo postuan dagoen Soto finisher taldeko txirrindulari, Ken Pharma taldeko txirrindularia dugu 3 punturekin, bigarren postuan Arabai taldeko Joan Albert Riera txirrindularia, eta 3. postuan San Maisonove Kofidi taldeko txirrindulari frantsesa. Ikusten denez geldialdi antzeko, erritmoa jetxi dute bai lasterketa buruan zein pelotoian, orain lasterketaren Ekuadorrera iristen ari garen honetan, eta ikusten dugu nola perfilan ikusi daiteke, nola lehenengo pikeko igoerarantz gerturatzen ari diren, lehen aipatu digu Iñaki gonbidatuak, nola pikeko lasterketa, pikeko igoerarako posizioa garrantzitsua den, naiz eta igoera zaiet izan, Arkandako igoerako pasarak erabakitzen duela, nola izango den pikera sartzeko modua. Arkandan berriro ere 3. mailako portuko puntu banaketa egingo da, baita piken 2. mailako puntu banaketa ere. 3. mailako portuetan 3 puntu, 2 puntu eta puntu bakarra banatuko dira txirrindularentzako. Lehenengo pasatzen den txirrindulariak 3 puntu jasoko ditu, 2. pasatzen den txirrindulariak 2 puntu, eta 3. pasatzen denak puntu bakarra. Ordea pike portua, 2. mailako portua izanik, lehenengo txirrindulariari 6 puntu emango zaizkio, 2. txirrindulariari 4 puntu, eta 3. txirrindulariari 2 puntu. Behin, orain pasa Akarlanda eta pike portuak pasa ondoren berriro Akarlanda beste 2 aldiz joko dute, eta pike portua beste 2 aldiz. Hori dela eta mendiko sailkapeneko puntuen erdiak banatuak izango dira, lehenengo aldiz pike portua igotzen den honetan. Aipatu behar da, azkeneko urteetan, 2. pike igoerak erabaki izan duela nor izango den etapako garaie, edo nor disputatuko duten
esprina azkeneko metako igoera honetan, 3 metroko igoera honetan, esprina gorantzka dauen karrera da getxoko zirkuitua. Eta, bueno, oraindik ere aldaketa asko gertatu beharrak direla dirudi gaurko lasterketan, zeren eta UAE taldeak ez du utzi denbora gehiegi jaten, eta ez du ezta ere beste taldekoen lidertza edo beste taldekoen laguntzarik eskatu lasterketa osoan zehar. Beraz, beraien kartak zein diren garbi dituztela esan daiteke, ez dituzte ezkutatu edo ez dira itzalpean joan den talde izan, eta horretaz aprobetxatzen saiatuko dira, bai Lidl taldea bereziki, bai Movistar taldea iesaldian taldekiterik sartu ez dutenez, beraiek interes bera dute, UAE taldearen interes bera, behin iesaldia neutralizatu ondoren, beraien kartak jolasten hasteko esan bezala, hemen bigarren pasara puntuagarri Arkarlanda portutikan, eta ikusiko dugu interesa nola doazen, oraingoan finisher taldeko Sotok esprina disputatuko duen, Joan Albert Rierak edo Kofidi taldeko txirrindulariak berriro errepikatuko duten pasara. Esan bezala, Arkarlandatik jaitsi eta zuzenean Pike porturantz joango dira, beraz garrantzitsua izango da pasara nola egin den ikustea. Ez dirudi esprina izan denik, pelotoi buruan errespetatu dira, diruenez Kofidi taldeko finisher taldeko txirrindulari izan du da oraingoan lasterketa buru pasadena, eta Kofidi taldeko txirrindularia pelotoi atzean izan du da, iesaldiaren atzeko aldean izan du da, pasara honetan. Orain malda bera hartuko dute, biribilgunea eta Pikeko igoera hasiko da jarraian. 1 minuto y medio de diferencia ahora para la escapada, 82 kilómetros a la línea de llegada, y poco a poco parece ser que las diferencias están viéndose a menos. Tenemos aquí el corredor número 17, Sam Mason, de Cofidis, que también se está echando agua por encima. Eso quiere decir que los corredores también, aún teniendo un tiempo soleado pero relativamente fresco, con 23 grados de temperatura, pues al final el ritmo y la falta de sombras pues está haciendo mella en ellos. Y vemos la carrera que está haciendo Novak del corredor UAE. Está controlando la escapada de 10 corredores en todo momento, en solitario, pasando ahora por el puerto puntuable de Arkarlanda. Vamos ahora ya hacia la primera subida del Alto de Pique, de segunda categoría, donde aquí sí que sí tendremos ya más puntos en juego. Vemos ahí abajo el perfil de la etapa de hoy. Tenemos una subida de segunda categoría y los corredores van a tener 6, 4 y 2 puntos en el orden de llegada. Vemos ahí que el ritmo no para en ningún momento, Pikeko igoera hau etaparen amaiera aldera berriro ere egin beharko duten igoera da. Igoera laburra, baina gogorra, 2 kilometro inguruko igoera da, eta 9,6 portzentaia media duen portua da, beraz izugarrizko pareta dela esan daiteke, eta txirrindulariak dagoeneko banketan 150 kilometro dituztela aurkituko dute, eta ordurako bada iesaldia bera ere menpean izango dute. Egia esan leno Iñakik aipatu digu, UAE taldeak ere estrategia desberdinak izan ditzakela gaurkoan, alde batetikan txirrindulari azkarrenekin lehiatu dezakete etapa, edo urrutiagotikan lana ere egin dezakete, berain txirrindulari den Igor Arrieta edo Isaac del Toro berak, atzo ere izugarrizko maila eman dela Donostiako klasikoan, hori lortzeko alare lehenik eta ben minutu eta 34 tartea duten iesaldia egin beharko dute kontrolatu, eta orain 80 kilometroko faltan
tarte handia dago bien artean. Eta baina berezitasun bezala 3 talde ditugu Getxoko zirkuituan debutarria dienak. X-Speed United Continental talde kanadiarra, Team Skyline eta Terengganu Cycling Team dira aurten lehenengo aldiz Getxoko zirkuituan lehiatuko duten txirrindulariak, eta Team Skyline taldeak bereziki, paper oso ona betetzen ari da, bi txirrindulari iesaldian sartuta. Terengganu taldeak ez du lan berdina egitea lortu, Terengganu taldea iesaldian partaiderik gabe dugu, eta egia esan pena da horrelako hasiera egin berriz baina oraindik ere 80 kilometro falta diren honetan, beste lan bat egiteko aukera dute, txirrindulari azkarrak badituzte beraien artean, eta baliteke beraien apostua horrera zuzendua izatea, bestelako iesaldiko asmo horietara, baino egia esan urtearen hasieran, karreraren hasieran ez dute mugimendu gehiago egin, egia da txirrindulari bat izan dela bakar lanean iesi eginik, baina ez dute apostu zurrunik egin atzetikan harrapatu alitzateko. Hemen pelotoia ikusi dezakegu, abiadura bestean maldan bera, eta ikusiko dugu nolako evoluzio egiten duen Pikeko igoeran, minutu eta erdi inguruko aldea den honetan, ikusiko da nolako jarrera duen UAE taldeak alde batetik, Lidl Trek taldeak eta Cofidis taldeak, honekin Cofidis taldeak txirrindulari bat du aurretikan, baina baliteke bestelako lanen bat egin nahi izatea atzetik ere. Horrez gain, Movistar taldeak ere badu lanea egin beharra, edo protagonismo hartu beharra momenture ematean karreran zehar, oraingoz ez dute azaltzeko aukerarik izan, beraien artean Jon Barrenetxea, etxeko txirrindularia dago, eta ziur nago pelotoian joateaz gain bere aurpegiare ikusi nahiko duela gaurko karrerako momenturik onenetan, eta horretarako aukera izango du ziurrenik ezagun dituen Pike zein Arkarlanda portuetako igoeretan. Esan bezala Pike bidera doaz momentu honetan, eta eguneko lehenengo gonbidatuak esan digun bezala, Iñaki Trujillok esan digun bezala, igoera hau izan daiteke lehenengo punto kritikoa edo klabea ez, beneat, pentsat, lasterketa buruan doan, 10 kote honetatik, beste, la fuga de la fuga esaten dena ez, beste talde indartsuago bat sortzeko, eta atzetikan baitare, ea UAE bezalako talderen batek ze asmo duen, bi igoera izango dituzte Pike gainera, eta lehenengo zer esan emango duela bai aurreko taldearen baitan, eta bai tropelaren baitan, eta batez ere berriro aipatu beharra lasterketa buruarentzat, orain arte lortu dituzten puntu kantitate bera jokoan izango dutela igoera bakar batean. Hau da, akarlandako bi mendate puntuagarritan izandako puntu guztiak izango dituzte orain berriz jokoan Pike gainean. Comentábamos que la escapada va dirección al Alto de Pique, a la primera subida del Alto de Pique en estos momentos, y que seguro que va a dar que decir, tanto para la escapada, donde se pueda formar un grupo un poco menos numeroso pero más fuerte, con los corredores más fuertes, digamos, y también la pelea del premio de la montaña, y lo mismo un poco para el pelotón, donde vemos que el UAE está perdiendo un poquito de responsabilidad igual ahí en el pelotón, y hay otros equipos también interesados en ya posicionarse para el Alto de Pique, como pueden ser Movistar, el equipo Trek, incluso tenemos al equipo Caja Rural y el Finisher un poquito más atrás también. Aldaketa ikusten da pelotoi buruan, ikusi dugu UAEko txirrindulari bat Lidl Trekeko txirrindulari batekin herrietan, ez dakit zer gertatuko zen, baliteke bazterrera bota izana, baina egia da Pikeko sarrera heltzear den momentu honetan, alegia karrerako momenturik garrantzitsuenetariko bat heltzear den honetan, UAE taldeak indarra eta protagonismoa galdu duela pelotoi buruan, eta beste talde batzuk direla
posizioa hartu nahi diotenak pikeko egoera hor bertan ikusten dugu, 2,1 kilometro, ramparik handienak hortxe izugarriak, 9,7ko median, 203 metro igoko dituzte, 2 kilometrotan, eta hasiera gainera ikusten duzen moduan oso erraza da, beraka pixka bat egiten du, eta hor izugarrizko malda hasten da bertara igotzeko. Orain txirrindulari askorentzat, pelotoiko txirrindulari askorentzat, froga modura balioko du pikeko igoera honek, eta lehenengo arazoak ikusten dira pelotoi buruan, konbidatuak diren taldeetako txirrindularitako bat, Skyline taldeko txirrindularia atzera geratzen, lehenengo zigortu izan du da karreraren erritmoarekin, eta 10 txirrindulari izatetik 9 txirrindulari izatera pasi dira, Paul McDonough txirrindularia geratu da iesaletik atzean, ziurrenik bere lana ondo beteta geratu da atzera, eta orain bere taldekideari egindako lan hori aprobetxatzeko aukera itxezaio. Pelotoian gauzak asko aldatu dira, Lidl Trek taldea da orain pelotoi buru jarri dena, bia da ere beste bada, pelotoia ez dejoa luze, zabaldoa, denak ere posiziorik onenean sartu nahi dute pikeko igoerara, eta leia hasi da posizioarekin UAE eta Lidl taldeak dira orain leian, iskinetatik ikusten ditugu, beste indar bat duten taldeak, eta Ken Pharma talde ikusten dugu, Ken Pharmako txirrindulari ikusten ditugu, Total Direct Energyko txirrindulariak, Caja Ruraleko txirrindulariak ere gerturatzen, ziurrenikan bidea ezagun duten txirrindulari guztiak aurrera pasanaian izango dira. Hala ere, UAEko txirrindularien lana izugarria da, oraindik ere Domen Novak talde buru izatea harritzekoa, minutu eta 40ko tartea besterik ez dute lehen txirrindulari horiek, eta bere lana dela eta da hori alegia aurreko 10 txirrindulariak dagoeneko 9 besterik ez direla, ezin izan dute doaken erritmoari egin, eta berak bakarrik izan du kontrolpean txirrindularien joa. Imaginatu, bera horrela bada bere talde burudien liderrak nolako sasoian etorri diren, nolako kalitatezko aldea da duten gainontzeko txirrindularekiko. Orain pikeko lehen igoera ikusten ari gara, erritmoaren nabari da beste badela, asko moteldu da, normala den bezala, 10 inguruko rampa horietan ez dago besterik, maldak bere legea jartzen du, eta dirudenez iesaldian, akordioa dute, ez dago erasorikan, eta Polti taldeko txirrindulariak erritmoa pixkat igoarren denak elkarrekin joango direnaren itxuraldu. Skyline taldeko txirrindularia iesaldia izten, eta atzean geratu den taldekidea eta ondoren badirudi bera dela iesaldean ere haulen doan txirrindularia. Eguneko hirugarren gonbidatua izango dugu momentu batzuetan gurekin, Jonathan Castillejo txirrindularia. Tendremos el tercer invitado del día con nosotros ahora, entrando en la primera subida del Alto de Pique. Egunon, Jonathan, buenos días. Buenos días. Yo tenía la intención de hacer una pequeña adivinanza, pero me lo has fastidiado. Yo, cómo presentar a Jonathan Castroviejo, ¿no? Un corredor, de casa, por lo menos, especialista y referente en contrarreloj, un grandísimo corredor, con más de 10 años en profesionales, un gregario de lujo, no de lujísimo, y bienvenido. Bienvenido. Buenas tardes de nuevo y a comentar un poquito. Sí. Mira, hemos tenido antes un corredor más joven, un corredor que está compitiendo su 23 y nos ha contado un poquito cómo es su vida hoy en día. Yo tengo una pregunta, ¿cómo recuerdas tú tu época antes de saltar a profesionales o en tus primeros tiempos en ciclismo? Me imagino que por estas carreteras sería. Bueno, pues ahora que tengo buenos recuerdos, ¿no? Porque ya una vez que eres profesional, pues, verte más en un trabajo, ¿no? Son años que quizás los disfrutas
tienes buenos recuerdos, ¿no? De ellos. Si me equivoco, corrígeme, creo que competiste en el equipo Punta Galea. ¿Cómo recuerdas esos años? Bien, bueno, pues como un juego, ¿no? Quizás ahora mismo el ciclismo durante esos años ahora se está convirtiendo más en, bueno, pues mucho más profesionalizado que cuando yo corría, ¿no? Bueno, pues era más de manera más hobby, ¿no? Digamos. Ahora ya pues con 15, 14, 15, 16 años pues está totalmente muchísimo más profesionalizado, ¿no? Sí, nosotros hemos comentado lo mismo, hemos visto la evolución del ciclismo. Bueno, a la vez que ha venido todo el dinero que va llegando en los últimos años, se ha profesionalizado muchísimo, cada vez más pronto. Y bueno, estamos viendo la pasada por Pique Koigorako azken tartea, y en la escapada, bueno, los primeros restos, ¿no? Los primeros daños que ha hecho la pasada. Hiru txirrindulari gelditu dira aurreko posizioetan, orain pasatzen diguten mendiko sariko klasifikazioa, esan bezala, bueno, bigarren mailako mendatea izango da hau, 6, 4 eta 2 puntuak izango dituzte Pikeko honetan, eta UAE taldea da berriro tropeleko aginte hartu duena, ikusten dugu tropel atzekaldean baita ere, bueno, ja txirrindulari batzuk geratzen doa zela, eta orain bai da Alessandro Covi, txirrindulari italiarra da tropeleko buru hartu duen txirrindularia. Comentaba que es Alessandro Covi, ahora sí que sí, el corredor del UAE que ha cogido el mando del pelotón ahora, donde vemos que ya los corredores poco a poco se van descolgando en las rampas de Pique. Jonathan, quería preguntarte yo, bueno, hemos tenido hoy al principio, como ha dicho Beñat, a Iñaki Trujillo, corredor de Leisel Grumet, y también hemos tenido a Volker, que es preparador físico. Quería preguntarte un poquito a ti sobre cómo ves el ciclismo hoy en día, tanto el ciclismo, digamos, junior, el ciclismo amateur y el ciclismo profesional. ¿Qué relación ves entre ellos y cómo ves que puede afectar, pues bueno, que los fichajes de profesionales se hagan cada vez a una edad más temprana o incluso el uso de la tecnología, ¿no? Que los potenciómetros se vayan adquiriendo a edades más tempranas y tal vez, pues bueno, se esté perdiendo un poquito ese disfrute, ¿no? Bueno, personalmente solo puedo hablar del campo profesional, ¿no? Que es donde al final estoy 100%, ¿no? Pero bueno, es un reflejo de la sociedad, ¿no? De lo que avanza todo súper rápido. Los chavales pues tienen muchísimas herramientas pues para aprender desde toda la información que hay en internet, ¿no? Pues, y demás, que hace años pues al final solo aprendías por fallo error. Y ahora mismo pues está todo al alcance de todo el mundo y por un lado es bueno, por otro, pues, bueno, no sé si es bueno que con 15, 16 años la gente tenga nutricionistas y demás, pero es lo que hay y no te puedes negar. Entonces, si ese es el camino, pues al final hay que seguirlo, ¿no? Totalmente. Es difícil cambiarlo. Y vemos ahí en estos momentos también el corredor del Trek, que creo que tiene a Igor Arrieta Rueda, puede ser. Acaban de pillar ya a los primeros corredores que se han descolgado de la escapada. Tenemos 1 minuto 27 entre la cabeza de carrera y la cabeza del pelotón en estos momentos, y puede ser Xavier Mikel Azpar en el corredor del Q36, ¿no? Sí. Bai, iesaldiko lehenengo eskapatuak harrapatu bezala, pelotoian mugimenduak hasi dira, eta, bueno, bertan lehen aipatu dugun estrategia horiek agerian hasi dira, UAE taldeak txirrindulari mota desberdinak ekarri ditu, haien artean Igor Arrieta, urrutiagodikan lan egin dezaken txirrindularia, eta beraien artean daude Xabier Mikel Azparren txirrindulari euskalduna, beste lan baterako. Bere ikarta jolasteko ere, gaurko etapan zehar, urrutitikan arnaz luzeko txirrindularia baita bere ere. Jonathan, ¿cómo ves esta edición de la Getxuko Circuito? Ahora vemos que bueno, se ha dinamitado un poquito la carrera con la primera subida de Pique. Vemos que toda la carrera el UAE ha sido el principal responsable de comandar el pelotón. ¿Cómo podríamos, o cómo ves tú, cómo podríamos hacer frente a un equipo tan fuerte como el UAE, que ha venido con Del Toro, con Ayuso, con Arrieta, que acaba de ganar la Clásica Ordicia también?
corredores y creo que han desgastado bastante el equipo, ¿no? para mejorar. Y ahora pues intentar aprovechar las oportunidades, diferentes corredores, diferentes equipos y pues intentar sacar ventaja, sobre todo de Piqué, ¿no? Sí, vemos ahí también corredores que están intentando tentar un poquito el pelotón, ¿no? Como puede ser Xavier Miquel Azparren, pero ve que el pelotón viene muy lanzado también. Tal vez queden bastantes kilómetros todavía a meta como para hacer apuestas tan serias, ¿no? Entendemos que la mejor opción aquí también un poquito como la primera pregunta que te hemos hecho, ¿no? Que es atenderse un poquito a los planes del UAE y luego tal vez intentar sorprender. Yo creo que hay equipos como Movistar y Lidl Trek, que yo creo que llegar desde Piqué hasta metro con el aire de cara a la que hace hoy va a ser un poquito complicado. Y bueno, Cofidis tiene 3-4 corredores que están bien de forma y nada que estén en un segundo grupo y se junte todos estos corredores para perseguir, ¿no? A quien pueda atacar del UAE y cerrar el hueco y a su vez jugarse una baza al sprint, que ahí al final siempre hay más posibilidades, ¿no? Entran corredores como Jon Barrenechea que ganó el año pasado y bueno, yo creo que va a ser un poquito esa situación. Sí, Cofidis también viene con Alex Aramburu, un mal compañero para sprintar con él, así que sí. Veíamos también, decíamos que el UAE ha traído un equipo con muchos nombres, pero bueno, tal vez luego, pensando fríamente, ¿no? Tal vez sea relativamente fácil elegir una baza, visto que Juan Ayuso igual no tuvo el mejor día ayer en la Donostia Clásica, pero hay un poquito para tratar de no sé si resumir un poquito todos los nombres que tienen en el equipo, tratar de elegir un poquito, ¿no? Cuál cubrir, cuál no, cuál tratar de jugar con él o contra él. No sé si tienen una baza exactamente muy clara, sino yo creo que tienen 3 corredores ahí con 3 opciones, 3 cartas con las que jugar. Pero bueno, una estrategia clara con un corredor yo creo que no la tienen. Entonces, vamos a ver lo que pasa. Yo creo que dependerá un poquito de la subida a Piqué, ¿no? Siempre lo intentarán con el más fuerte, imagino, y yo creo que Del Toro, que puede ser rápido, Ayuso también rápido, puede guardarse un poco. Vale, y luego ya como tal vez igual una última pregunta, ¿qué supone para un pueblo como Guecho tener esta carrera que ya es la 80ª edición y además justo este año cumple 50 años también, es el aniversario del club organizador? Bueno, pues solidez, ¿no? Yo creo que es de las pocas carreras que está sobreviviendo a los últimos años, ¿no? Y bueno, al final se tendrá que reconvertir pues poco a poco en una carrera interesante pues para los equipos. Bueno, que hoy en día todas las carreras son importantes realmente, ¿no? Con el tema de los puntos y demás. Y nada, pues que sea atractiva, ¿no? Para los equipos, cómoda después de la clásica. Yo creo que es un poquito la clave, que no sea peligrosa también, ni demasiado dura, porque al final los equipos también, pues una carrera demasiado dura, pues como que no lo ves bien, ¿no? Pero bueno, yo creo que este perfil de carrera puede cuadrar para que los siguientes años siga como poquito a poquito creciendo y pues que esté ahí, ¿no? Mucho también ese papel también, digamos, de formación, ¿no? Comentábamos antes que hay equipos que tienen corredores muy jóvenes y entre medias pues tenemos como pueden ser Gary Ugarte de la Fundación Euskadi o Iker Gómez, que están aquí en categoría de stagiaire. Pues bueno, esa oportunidad que brinda la carrera a los jóvenes también de compartir pelotón con grandes profesionales que acompañados un poco de la clásica de San Sebastián, pues bueno, están presentes aquí con toda la intención de ganar. Sí, eso es. Vemos aquí la escapada a 1 minuto 20 del pelotón, que se nos ha quedado en 7 corredores. Teníamos
10 antes, 3 se nos han quedado en las rampas del Alto de Pique, y comentábamos pues, bueno, que es el UAE, que el equipo que sigue comandando el pelotón, pero como decía Jonathan, pues bueno, un Trek muy, muy atento en todo momento, y eso. Bai, UAEko txirrindulariek egia esan buru hartuta jarraitzen dute denek, Lidl Trek taldeak ez du oraingo zarpegirik eman pelotiaren etzekaldean Pikeko sarrerarik kenduta, Pikeko igoera pasa ondoren gauzak antzeko jarraitzen du, Imanolek aipatu bezala 10 txirrindulari esaldean izatetikan 7 izatera igaron dira, eta orain mendiko sailkapena ikusten dugu, Antonio Soto 12 punturekin lider doa, bera eratzetikan San Maison Ube 5 punturekin, eta Jon Albert Riera 4 punturekin 3. postuan. Antonio Soto izan da Akarlandako lehenengo postuan pasadena, Riera 2. eta oraingo sailkapena ikusita nahiko bideratu izango duke Antonio Sotok bere sailkapen hori etxera eramateko. Esan bezala dagoeneko mendiko sailkapeneko puntuen erdia banatu dira, beste hainbeste geratzen dira banatzeko, baina denak irabazi beharko lituzke beste txirrindulari batek eta Antonio berak bat ere ez puntuatu, sailkapen hori besteren batek irabazi dezan. Bai, esan bezala, bueno, lo que decíamos, es Antonio Soto el líder virtual de la clasificación de la montaña con 12 puntos. Bueno, lo que comentaba Beñat es que algún otro corredor tendría que puntuar tanto en Pique como en la última subida de Carranda como para poder hacerle frente y no puntuar él mismo. Tú, Jonathan, tuviste la oportunidad de correr aquí en el circuito de Guecho. Sí. En 2008, creo que con Orbea, y 2009 también con Orbea. Y después yo creo que un Movistar, un par de años también estuve aquí. ¿Y qué recuerdo tienes de la carrera cuando competiste? ¿Se parece mucho a la carrera de ahora, o cómo ves la evolución de la carrera en los últimos años? No, ha ido mejor, ¿no? Era el antiguo circuito que solo discurría por Guecho, y bueno, hoy en día eso sería muy difícil o impensable, ¿no? Porque con la velocidad que llevamos hoy en día, que parece que no ha subido 4 o 5 por hora más. Luego el tema de badenes, y bueno, pues cada día en las ciudades hay más, ¿no? Y es más complicado, ¿no? que la carrera discurra siempre por el municipio, ¿no? Entonces yo creo que al ser un circuito un poquito más amplio y con la inclusión de una subida como Pique, ¿no? De estar en el Tour, en la Vuelta, y bueno, pues le da ese punto de importancia, ¿no? del juego, ¿no? De a unos ataques subiendo, y justo, bueno, ya 10 kilómetros a meta que da juego, ¿no? A hacer algo. Y yo creo que bueno, que así está mejor que como estaba antes, ¿no? Cuando era puro circuito. Mejor, entonces. Perfectamente. Muchas gracias, Jonathan. Te vamos a dejar disfrutar de la carrera, que van a pasar ahora por el arco de meta pronto. Tenemos aquí una paella popular también, como es costumbre en Guecho. Que disfrutes de la carrera, y nos vemos por las carreteras. Gracias. Muchísimas gracias, y oye, nos vemos. Hemen lasterketa 72 kilometro faltan, dagoeneko amaierara gerturatzen goaz, lasterketaren 3 laurdenak edo 2 hobeto esanda dagoeneko eginak ditugula, lasterketa buruan 7 txirrindulari, eta atzetikan pelotoian UAE taldea jarraitzen du lanean, minutu eta 20 inguruko tartearekin, eta gauzak aldatu ez dira egin. Lasterketa buruan diruen erritmoa bizixeagoa da, atzean ere izango da denborak mantentzen direnerako, eta gurekin bueltan dugu, Iñaki Trujillo, Eixo berriro ere. Zer moz ikusten duzu karrera? Bueno, badirudi zerbait apurtu dela orain, ikusiko zer moz moldatzen den hemendik aurrera, ja lasterketaren azkenengo partean sartu garela, eta ja, a ber,
Ikusi dugu pixka ja Pikeko lehenengo igoera horrek mina egin duela, zuk esan bezala. Eta, bueno, ja zazpi dira bain aurrian txugun txirrindulariak. Minutu 18, 72 kilometro faltan, 2 Akarlandako subida eta azkeneko Pikeko igoera hori. Esan daiteke azkeneko Pikeko aldapetan harrapatuko dula tropelak iesaldia edo pixka lehenago izango dela kuantza hori? Agian Pikera hurbiltzen dauden bitartean harrapatuko dute aurreko taldea eta edo bestela Pike igotzen, baina ez dut uste gehiago irango denik. Ikusi dugu baita ere, nola tensio momentu pixkate honden horre Pikeko igora hortan, UAEk darama lasterketa guztia lanian, baina ikusi dugu gero Pikeko hortan, tropel guztia etorri zaioela gainea, ez, txirrindulari guztia nahi zutelako aurreko posizioetan, eta horrekin du igual pixkat tropelak baita ere, iesaldian gaina pixka botatzea, ez, aldi berian, ikusi dugu iesaldiak igoeran desente azkarra indula, horregatik aldutxu txirrindulari batzuk bidetik, ez. Baina, ikusten dugu hor aguantatzen dula, ez. Esaten genuen baita ere Antonio Sotok dakala nahiko bideratuta gaurko mendiko saria, Pikeko puntu horiekin, 12 punto dauzka gaingoz eta lider virtuala da. Orduan, ikusiko dugu hain ze jarrera hartzen duen tropelak, UAE baita ere, Novakek, UAEk ja Novak gastatu du, eta ikusi dugu igoeran behintzat, ja bizela tirakazi joan txirrindularia. Tarteak txikia pixkanaka gutxira dijoa. Eta hemen ikusten dugu COVID tiraka, Trek behare, ikusten dugu ja lehenoko formakuntza ez dela, leheno zeon UAE guztia, gero Trek guztia ez, ikusten dugu Trekek ere bai, igual bizpairu txirrindulari sartu itxula hortartian lanerako intentzioakin, ematen dunez. Eta, ikusiko dugu ze jarrera hartzen duen taldiak orain. Bai, 60 kilometro faltan, pelotoia bat egin da, eta Iñaki, biztaneko hona duzula esan beharra dago, leheno Igorrarrietak erasoa jodu Pike pasabezain azkar, eta horrek Jonathanekin ere hitz egiten egon du gara, Jonathan Castroviejorekin, berak esan du bere ustez UAE taldeak ez duela lider garbirik gaurkoan, baizik eta pertsona indartsu ugarirekin etorri dela, 3 gutxienez, eta karreraren norantzkoa ikusi bezala batekin edo bestearekin jolasteko asmotan ibiliko dela. Hori horrela, gainontzeko taldeek zer egin ere azaldu digu. Jonathan Castroviejo, Cofidi taldeak, zein Lidl taldeak, zein Movistar taldeak kontra egiteko indarra duela iruditzen zaiola aipatu du. Eta, egia esan aipatu du Alex Aramburu espreinerako pertsona proposa dela, haiei kontra egiteko. Jon Barrenetxea bera ere eskuak altxatzen zer den jakin dator, eta ikusiko dugu zein diren gainontzeko aurkari izan ditzazketen txirrindulariak. Dagoeneko 60 kilometro faltako langa pasata, 3 igoera falta mailera helmugara iristeko. Horrelako egoera batean, Iñaki, zer pentsatzen du txirrindulari hodek? Zu bertan pelotoian edo esaldean egongo bazina, zer pentsatuko zenuke? Batez ere egiten gastatzea, jatea, denbora oro konzentratuta egotea. Badirudi azkenengo Piken egingo dela lasterketa eta Pikera indartxo heldu behar zara, bestela lasterketa disputatzeko aukerarik ez dituz izango. 2 kilometrotan ja lasterketa burua hemen helmugatik pasatzen izango dugu, 4. itzuliaren amaiera izango da, eta hortikan zuzenean, bira bat emango dute Pikeko igoerari gabe. Beraz, hemendikan zuzenean Akarlandara joko dute. Eguneko azkeneko Akarlanda puntuagarria izango delarik. Decíamos que la escapada está a punto de pasar por la línea de meta otra vez. Un par de kilómetros nos detenemos aquí y tras el paso por meta irán a la última subida de Akarlanda puntuable en el día de hoy. Tras ello solo faltará el
alto de pique de segunda categoría para pelear por el premio de montaña. Y después del alto de pique tendremos ya la meta. Ikusi dugu ere bai, pike igo ondoren erasoak izan direla lasterketa buruan ez, baina pelotoitikan tarte ateratzeko iesaldi egiteko asmoz, haien artean Xabier Mikel Azparren txirrindulari euskalduna ikusi dugu erasoan, eta, bueno, seinale hona da, indartsu dagoen seinale, eta baiteke gaur euskaldun bat izatea protagonista etapako azken kilometroetan. Esan bezala pikeko maldetan oso zaila buruan pasatzea, beraz txirrindulari ugari izango dira 105 txirrindulariz osaturiko pelotoinetan, beraien karta jolasteko helburuz. Hemen ikusten dugunez Skyline taldeko txirrindularia iesaldia izten, nahiko justu ikusten da mutila, bere taldekidea dagoeneko iesalditik geratu da, eta 7 txirrindularik osatzen duten iesaldia hau denbora galtzen doa pixkanaka, pelotoia gerturatzen zaion heinean hemen metako kamerak harrapatuta, bukaeran urrengo pasoetan ere ikusiko dugun nola pasatzen diren, baina talde bateratua, iesaldi bateratua, eta elkarrekin akordioan ahalik eta kilometro gehien egiteko lasterketa buruan. Ia esan nekea nabari zaie ieslarieri, beste aurpegi bat dute pelotoiko txirrindularekin alderatuta, eta bai horren metako pasaran helikopteroa entzuten dugu. Eta ikusten den moduan metan jendetza, zerbitzatzen den paella jatera gerturatu den ikusle mordoa, eta animatzera gerturatu den ikusle mordoa ere bai. Pelotoia metako bideetan barrena ere, eta baiatutako zonan sartuta animatzen ziren gazteak atzean utzi, eta pelotoia ere metako lerroaren bila doaz minutu eta 24 denbora mantentzen da, eta UAE taldeak oraindik ere ardura guztia aurtengo 80. getxoko zirkuituan. Lider taldeak ere jendea galdu duela dirudi, bertan hola azkar begiratuta 3 txirrindulari besterik ez dira ikusten, eta txirrindularien artean Movistar taldeko Jon Barrenetxe ikusten dugu ezkerraldean, baita Javier Serrano ere 101 dorsalarekin Polti taldeko txirrindularia lasterketa pelotoi buruan ageri zen. Berarentzat ere karrera ona izan daiteke gaurkoa, hemen Xabier Mikel Azparren eskubi aldetikan ere ikusten dugu, eta pelotoia dagoeneko, UAEko txirrindularen atzetik, baina beste txirrindulariak ere lotxagabe puntuarekin hasi dira beraien gana horbiltzen. Aipatzen ari nintzen moduan Javier Serrano 24 urteko txirrindularia gaur egun aproposa izan dezake beretzako, oso mutil esplosiboa, hau ere pistan oso ondo ibilia beregaietan, eta dagoeneko urte desente daramatza Polti taldean, eta berarentzat esprina iritsiko balitzake, agian sorpresa emateko egun aproposa izan dezake Team Polti taldeko 101 dorsaldun txirrindulariak. Momentu honetan bi itzuli falta dira Getxoko 80. zirkuitu honetako irabazlea jakiteko. 1:22 da iesalditik tropelerako abantaila. Eta 7 dira orain txirrindulariak iesaldian. Iñaki, iesaldiko txirrindularien batek zirkuitua irabazteko aukerari ikusten duzu momentu honetan? Ez. Pelotoia nahiko hurbil dago, UAEk bala asko gastatu ditu, baina atzetik beste taldeak sartuko dira gutxi barru, eta, oso gutxi eratzen zaila hauei. Bai, azpera ondutela, ez nuen espero hainbeste egoteri iesaldian, pike
pikeko lehenengo pasadan gehiago apurtuko zela pentsatzen duen, baina ez da ala izan eta ikusiko dugu orain. Ja. Bai, ez, azkenean eguneko iesaldia nahiko iesaldia handia izan da, 10 txirrindularikin. Eta, horrekin duak gian, Skylineen kasuan bezala, ez? Bi txirrindulari zituen, eta, bietako batek, igual, esfortzu gutxi jo egin du hasierako kilometrotan, eta, horrek eragin du, oraindikan eskapadea edukitzea, ez? Bai, eta gainera Total Energies, Cofidis edo Q36ko taldeek ez dute lanik egin batzean, ze iesaldian jendea daukate, eta Alternativa UAE-eri edo Lidl Trekeri garatuko zaio pisu guztia. Bai, ez UAEk bere txirrindulariak desente gastatu ditu ja. Momentu honetan igual Trek da pixka de korredoriak edo fresko dazkan taldia, eta pixka digamos igual ofensiboago jokatu dezaken taldia jakita gaur irabazi beharreko talde nagusia behintzat UAE dela, ez naiz eta gero Jonathan Castroviejo ere bai gogorarazi dugu, Movistar bezalako taldeak hor daudela, Trekeko txirrindularian atzetik zigoazen rodatzen, eta baita ere txirrindulari freskoak izango ditula, eta zer esan izango dutela azkeneko kilometro hauetan. Bai, batez ere Movistar nerezatzen zaio esprinera heltzea, Ordu Izaular pasen urtean bian egin zuen eta Jonek irabazi egin zuen eta hori izango da bere punturik indartsuena. Eta ez dute nahi urtetik apurtu lasterketa. Eta dirudienez lan egiteko oraindik intentziorik ez dute izango. Hala da bai, oraindikan hiru igoera falta dira helmugara iristeko, haien artean bat Pike Tontorrera, printzipioz bertan indartsuenek behaien legia jarko duten Tontorra, eta minutu dagoeko tartea nahiko litzake dena kontrolpean izateko pelotean dihoazten txirrindulariak. Dueko hiru taldekide ikusten ditugu talde buruan, ez da karrera osoan hain gutxi izan, eta hemen lasterketa buruan abiadura izugarri bizia ikusten dugu, bertako IES-kideak erasoan ere ari direla esango nuke, edo bentsat erritmo azkarra jartzen benetan, eta pixkanaka IES-aldiko kideak sufritzen. Dirudienez indarra nahiko pareko daude IES-aldian, aurreko bi txirrindulariak puntu bat gehiagorekin ikusi ditzazkegu, baina Akarlandako portu honetan geratu ezean, dagoeneko azkeneko igoeretara denak elkarrekin iritsiko dirudi. Akarlandako igoera hau ere puntuagarria izango da, dagoeneko lider den Soto bertan dugu, eta bigarren postuan baino Alberriera Baiesaldetikan geratu denez, orain honetan ere Soto berak jasako dituela puntuak dirudi, izan ere minutu eta 25ekin pelotoia bertara iristea zail litzake. Eta helmuga behintzat ikusten dugu nola haizea pixka altxatzen nahi den baita ere, zuaitzak eta banderak asko mugitzen dira ikusten da. Eta hemen ikusten da abiadura, UAE taldea hor abiadura bizian dikoa, hor ikusten genuen Igor Ardieta bea. Eta ikusten da tropela baita ere unidadiak kaldutula Pikeko egoera hontan, Bat hogeian mantentzen da abantaila. Eta Karlandako igoera hau ere antzeko egingo dutela dirudi. Eliteke beraien buruangan Ike hartzeko konfiantza ez duten horiek. Orain eraso ikusten dugu pelotoi buruan, badirudik Jarruraleko txirrindularia dela erasoan dabilena, eta bere aukera jolasteko momentu ikusila diru, 83 zenbakia duela esango nuke, Samuel Fernández txirrindularia bera, eta beste bi bidelagun ditu berarekin pelotoetik irten berriak. Eta taldetxo bat ide nahi da horra aurrian, kontraeraso konsideratu dezakegun hirukote bat, ea dorsalak erakusten izkiuten, eta tropeletikan jende gehiago saltokari da ikusten dugu hor, txirrindulari ezberdinak eta talde ezberdinak beraien apostu egiten nahi diela, ez? Ez daude kontentu UAE jartzen nahi den estrategia planteamenduakin,
Eta, bueno, pixkat ez diote utzi nahi UAE bezalako talde batei, beak nahi du nahiten, ez? Bai, momentu honek iritsi beharra zuen, momentu bat edo, lehenago edo beranduago, ezken finean, karrerarako zatirik gogorrenera etxo egiten bada, lasterketa erabakitzeko, ziurrenikan indartsunek eramango dute etxera lasterketa, eta hori dela eta tarteko zati hauetan, beste karta batzu jolastu nahi dituzte txirrindulari ere, mugimenduan hasi dira, dagoeneko 100 kilometrotik gora daramatza UAE taldeak pelotoi buruan lanean, indarrak ere xautuz, ez da erritmo motela izan karreran zehar, beraz momentu egokia da, beste estrategia bat buruan duen txirrindularia proba dezan eta saia dezan. Zuk, Iñaki, zuen lasterketetan nola irakurtzen dituzu momentu hauek, batalde indartsuenak ahul ikusteko momentuak edo zer dela eta ikusten dira? Ez dakit nola ikusten diren, azkenean instintuak batez ere bultzatzen zaituena erabakiak hartzera. Bai, ikusten dituzu momentuak noiz taldeak lasterketaren kontrola eraman ez duten nahi, baina ez dago kontrolik hemen bezalako kontrol. Hor garrantzitsuena, kontraera sortan bakarrik ez gelditzia da esango genuke, ez? Ikusi du Pikeko igoera eta gero Xabier Mikel Azparrenekin dula saiakera bat, baina bakarrik zirjola ikusita gelditzia erabaki du. Kasu hontan aurrian 7 korredore daude iesalditik, eta kontraerasuan 3-4 talde txiki bat egiten naizela ikusi du, apropos izan daiteke pelotoiako hain arteko tendentzia jarretzen baldin badu behintzat, eskapada honekin kontaktatzen saiatzeko, eta azkeneko itzulidea, esango genuke tropelarekiko abantaila txiki batekin igoera hasteko. Esan beharra da errepide hauek ez direla erresak eskapada egiteko, errepide zabalak eta oso azkarra dira, beraz zaila da, baina horrek ez du esan nahi, saiatuko ez direnik ikusten dugu pelotoian, hor UAEkoek indarra galdu dute, dagoeneko tigreari isatxa zapalduta soltatzen zurian bezala, hemen dagoeneko isatxa soltatu dute, eta aurrean badirudi 8 kote bat elkartu dela, atzetikan ere mugimendu ugari dira, eta atzean Lidl taldeko 2-3 txirrindulari ikusten dira pelotoi buruan jarrita, UAE egiten ari zen kontrol lan hori hasi nahian. Orain moztu egin dira, Euskaltel taldeko 2 txirrindulari diruenez moztu egin dira pelotoian, beste tartetxo bat, eta karrera lertu dela esan daiteke. Zakarlandako iguran gaude momentu honetan ja. Eta kontraerasorako talde gehiagizko taldia dela esango nuke, ikustia falta zaigu ze jende sartu den horra aurrian, baino behintzat lasterketako favorituak atzian baldin badaude ulergarria litzake eskapada honen bila tiratzea jutia, baina ikusten dugu jende oso hona daula. Simons beha dago, Igor Arrieta izan... Arrieta edo Del Toro da UAEko txirrindulari hori? Aular bera dirudi hemen, pantailan ikusten dugun txirrindularia, bera da. Eta... Xabier Mikel ere bai atzean. Eta hemen UAE taldea da... Ez barkatu Igor Arrieta daka UAE taldeak, bertan sartua beraz. Protagonista izatera deituak zinen txirrindulariak ikusi ditzazkegu atzetikan jotu duten taldetxonetan, iesalditxoan, pelotoian ere lanean jarraitzen dute, eta dirudienez denak ez dira doz, bigarren iesaldi honekin, UAE taldea dirudi tirakari dena, baina ez da ondo ikusten horrendikan, eta interesgarri jarri da. 50 kilometro falta diren hori janta, 52 segundutan daude txirrindulari guztiak elkarrengandik oso gertu, eta ederki adatu da kilometro gutxitan lasterketaren errealitatea. Hemen, Altakanda portuko azken aurreneko pasaran ikusten dugu taldea, berriro ere Ken Farmako txirrindulari ikusten dugu talde buru, bera pasazkero lehen postuan irabazitzat izango luke sailkapen nagusia, eta hala izango da, hortan xautu ditu indar guztiak, eta Sotorentzako izango da mendiko sailkapena lasterketa bukatzea lortzen badu, dagoeneko banatu diren puntu guztiekin eta falta direnekin bera izango da lasterketako mendiko sailkapena eramango duena, baina gehiago eskatzen du, eta lasterketa buruan kide dituen
Iesaldiako kidekin urrutiago iristeko asmotan dabil. Eta hor ikusten dugu txaleko gorridun motor horretan doana, lasterketako erregulatzailea dela, eta ikusi dugu nola kontraerasoan dagoen talde honen eta iesaldiaren artean zeuden ibilgailu guztiak nola kendu ditun, lasterketan eraginik izan ez dezaten, eta ikusten dugu ja tropela eta lasterketa buruaren artean 50 segundo besterik ez daudela. Baina denak elkarri begibistan dira, egia esan rekta batean ikusten ditugu txirrindulari guztiak, pelotoia luze egin da, orain Ken Pharma eta Euskaltel taldeko txirrindulariak ari dira pelotoia izten, ondo sufritzen ariko dira bertan, eta Maldabera azten den honetan, bigarrengo talde honetan ere badira mugimenduak. Ikusten dugu Movistar taldeko Orsulara aurrera, Igor Arrieta geratu da orain erdibidean, Xabier Mikel Azparren ere aurrera egin nahian ikusten dugu, Igor Arrieta bere kurpilean irten da, eta oso mugitua doa entxe karrera, atzetikan ere pelotoiak geldik etzela ikusi dugu, eta talde handia zen hori, txikiten du, Igor Arrietak salto egin nahi du Iesaldiaren kide izaten jarraitzeko, eta bere taldekideak pelotoian lasterketa lasaiagoa egin dezaten eta bakea izan dezaten. Lidl taldeko bit txirrindulari esango nuke direla bigarren taldea osatzen ari diren ieskideak, haien artean Quinn Simons eta Julien Bernard txirrindulariak dira. Beraz, Lidl Trekek bere lanak ere eginak iesaldia osatzerako garaian. Badugu momentuz orain iesaldi hori osatzen duten kideen izenak, orain bitan banatzen iesaldi hori, bere Laister neutralizatu izango den dirudien arren, mugitu direnak Hor Luis Aular txirrindulari dugu, Igor Arrieta, Quinn Simons, Julien Bernard, Baptiste Badik, eta Xabier Mikel Azparren izan dira orain elkartzen ari dira pelotoiarekin, tartean arrasto modura geratu dira bi txirrindulari tartean, baina Maldabera honetan zail izango dute pelotoiari sokatira hori aguantatzea. Lidl Trekeko bi txirrindulari tartean, eta beraiekin gonbidatu Hor Luis Aular txirrindularia, haze hirukotea, lasterketa buruaren bila doazenak orain elkarlanean. 15 puntu ditu Antonio Sotok mendiko sailkapen orokorrean. Beraz, berarentzat izan du da mendiko sailkapen. Etapa amaitzen badu. Decíamos que es Antonio Soto ahora, el que vemos en pantalla que ha ganado, bueno, es el líder virtual de la clasificación de montaña. Y vemos aquí la cabeza de carrera, que sigue siendo la escapada que se ha hecho en los primeros kilómetros del día. Orain, pelotoia eta lasterketa buruaren artean minutu bateko tartea dago, tartean 29 segunduko tartea ematen dute erdiko txirrindulariekin, ez barkatu, 18 segunduko tartea lehenengo taldearekin. 7 txirrindulari lasterketa buru, 3 txirrindulari haien atzetikan, aipatu ezala Lidl Trek taldeko bi eta Movistar taldeko Aular Hor Luis txirrindularia, eta 56 segundara pelotoia ikusiko da, dirudenez lasterketa burua eta 3 ieskideak batzetik jarraika dituzten jarraitzaileak elkartzerakoan zer gertatuko den, printzipioz edo itxuraz Lidl Trekeko txirrindularek hartuko dute ardura bertan ere aurrera egiteko, eta kontuan hartu beharreko mugimendu izan da, oso mugimendu ona, inorrek ez zuen espero Lidl Trekek hain urrutitik jolastea modu horretara, zirudien UA eta berain arteko lehia izango zela pike maldan emango zena, eta ez Lidl Trekek apostua urrutitik jo du, eta UAE taldeari lehendik lan asko eginez, eta orain gehiago egitea tokatuko zaio. 45 kilometro hain metara. Esan bezala, oaintxe metatik pasatzen dienean 5. itzuliko amaiera izango da, eta helmugatik pasatzen direnean Akarlandako mendate ez puntuagarria izango dute eta segituan pikeko igoera. Geldialdia orain tropelean eta antza denez UAE ari da orain berriro ere erritmoa jarri nahian eta pixkat tropela antolatzen. UAEk bere lanerako ekarritako morroiak behin erabilieta gero, orain ikusi beharko da
zen jarriko den lanean atzetikan, egia da Karlanda porturako oraindik kilometroak falta direla, eta laua den zati honetan min handia egin dezakela eskapada sortu duten ieslari diren 3 txirrindulari hauek. Egia da, Kofidi taldea ere txirrindulari gabe dagoela bigarren talde honetan, lehen taldean bakarra badu, eta ikusiko da, berarekin apostu egitea erabakiko duten, ala pelotoitik lanean hasiko diren UAE taldearekin bat. Zuk nola ikusten duzu? Eta badirudi Lidl Trekek aprobetxatu dituela UAE-ren auleziak, ja jende gitxi geratzen zaiolako UAE-ri, eta erasoa jotzea erabaki dute, azkenan beraiek atzean lanez egiteko, espinerako norbait badukate, antxe nahiko lasei atzan joango da, eta horretik doazen bitartean haientzako nahiko egoera hona izango da, ez? Eta batez ere bai Burgos, Olti eta honako taldentzako ere bai, iesaldiari orain iraupen gehiago emango zaio. Aipatzen ari ginen moduan, espero zena gertatu da, Lidl Trekeko txirrindularik iritsi bezala lasterketa burua hartu eta tiraka jarri dira, ez dute esperoko inondik inoren errebolorik, eta esan dugun modura, Kofidik zein jarrera hartuko zuen ikusteko izango zen, eta erabakia pelotoitik tira egitea, eta lasterketa buruan duten txirrindularekin berrean, pelotoian diren Jon Izagirre edo Alex Aranbururekin apostu egitea erabaki dutela dirudi. Orain tropelian ez dagoe tirakada bilen bakarra, baizik eta Kofidis behare, hor eskua udatzen dabil, bere interesak atzeko tropelian daudelarik, indikan 42 kilometro falta dira eta tartia relativamente txikilla da, berroi segundoko tartia. Ikusten dugu alare tropelan erritmoa bizi-bizila dela, Banakako lerruan doazelako. Hemen dagoeneko ez zaio inor itxarongo, Banakako lerroan tropela, eta orain metako pasararatz gerturatzen diren bezala, sarrera bortitzagoa izango da, igoera bortitzagoa izango da, eta ikusiko da nola erantzuten duten, pelotoian dauden txirrindulariek, zein lasterketa buruan aurkitzen diren Lidl, zein Movistarreko txirrindulariek. Egia esan Lidlek egoera izugarri ona dauka oraintxe, Movistar taldeak ere bai, beraien liderrak aurrean dira, Lidlek badauka zeinekin jolastu atzean, Movistarrek ere bai, Jon Barrenetxea du atzean taia eman dezaken txirrindulari modura, eta denbora gorantz doa, 42 segundu dagoeneko pelotoia eta iesaldiaren artean, eta hemen indarrak xautzen hasi dira, baina denbora gorantz doa oraingoz. Akordioa eman dela dirudi, Lidl Trekeko txirrindulariak 5 txirrindulariren ondoren hasten dira pelotoian, beraiek kontrol lanak egiten oski, eta ikusi dugunez Kofidi taldeko 3 txirrindulari eta UAE taldeko 2 txirrindulari dira pelotoi buruan ageri denak. Egia da, leheno aipatu dugun bezala ez direla errepide errezenak lan egiteko orain, kurba asko dituzte, malda desberdinak, haizea ere sartu da, beraz 40 segunduko tartea asko sufrituta jango den tartea izango da. Ez orain tropelan helburu nagusia iesaldi hau tarte horretan mantentzi izango litzake, Iñaki nola ikusten zuzuk, gero desadostasun pixkat ikusten dugu iesaldian, baina gauzak ongi, Trekek hartu berko luke ardura, bera postua indadaulako nena aurrian, ez? Bien bitartian, ikusi bergen nuke tropel bat, non 40 segundoko tarte hau mantentzeko tiratzen duen bintzat, azkeneko Akarlandako, eta ondorengo pike bideraino, ez? Azkenean, 40 segunduko tarte bat, pike bezalako igoera batean, indarrak ikusi behar dira nola gestionatzen dituzten aurrian eta atzian, baina, 40 segundo gestionatu daitezkeen tartia dira, baina, ikusten dugu hain txebertan ja 52-54 segundura igotzen nahi dela tartia ikusi behar da baita ere, aurrian asko gastatzen nahi dela, eta hemen langileak ari dela tiraka indikan, ez? Bino, gertatzen den egoera dare bai, pike hasierara 50 segundurekin iritsi ezke hori, nahiz eta aurrekoak aurreatu, Lidl Trekek aurrean dagoeneko 2 txirrindulari ditu, Movistarrek bat, eta UAEk adibidez bakarrarekin edo Kofidis taldea berere bakarrakin iritsi ezkero aurrekoen gana,
Lidl Trek agian aurrean 4 txirrindularekin jartzen zaizu, Movistar ere bai beste 3 txirrindularekin, eta Cofidis taldea bakarrekin, eta hori gero izugarrizko abantaila da, azkeneko kilometro lauai aurre egiteko, erasotan jendea izateko, edo zertik ez, Espeinia egoki bideratzeko zuriko benin zaizun taldekideari. Esan bezala txirrindulari azkar asko daude pelotoian, aurrean dagoeneko Aular sartu zaigu, oso txirrindulari azkarra, eta piken gora indar pixka bat gordetzeko gai baldin bada, Espreiniako aukera oso izan dezake, Ayuso, Del Toro edo estiloko Jon Barrenetxea irabazteko. Gainera pike igotzen, 30-40 segundu kentzea nahiko zaila da, eta ikusiko dugu, diferentzia honekin heltzen badira pike bera, pike aspira, irabazteko eta metara heltzeko aukera asko dauzkatean. Esan bezala, gehien bat sartu dien 3 txirrindulari berri horiek diela eta Aular bea edo Queen Simons bea kalitatea handiko txirrindularia dira, eta ez da berdina 1 kilometro edo 120 kilometro eskapadan dara matzaten txirrindularieri 50 segundu jatea, edo duela 50 kilometro eskapatu dien txirrindulari 40 segundu, eta gainak kalitate edo izen handi horiek dituzten txirrindulari hori 40 segundu jatea. Ikusten dugu Julien Bernard dela donerako dagoen txirrindulari eta Queen Simons bea izango dela Lidl Treken baza momentu honetan, pixkate gehiago gordetzen nahi delaik, ez? Pixkat, azken kilometrotara indar gehiago niristeko baza Queen Simons dela ematen du. Eta, ozgarri da, edo, niri bintzat gustatzen zait, beti ere morroi lanean ikusi dugun txirrindulari bat, World Tourreko karreretan ekipoaren interesa handiagoetara, Juan PB-an interesetara lanean aitzen den txirrindulari bateri horrelako egoera bat sortu izana, karrera internazional batean, pozgarria da, betire gregario ibiltzen dien horiek, aurrean ibiltzeko aukera izatea. Ikusten dugu Cofidis taldean, 2 txirrindulari lanean, UAE taldeko beste 2 txirrindulari lanean, eta dena ematen ari zilere arraroa da, iesaldean egia esan horrendik denbora ere mantentzea, bertanko indarrak handiak ez zirelako itxuraz, baina Julien Bernard oso ondo esan duzun bezala indarrez xautzen ari da, bere taldekide den Queen Simonsen mesedetara. Eta tropelian momentu honetan Sergio Samitier zen irakaze bilen Cofidiseko txirrindularia. Decíamos que es Julien Bernard el corredor que está tirando o responsabilizándose ahora de hacer que Queen Simons llegue con la mayor ventaja posible a las últimas subidas, ya que este último está recuperando un poco a fila de la escapada, y es Cofidis quien está echando una mano al equipo UAE, con Sergio Samitier en estos últimos metros tirando del pelotón. Se ve aquí claramente cómo Queen Simons no está pasando el relevo, y por Luis ha visto rápidamente las intenciones del Trek y se ha colocado a rueda del corredor estadounidense. Arraroa da, UAE-eri gertatu zaiona, lasterketa guztia bat zirudien kontrolpean zeramatela, oso txirrindulari gutxirekin ari ziren kontrolatzen lasterketa edo ahalik eta gutxienekin, baina momentu garrantzitsu iritsi denean ez da izan, Igor Arrietak egin du aurrikoekin egoteko saiakera, enuk esango indarrez huts zelako geratu denik atzean, baizik eta, eskapadaren norantzkoak horrela erabaki duelako, eta gainontzeko taldekideak pelotoi burura azaldu ere ez dira egin, Lidleko hauen mugimendua izan denean, baliteke beraien gaitasunaz ziurri izan, eta pike tontorrera itxarotea, edo, orain datozen 2 igoeretara itxoitea, eta egia da 40 segundu 2 igoeratan jan daiteken tartea dela, baina ez dirudi nahiko indar dagoenik pelotoian denbora askoz tarte honi eusteko. Ikusten genuen azkeneko metrotan egunaren hasieran inden eskapadako txirrindulariak bai errelegoa pasatzen aiziela, Queen Simons eta Aular ez ezik, beste guztiak gehiengoan aportatzen aiziela iesaldi horrein, nahiz eta gero ikusten dugun baita ere, tartia hor mantentzen denez, 40-45 segundu tartian dabil
denbora guztian. Eta orain ikusten dugu nola Quinn Simmons pixkat aurrea pasa den, ez? Bai, eskapatuentzako, notizionak eta notizitxarrak aldi berean, indarra, peloti eskapatatik tiratzeaz usteko aukera izan dute, baina garesti jarri zaie iesaldiko protagonista izateko aukera. Ia esan, txirrindulen artean Antonio Soto txirrindularia bere ikusten zen oso indartsu, mendiko sailkapena dagoeneko irabazia izateaz gain, virtualki irabazi izateaz gain, ieskideri erreleboak eskatzen ari zen, baina orain Quinn Simmons zen aular bera ondoan izani, kosta behartzaio haien pare ibiltzea pozteko litzateke, baina ikusiko da Kofi taldea bitartean pelotoitik indarbetean tiraka, baina denbora mantenduzu da 40 segundu. Dirudenez aurrean txirrindulari bakarra ari da tiraka, eta atzean ere bat edo bi besterik ez diren ezai, denbora tartea geldi da. Dirudenez gora egin du gainera, 53 segundu daudela jartzen diguteroain. Eta Kofidis taldea tropeleko lehenengo posizioetan antolatzen ari da bere burua. Baita ere aipagarria da aurrian Kofidisek taldekide badakala. Eta taldekide horre behintzat, ez dukela inongo esfortzurekin behar aurreko iesaldian, tropeletik lanian aide momentutik behintzat. Errepikatuko dugu, orain konektatu direntzako Kofidi taldearen taldea zein den, txirrindulari ekarri dituzten, talde buru bezala Alex Aranburu dute, berarekin batera Simon Carr, Sergio Samitier dagoeneko lanen ikusi dugun txirrindularia, Jesus Herrada, Jon Izagirre, Jonathan Lastra eta San Maisonobe iesaldian aurkitzen dugun txirrindularia bera, baina irudenez iesaldiko indartsuena ere etzenez Kofidi atzetik lan egitea erabaki du. UAE taldea Igor Arrieta, Juan Ayuso, Alessandro Cobi, Isaac del Toro, Marcos Freire, Domen Novak eta Jay Bain txirrindularekin etorri dira. Domen Novak 100 kilometrotik gora ikusi dugu pelotoi buruan jarrita, eta Lidl Trek ekarritako taldea Aleix Espargaró, Toms Eskullins, Juan Pedro López, Quinn Simmons, Héctor Álvarez, Carlos Verona eta Julian Bernard dira. Horietatik bi iesaldian sartuik, Quinn Simmonsekin egiten ari dira berain apostua, eta azkenikan beste talde handi modura Movistar talde ikusten dugu, Jon Barrenetxearekin talde buru modura, lehen urteko irabazlea, Aular dugu iesaldian sartuta lehen urtean bigarren egin zuen txirrindularia, eta horrez gain Jorge Arcas, Michael Hesman, George Mulberg, Antonio Pescador txirrindulariekin osatu dute taldea. Hemen ikusten dugu Getxoko Portu Zarra. Eta iesaldia helmugako kaletan zehar dabilja. Bertatik helmugara kilometro eskas izango dute txirrindulariek, laizterrea sartuko dira baiatutako eremuan, hemen aurreko buelta guztien modura. Erasoa laizterketa buruan, Quinn Simmons bera, metroak hartzear, bere kurpien atera da Aular, eta ez du itxaro nahi pikeraino, ziurrenik bere taldekidea nekatu azeguneta, eta hemen herriko gazteak animatzen aurreko buelta guztietan bezala, eta hauek aurrera doaz, Quinn Simmons eta Aular aurrera, eta iesaldian eutxitzen saiatzen ari direnen artean, ez da inor tartea. Soto eta Kadia dirudi sartu direla, ez dakit zan joango dire, baina atzeko talde baten sartu dira, Maisono bere bai ikusten dugu hor, eta sartzen diren arrean, oso lagun bezala izango ditake beraitzak. Bai. Eta hauek ez dute geratuko direnaren itxurarik, bi indartsuenak zirenak aurrera doaz, edo izan behar zutenak gutxienez aurrera doaz, eta iesaldia alertu dute guztiz. Ikusiko da nola moldatzen diren bi txirrindulariak orain, bien artean akordea duten, edo zer. Iruinez Kofidiko Maisono beraiekin sartuko da, eta azkeneko itzulia seinalatzen duen kanpaio txentzuten dugu baita ere. Igor Arrieta jarri da orain tropeletik tiraka, UAEko azkenekotako baza bezala.
eta esango nuke Trekeko txirrindulari hori Carlos Verona dela. Ken formako txirrindularek ere oso aktibo, pelotoiko 3. eta 4. postuan pasata. Eta hemen abiadura ez da geratzen. Bezala Akarlandako igoeraruntz doa lasterketa orain, eta bi izango dira falta zaizkien igoera, nahiz eta Akarlandako igoera hau ez puntuagarria izan. Akarlandatik zuzenean ikera joango gara eta ikusten dugu Cofidiseko txirrindularia nola lasterketa burura sartu den berriro ere. Esan bezala, Cofidiseko txirrindulari honek ez luke aurreko talde honetan kolaboratu behar, atzean tiratzen ari diren bitartean behintzat. Nola ikusten duzu Inakizuk korte hau, nahiko txirrindulari potentia diari hauek, Bai, hauek errepatza zaila izango da, ez dago lekuri tiraka jartzeko taldea, baina, Cofidirentzat dirudi egoera nahiko ona daukatela orain, lehengoa baino bea, ez daukate zertan aurrean tiratu behar, eta, hori ikusten dugu lasterketa gortu behar duela. Bai ikusi dute Isaac del Toro metatik atzean pasatzen, pelotuiko atzeko partean, eta ez dakit. Igual atzoko esfortzua ongi errekuperatu gabe igual, baino egila da bai UAE lanerako pertsonai edo korredore gabe gelditu dela baita ere, eta ikusten dugu, Igor Arrieta tirakai dela tropeletikan, baino UAE ez dola inolako moduz antolatuta. Baina, Cofidiseko txirrindulariare egun guztiei esaldian dijoa, eta ikusten dugu nola asko sufritzen dijoan, eta berriro Quinn Simons eta Ular pune egin zaizkion. Cofidis, ikusi beharko dugu txirrindulari honek nola errekuperatzen duen, baina, gauzak horrela, atzetik ere berriro tiraka jartzeko moduan egongo lirateke. Eta Igor Arrieta berak jodu Verona atzetik, urbil. Kurbako efektua izango zen pixkat eta bai. Lidl Treke kontrolpean duen egoera dirudi, eta aurrean ere, Maisonov aurreko biekin elkartzea guztiz garrantzitsua da, gehien bat, Cofidi taldearen interesak eta lasaitasuna izateko, atzetikan ere taldekideak lasai ibili daitezke, eta ikusten dugu pelotoia luze egin da, abiadura izugarrian eta korteak ere sortzen. Esan zail da momentu honetan tartea handiagotzea, baina 45 segunduko tarte hori ez dute lortzen 40 segunduko langa botatzea pelotoiak, eta oraintxe 30 kilometro faltan apostu handia dago iesaldian, eta pelotoian lan handia egin beharko dute, pantailan ikusten ditugun bi txirrindulari hauek, kontrolpean izan eta ez metan agurtu behar izateko. Gainera, dirudienez biak ondo moldatzen ari dira, eta kilometroak aurrera doaz. Orain, elkarri begira. Quinn Simons konbentzituago daula ematen du Aular bea baino, Bai, baliteke Aularrek pike gaina igotzeko konfiantza gehiago izatea bere buruan eta bertara fresko iritsi izatea, eta Quinn Simons txirrindulari pisutsuago izanik, bertan atzean uzteko asmotan izatea. Horretarako indarrak pixka gorde, eta hemen ere ez dago akordioa guztiz, elkarri asko begiratzen dute, eta ez dira fir. Begiratzen badira atzetik arrabatuko ez dute azkar. Bai, bide azkarra dira bain, Maldabera oso zabalak, lan egiteko oso bide erraza, eta pelotoiak berak lortzen duen inertziarekin bakarrikan denbora asko jasotzeko jateko aukera ematen du. Adiken farmarekin ez ditugula aurrean ikusi lasterketa osoan zehar, eta orain badirudi aurreko postetan daudela. Ikusteko zer egingo duten
piken edo, Bai, ez. Mikel dirudi hori. Aiken Farmak eguneko lehenengo helburua 10 batekin bete du, ez? Mendiko iesaldi hartu du, eta gainera mendiko sari horrekin ja eguneko podiumean egongo diela ziurtatu du. Ja, pikeko igoera hontan bezutaten kideen batek lasterketan lehiatu posible baldin badu ja, bai errendimendu aldetik eta bai jarrera aldetik bikaineko bat izango litzake taldearentzat, eta ikusten genuen baita ere, trekeko antolakuntza horren barruan, Hector Alvarez txirrindularia zegoela oraindik, eta egun guztian zehar tropela luze egin da pasa zaigu, Beñat? Bai, eta Igor Arrieta bere ikusten dugu pelotoi buruan jarrita, azkeneko kilometro hauetan, beraz, lider modura etorri den txirrindulari bat horri ikustea berezia da, esango nuke Ayuso bera dela orduan geratzen zaien baza bakarra lasterketa lehiatzeko, eta aipatu zuen moduan Kerr Farmaren jarrera txalotzeko. Ikusten dugu Lidl Trek dela orain karrera kontrolatua duena guztiz, 3 txirrindulari ditu pelotoi buruan, eta 2 aurretik, bat horietako bat lasterketa buru, eta izugarrizko nagusitza jarri dute gutxien espero zen momentuan. Hori txalotzekoa da, Jonathan Castroviejo esan duen modura UAE-ri irabazteko modua horrela zen, beraien jokoan erori gabe, eta begira, horrengoz, 10-eko ari zaila ateratzen. Movistar taldea ere osongi, beraien 2 liderretako bat sartu dute eguneko eraso garrantzitsuenean, eta Cofidi taldea, laugarren World Tour talde gisa, erdibidean geratu den hori ez, iesaldian izan dute kide bat, baina ez da gai izan, iesaldiko beste eraso hori beraiek bertan partaidetza lortzeko, hauek hitz egiten. Eta Orluisek esaten du ja, ez dula gehiago tirako, buruarekin ezezkoa egin dio, eta ez dago bate adostasunek hemen aurrean. Decíamos que Orluis le está diciendo que no tiene o intención o fuerzas para tirar más, y no se ponen de acuerdo en la cabeza de carrera, cosa que beneficia a estos corredores intermedios. Iñaki, nola bideratzen du lasterketa buruan txirrindulari batek horrelako egoera bat? Lasterkideak edo eskapadakideak ez duela tira nahi esaten duenean? Azkenean, gora horretan zuzendariari kasu egiten diozuz. Ez haude pentsatzeko momentu baten, azkenean sufritzen zoaz oso, eta gero, ni gehingo nukena izango zen, atxera beriatu gabe aurrera bota. Esfortzua behin eginda, meteran ematen badut gutxien ez biharren posta daukat. Eta irabazten hortzen badut, irabazten du. Bestela hoi itxaron, baina hauek ez dirudi aurreko lagunduko diotenik. Hala, bai. Esan apostua eginda gero, gertatzen direlako gauzak, segurenik aular berari ere agian kotxetikan esan diote jarrera hartu dezan, eta joku mentalare esatzen da, etapan 26 kilometro, 25 kilometro, aular bera ere kontziente da Lidleri oso ondo jarri zaiola karrera, eta hori aprobetxatzen ari da, presioa sartzeko Quinn Simonsen gan. Azkenean pelotoia kontrolpean duena Lidl da, bere daude lehenengo postuan denak, eta dirudienez iesaldiko bikotea eta hirukotea boskote bilakatuko dira, datorren kilometroetan egia da. Azkeneko aldiz hasiko direla Akarlanda portua jotzen, eta atzetik horren jarraian igo dute Pike portua. Azkeneko aldiz Akarlandan, bikotea lasterketa buru, atzetik hirukote bat segundu gutxitara, eta 50 segundutan pelotoia. EHUko unibertsitatetik igarotzen ari da orain lasterketa, Leioako kampusetik. Eta jartzen digutenez, denborak gora doa, minutuko tartea, egia esan, badidu akordioa lortu dutela berriro ere, eta pelotoian Igor Arrieta bera soilik tiraka ikusi dugu azken kilometroetan, eta horrela jarraituko du agian, beraz ulertzeko litzateke denbora hau ez jeistea hauek baliteke puntu bat godetzen joatea, baina atzetik pertsona bakarrak biren aurka gutxi egiteko, eta gehiago horrelako errepide zabaletan
malda beretan erreleborik gabe gutxi dago egiteko. Kontraera osoan dagoen hirukotea ikusten dugu hor, bertan bai dagoela adostasuna, momentu oro, eta hemen ikusten dugu lasterketa, berriro ere tropeletik lasterketa burura 26 segundoko tartea ematen digute. Eta nola ikusten duzu etapa, noak adoa? Ni ustez atzean dago oraindik lasterketa. Erreferentziak ezagit ondo edo zuzen dauden oraindik, ze egon dela 50 segundutik 26 segundura eta ikusiko dugu ea. Baina, bai, eta, bueno, dirudi atzetik erasoak daudela, ezta. Esango nuke beke eskapada antzoa zen Julien Bernard eta Soto beraiek dira. Tartean giratu duela, esan ikusten dugu tal karreran bidoa zela lasterketa buru, atzetikan beikotea, haue biak. Ona litzateke lasterketa buruarentzako haue biak sartzen, eta atzetikan beste hirukote bat datorrela, lehen noi eski zirenak. Orain beste denbora referentzia bat ematen adiri dira. Leheneko 26 segundo horiek tarteko iesaldiarekin. 28 segundo Julien Bernal eta Antonio Sotorekin. Antxe, ez dute oraindik kardan da bukatu eta 500 metrora daude. Eta Igor Arrieta izugarrizko lan egiten ari dela dirudi. Bakarrikan, pelotoiaren gidaritzan. 25 kilometro helmugara. Lidl Trek taldeare pelotoi burutikan desagertu eginda, edo presentzia gutxiago duela esango nuke. Bueno, berona dirudi dagoela hortik uste du. Hort artian, aldeperukote hortan bai. Eta atzetik, Cofidis bea reakzionatzen ematen du, ez? Ritmoa aldatzen. Puntu bat gehiago jarri nahi dio pelotoiak daraman erritmoari. Eta hauek azkeneko zigoute dagoeneko Akarlanda portua. Eta lehen aipatu duzen dura, jetxi eta zuzenean pikerantz hartuko dute. Baina hauek maldan beraz rapatuko dituzte. Zai asko geratzen. Eta Antonio Sotoren kriston karrera gaurren. Txalotzeko, Antonio Sotoren lasterketa, mendiko saria irabaztear da, melmugar eristarekin, eta iesaldian azkenetakoa izango da pelotoiak harrapatzen. Izatez, lehen iesalditikan azkena da, bera oraindikan pelotoiak harrapatzen duena. Eta Cofidiseko bitxirendulari dira bain tropel buruan tiraka dabiltzanak. Aipatu dugu bide hauetan lan egiteko bide onak direla, zabalak, orain kurba gutxi, maldabera hartuko du, eta indarra baldin bada denbora jateko aukera ematen duen bide zatia da, eta egia esan pikera kurpilan iritsi edo haizea jaten joan, diferentzia handia egon liteke hau hartzeko momentuan. Aurreko bi hauek, Queen Simmons, Aular, bera dagoeneko badoaz 20 kilometro inguru doaz iesaldian, eta nabarituko da ziurrenikan pike igotzen hasten diren momentuan. Egia da 30 segunduko errenta garrantzitsua dela malda hartzen duten momentuan, baina atzetikan oraindikan Cofidi taldeko txirrindulariak, UAE taldeko txirrindulariren bat, behintzat erasoan ikusteko arrazoia badagoela, eta zergatik ez Movistar taldeko Jon Barrentxan erantzuna ere ikusi daiteke, segun eta Aular beraren jarrera zein den lehen lasterketa buru honetan. Eta kilometro gutxi falta dira orain pike bidera sartzeko, faltan pocos kilómetros ahora para entrar a pique. Vemos que uno de los corredores del Cofidis ya ha dado todo lo que tenía, sigue un corredor por delante del pelotón y es Igor Arrieta el segundo corredor que está también trabajando todavía en el grupo. Esan bezala, azkeneko pikeko igoera izango da lasterketa erabakitzen duena, 40 segundoko tartea dago hemen, eta egia esan Trek taldeak dauka oraindik taldia osoik, ez? Hor lau bat txirrindulari daudela ematen du, momentu oro adi bere apostua egin du jarreran, baina ikusten da bigarren eta hirugarren plan bat ere badutela hor, eta UAE izan da pixkat, lasterketa hasiera-hasieratik lan karga gehiena hartu duen taldia, eta orain agian
lan aiteko korredoren bat edo beste falta zaio, ez? Decíamos que es el equipo Trek el que tiene ahora, pues bueno, parece que tienen un segundo y un tercer plan, aunque ya han hecho su apuesta con Tim Simons y que tal vez sea el UAE ahora el corredor o el equipo que esté necesitando más corredores para trabajar. Eta hemen dagoeneko bukatu dira broma guztiak, 21 kilometro faltan, Leicester Pikeko igoera honetara gerturatuko dira, hasiko dute igoera, etapa guztia txirrindularen gehiengoa honen zain, esaldian sartu ez diren txirrindulari guztiak zein hasieratik plan hori zuten txirrindulariak honen zain geratu dira, egia esan hau hasi aurretik erasoak jotzeko zail dago egoera, oso abiadura biztian doaz, hor bertan ikusten dira rekta berean doaz lehenengo bi txirrindulariak eta pelotoiak, olako kasuetan beti ere pelotoiak indar gehiago hartzen du, inertzia gehiago hartzen du Maldaberan, naiz eta kasu honetan Igor Arrieta bera soilik izanik pelotoi buruan lanean da bilena, ez hori guztiz aprotxatu, 25 segundo orain bai tartea asko murriztu da, eta baliteke ez nahiko izatea Pike goian lehen pasatzeko. Garen, Xabier Mikel Azparren ikusten dugu pelotoi buruan, dagoeneko UAE taldeko txirrindularirik ez da ikusten, Igor Arrieta hor laugarren postuan eskudaturik eta Kofidi taldeko bi txirrindulari, Xabier Mikel Azparren. Euskal taldeko txirrindulariek bai tropelean leku hartu nahian dabiltza, Ken Farmako txirrindulariek batea, eta momentura ikusten dugu Trek taldea dikoala hor lekua ondo hartuta, azkeneko txirrindularia handi horiek Toral Baretelarik. Bai, Xabier Mikel Azparren esaten erintzen, leno iesaldian sartzen saiatu da, bere aldetikan ere jodu erasoa bakarka, eta orain aurpegia ere ematen ari da bere taldearen mesederako, helmugara 20 kilometro soilik falta diren momentuan, aurrean doazen bi txirrindulari hauek, etapa irabaztera deituri dauden bi txirrindulariei, tartea alik eta gehien jateko ez dirudi jango dutenikan Piket portua hasi aurretikan, baina segundu bakoitza garrantzitsua litzateke bertan alik eta esfortzu gutxien egiteko atzetik handatu zenak, eta bidean hauek tartea mantentzeko alik eta gehien gazta dezaten. 25 segundo markatzen du hain ezberdintasunak, Pike bidea segituan hasiko dutelaik. Hogeita 3 segundoko tarti orain, 23 segundos de diferencia con el pelotón, y veíamos también, como ha pasado antes con la escapada también, como los vehículos de carrera que iban entre el pelotón y la escapada pasaban hacia adelante para no afectar a ningún equipo, para no proporcionar una ventaja a ninguno de ellos, y es ahora cuando está Igor Arrieta ya vaciándose del todo, Vemos el esfuerzo que está haciendo el corredor guipuzcoano. Eta 19 kilometro falta direla, Pike portuaren hasiera hastear da, eta azkeneko zigoko dute, bertatikan gora, igo, jetxi, eta 4 kilometro gutxi batzuk eginda, metako sprinera gerturatuko dira, aipatu bezala, transmisioaren hasieran aipatu bezala, 300 metroko igoera bat da gaurko zirkuituko esprina, eta Malda nahiko esanguratsua da esprint bat bideratzeko garaian. Hemen akordioa ez da inongo momentuan guztiz ona izan ez, eta orain bizi doazen Pikeruntz, 20 segundu besterik ez, eta egia da hasieran zuen itxura txarro horri buelta ematea lortu dula, bai Kofidi taldeak, bai UAE taldeak. UAE taldearen kasuan beraien liderretako bat sakrifikatua, Igor Arrieta izugarrizko lana egin du Pikera alik eta denbora tarte gutxiekin iristeko lehenengo bitxirrindulariek, baina oraindik ere 20 segunduko tartea Xabier Mikel Azparren orain pelotoiaren gitaritza eramaten, eta hau ere indarruztuko da beraien interesentzako. Hemen esterketa buru diren haiek erritmoa pixka jetxita, beraiek ere oraindik portua igo eta la esterketa lehiatu beharra dute, baina 20 segunduko errenta mantentzen da. Eta esaten digute, esan dudala Igor Arrieta Gipuzkoarra dela, baino txirrindulari naparra da, zuzentzeagatik. Eta ez da geri aurreneko postuetan orain. Egon dira lasterketa osoa tiraka, eta badirudi esfortzua ordaintzen da bide.
Bai, 100 kilometrotik gora egin dituzte lasterketa buruan, puntuan izan 163 kilometroko lasterketa izan dela gaurkoa, Guggenheimetik abiatuta, eguerdiko 12 eta 20etan hasi da eta orain ja dagoeneko amaitzear den lasterketa hau eta lehenengo 150 kilometro inguruak, UAE taldearen gidaritzapean izan dira, Lidl taldeak erasoa jo eta guztiz hautsi den arte bertan zuten agintea. Da orain bai, pikeren igoera hasi berritan, ikusiko da zer espero den aurreko urtetan hemen erabaki da lasterketa eta hastear da hemen bigarrengo aldiz pikeko egoera, 2 kilometro 110 ikusten da ieskide hauek denbora gutxi dutela elkarri eta oraintxe erabakiko dela zein den indartsu benetan eta zein ez. Laster, orain malda hartu dute, 110ko penditza duen malda hori hartu dute lehen bitxirrindulariak, egia esan errenta pixka bat bada, den portu motza dela kontuan edukita. Eta Ayuso bera da, txirrindula pedaleatzeko formagatik Ayuso bera lanian, ez? Zatzean doana Isaac del Toro. Beraz, oraindikan bizirik ziren UAEko txirrindulariak, urte guzoan goaz ikusten, hain justu ez ditugu inoiz ikusi egia esan urtean zehar UAEko txirrindulariak, baina Ayuso zein Isaac del Toro kalitate izugarrizko txirrindulariak izanik eta Igor eta gorrela lan egin ondoren espero zen pike azpi-azpitikan beraiek erritmoa jartzea. Orain Kofidi taldeko txirrindulariak ere ikusi beharko dira eta ara. Aular ikusten zen, etzela asko kolaboratzen ari Quinn Simonsekin eta ikusi da, ez zijoala fin gaurko egunean. Quinn Simons bea bakarrikan dijo aurrera, baina tropela gainean dakate baitare eta ikusi behar dugu aberatzetikan zenek koronatzen duen. Eta hor datoz, UAE taldea bere legea jarriz, tarte batean guztiz joan zaiet karrera, baina esango nuke nahi zuten puntura iritsi dira, ezagian nahi bezain beste indarrekin edo nahi bezain beste liederekin. Eta trekeko txirrindulari hori okerrez baldin manago, Hector Álvarez bera da, Eta Jon Barrenetxea zegoen ere bai aurrean, eta uste dut izan dela. Hemen sarraskia dagoeneko UAEko txirrindulariek eraso ere jo gabe erritmoarekin bakarrik, bai, arrazi duzu, Jon Barrenetxea bera da Movistar taldeko txirrindularia. Alex da Kofidisekoa, ez? Squillins, eta Paunik entziluen ere bai. Eta hemen sufritzen, Juan Ayuso bera ritmoa jarriaz, ez dirudi, pelotoiak guztiz hautsiko denikan, Isaac del Toro ez dut aurpegi hona inorrek, baina ritmoarekin ez dirudi pelotoia usteko gai izango denikan, eta oso berezia dau, Getxoko zirkuituan. Txirrindulari bat ere aurreko posizioetan. Orain, Del Toro ritmo aldaketa, eta... Ez da oso ritmo aldaketa burkitza izan, Alexek urpilean sartzeko aukera duen. Eta bai, tartea egiten hasi dira biak, Lidl trekeko txirrindularia moztu nahian atzean dauka Ayuso, eta orain tartea egiten ari dira garrantzitsua da Alex Aranburuk Del Tororen kurpila hartzea, gero beraie bien artean jokatzeko karrera, baina Del Toro aurrera doa. Alex sufritu beharko du ez, eta asko geratzen pike gaina hartzeko, baina orain Del Toro urte guztian ibili den moduran hiltzen atzo ere lehenengo postuetan ibilia da, eta ez du parekorik gaurkoan ere pike gainera gerturatzen ari dela. Alex hortxe sufritzen atzetikan. Comentábamos que Del Toro, siguiendo la forma que llevaba otra ya estos últimos días, ha sido capaz de soltar de rueda a Alex Aramburu, que al principio parecía que podría entrar, pero no ha sido posible. Y Héctor Álvarez se ha quedado con Juan Ayuso ahí en tierra de nadie también, unos metros por detrás que Alex, mientras que ya luego vendría el grupo, aunque esté todo roto. Eta orain bulta mandu karrera guztiz, Lidl trekek hain ondo zuen karrera hori orain UAEri jarri zaio aurpegiz, egia esan Del Toro beraien lehen lider hori bakarrikan ikusten da lasterketa buruan, Ayuso aurrera doa, 3. postura noentxe Alex Aranbururen bila, eta Alex bera bakarrikan geratu da, bi UAEkoen artean sufritzen Del Toro, Laster, pike gaina harrapatzear, Alex atzean 10-15 segundutara izango da, eta berarekin batera Ayuso zetorren, Ayuso ari zen gerturatzen.
Eta tartea dago, tartea Tartean dago. ditzen dijoala ematen du. Tartea dago, Del Torok beste ritmo bat izan du guztiz pike igotzerako garaian, eta etapan 15 kilometro soilik falta direnean, jetxiera horren ondoren 13 kilometro soilik geratuko direnean, seinale gogorra da gainontzeko txirrindularientzako, pertsona batek horrelako nagusitasuna izatea pike gainean. Bertatikan lau hartuko dute, eta metara, eta bai, Ayuso iritsi da Alexen kurpilera. Beraz, UAE bi txirrindularirekin bat lasterketa buruan, bestea bigarren taldetxoan Alex Aranbururekin batera, eta garesti izan behar du Alexek errelebo aldortzea Ayusorekin. Eskuilintz eta Hector Alvarez dirudite, ez da? Bai. Biak ondo lortuko dira. Ondo moldatuko dira haue biak, eta baliteke mesedegarri izatea Alexekin ere harrapatzea, eta hiruen artean, Del Toro harrapatzen saiatzea. Baliteke Ayuso bere hemengo garaipena errepikatzea, bere lehen garaipena profesionaletan, eta baina garesti dago gaur Del Torori eskua botatzea. Dagoeneko bigarren aldiz egingo dute jetxera hau, beraz ezagun ez, baina arrisku guneak zein diren ondo jakinta doa Isaac Del Toro. Arraroa litzateke arazoren bat izatea jetxeran, ikusten da guztiz indarrez doala maldan bera, posizio aerodinamikoan, platera handia pinoi txikian, eta ikusteko litzateke atzetikan zein den gainontzeko taldeek hartzen duten jarrera. Ikusi dugu lider taldeko bi txirrindulari datozela, Alex Aranburu bera Del Toro begibistan duela, baina oso zail dago hauek elkartzea. 31 segundoko tartea markatzen digute Del Toro eta Alex Aranburu eta Juan Ayusoren arteko tartean. Gutxiago dagoela uste dut. Bai, gutxiago, bai. Dira. Hoi bai. 11 segundo. Bertan ikusten dugu. Eta UAE taldeak orain bai kontrolpean duela lasterketa. Eta Ayuso Aranbururi laguntzen. Bai. Ayuso eta Aranburu erreleboka. Harritzekoa da. Berari laguntzen, egon da pike egotzen, nahi tirakatzea. Oiar asko dagoen oiategia. 13 kilometro lasterketa amaitzeko. Eta esan bezala, malda bera, dagoeneko 13 kilometro besterik ez dira falta. Eta Isaac Del Toro bakarlanean orain bai. Ayuso Alex ere zain, lideleko bi txirrindularieri, eta indarrak bat egin da lasterketa burura joango direla esango duke. Atzetik handatoz, lideleko bi txirrindulariak, orain bai Alexekin hiruen artean Isaac Del Torori eskua botatzen saiatuko dira. Zaila dute esan, nagusitasuna handiz egin du aurrera piken gora Isaac Del Torok, eta atzeko hiru txirrindulariak ikusi beharko dira hiruen artean zenbateko indarra duten aurrera joateko. Ayuso bera oraintxe posizio sonean, ez litzateke harritzekoa etaparen amaieran UAEko bi txirrindulariak podiumean azaltzen. 17 segundoko tartea da orain Isaac Del Toro eta atzeko laukotearen artean Tom Eskuilintz da Hector Alvarezekin batera lanean ari den txirrindularia. Juan Ayusok aurrean du taldekide bat, eta Alex Aranburuk itxarote erabaki du Tom Eskuilintz eta Hector Alvarez atzetik oso azkar zetozelako. Talde hau 40 segundora dago, esango nuke tropela dela. Decíamos que está Isaac Del Toro en cabeza de carrera y a 17 segundos un cuarteto comandado por principalmente Tom Eskuilintz junto con Hector Alvarez del equipo Trek, y Alex Aranburu ha decidido esperar a esta pareja antes que tirar de Juan Ayuso. 40 segundos con el grupo principal, que venía también ya con muy pocas unidades. Pelotoi oraindik aukerak ditu. Ez dut uste 40 segunduko tartea daukatenik, uste dut gutxiagoa dela, baina pelotoi nahiko handia zen, eta
Bai, ikusteko izango zurekin. Bai, ikusteko izango da asteko Isaac del Toro beak daukan indarra zenbatekoa den, eta bestalde zuk esan duzu moduan Movistar taldeak zenbat pertsona dituen taldean eta indartsu 40 segundo hauek jateko. Ikusten da bidea nolakoa den, bidea azkarra da, zailtasun gutxirekin, beraz lan eginiko balu talderen batek aukera eta errepidea bertan izango lituzke. Ikusi dugu, lehen aipatu dugun bezala, Antonio Soto dela proba bukatzen duen einen behintzat, mendiko sariko sari nagusiaren irabazlea. 18 segundo, lasterketa burua eta atzeko laukoteren artean. Hor ikusten ditugu Kajaruraleko txirindulariak, Euskalteleko txirindulariren bat ere bai, U36 taldeko txirindulariak eta Ies Baleaseko txirindulari bat ere bai. Pelotoia handia da, pelotoiak indarra izan lezake, edo gutxienez sprint handi bat izango dugu pelotoiaren aldetikan 6. postuarentzat, baina 51 segundu horiek egitazkoa baldin badira, nik 10 kilometrotan ez dut ikusten nahiko indarri egon daitekenik Isaac del Toro txirrindulari harrapatzeko, eta 30 segundu horiek jateko ere Lideleko bi txirrindulari eta Alexi ere kostata egingo dela iruditzen zait. 10 kilometro oraintxe bertan lasterketa amaitzeko, falta diren kilometroak ja guztiz labak dira, eta aurretik izan ditugun metako pasaerako errepide berdinetatik, meta aldapagora izango dugu, aldapagora pikatzen. Aipatu dugu moduran Antonio Soto ikusten duzu dela mendiko sailkapen virtualeko liderra, dagoeneko puntu guztiak banatuak dira, beraz metara iritsezkero Antonio berarentzat izango da mendiko sailkapeneko saria, eta beste sailkapena gaurkoan metako karreraren sailkapena besterik ez denez, Isaac del Toro bera datorkigu karrera komandatzen, atzetikan bere taldekide den Juan Ayuso kurpilean, eta UAE taldearen nagusitza gaurkoan Getxoko zirkuituan ere errepikatuko dela dirudi. Vemos ahí a Isaac del Toro, le faltan 9 kilómetros a meta, mantiene 19 segundos con el cuarteto perseguidor, donde vemos que Héctor Álvarez también está colaborando en el grupo, digamos, y Alex Aramburu mismo también está colaborando. Juan Ayuso es el único corredor que no tira en este cuarteto, lógicamente teniendo a Isaac, a su compañero delante. Parece que lo tiene hecho ya del Toro, con esos 20 segundos y 50 al pelotón, no creo que vayan a coger. No se le ve signos de fatiga, por lo menos, se le ve muy fuerte, está manteniendo muy bien la diferencia. Y sí que está aumentando la diferencia un poco con lo que viene siendo el pelotón, 50 segundos ahora entre cabeza de carrera y el pelotón. Con su compañero en el grupo perseguidor tampoco sería un gran drama que le pillasen, se está vaciando del Toro en cabeza de carrera y Juan Ayuso que se está afilando los dientes para el sprint, y un sprint que le viene muy bien al corredor, un corredor ligero y explosivo como él en este sprint de Getxo, que tiene un sprint de 300 metros que son con una cuesta hacia arriba notable, pues es siendo el corredor más ligero, uno de los más ligeros del cuarteto perseguidor, pues podría ganar el sprint sin ningún problema. Además de eso, los compañeros de escapada, los 3 corredores que van con él, se están vaciando para intentar pillar a Isaac del Toro. Me extrañaría mucho que algún corredor del Lidl se esté guardando un poquito para el sprint, porque aquí la apuesta es pillarla al del Toro y luego ganar el sprint como se pueda a su compañero Juan Ayuso. El pelotón que podemos dar por descartado, teniendo ese margen de 52 segundos frente a la escapada, movimientos en el pelotón, por lo que nos imaginamos que hay un pequeño parón en el mismo, corredores del Colti y del Kern Pharma que aprovechan para intentar desmarcarse del pelotón y
intentar conseguir pues esos puestos de lujo del top 10 en una carrera internacional que para ellos es una muy gran oportunidad. 7 kilómetros a meta ahora para Isaac del Toro, cuando parecía que en un punto de la carrera UAE había gastado demasiadas fuerzas de sus corredores y se iba a descontrolar un poco la carrera. El alto de pique ha puesto a todos los corredores en su sitio y ha demostrado que Isaac del Toro, con la ayuda de Juan Ayuso, era del Toro, ¿no? Lo que está claro que, como hablábamos al principio de la emisión, los corredores del UAE, el equipo UAE tiene un potencial extraordinario comparado con los demás equipos. Hoy Lidl le ha puesto entre las cuerdas y seguramente hayan llegado a este punto como quieran, pero sufriendo muchísimo más de lo que se podría esperar. Nos ha sorprendido que hayan cogido las responsabilidades del kilómetro cero sin pedir ningún relevo, pero está claro que son conscientes de sus capacidades y aquí está la muestra de ello. 20 segundos al grupo perseguidor del Toro, que parece incansable en estos últimos kilómetros del Getxoko Circuito A. Importante también la labor de Ibor Arrieta, manteniendo ahí el grupo compacto y haciendo que los corredores Aular y Puigdemont no tomasen demasiadas diferencias, que estuviesen siempre en rango de poder atraparlos cuando Isaac y Juan arrancasen el motor. Vemos que aquí están tirando con mucha intención y no recortan ningún segundo, según nuestro GPS, no recortan ni un solo segundo a Isaac del Toro, ¿eh? Aquí vemos dos corredores de Lidl, el pelotón estiradísimo, por lo que tampoco han levantado el pie. Vemos el corredor de Movistar tirando del grupo, vemos a Jon Barrenechea en quinto lugar, bien colocado, y el pelotón que disputará un gran sprint de grupo, y veremos cómo se pueden desenvolver en ello. El grupo perseguidor ya a 22 segundos, a 30 del pelotón. Podemos decir que el pelotón tampoco alcanzará al grupo perseguidor, donde los dos corredores del Lidl Trek pues llevan la gran responsabilidad junto a Alex Aramburu de poder llegar a meta, y Lidl Trek pues que tampoco tiene mucho que esconder. Ha hecho una grandísima carrera y ahora le toca disputar la segunda y la tercera plaza con los compañeros. Tenemos aquí ya en meta los primeros vehículos que abren carrera, llegando 4 kilómetros a meta para Isaac del Toro. Y vaya añito para el Toro, ¿eh? El giro y todo lo que está ganando. Su año revelación, sin ninguna duda. Me ha apuntado Marenas el año pasado en el Tour Down Under y este año está demostrando. Y lo que comentábamos, que no muestra ningún signo de fatiga, va acoplado, moviendo mucho desarrollo, está incluso sacando tiempo al cuarteto perseguidor. Pero parece que aunque la carrera tuviese 20 kilómetros más, aquí se aumentan las distancias. 26 segundos para el segundo grupo, 5 segundos más para Del Toro, y el pelotón tampoco le recorta ningún tiempo, va solo y parece que va a tener tiempo incluso para disfrutar de la victoria. 3 kilómetros y medio para meta, 26 segundos para Isaac del Toro, y aquí el cuarteto perseguidor que no tiene fuerzas para recortarle tiempo. Juan Ayuso, que como bien hemos dicho antes, está afilando las garras para el sprint, y al parecer vamos a tener un podium blanco seguro. Aramburu parece que no le quiere dejar a Ayuso. Aramburu, que bueno, visto lo visto, se ve en el sprint involucrado, ya se ve claro que no le van a pillar el pelotón, y van a disputar el sprint a Ayuso pues con lo que pueda. Ha gastado mucho comparado con Ayuso que lleva a rueda los últimos 10-15 kilómetros, y se verá cómo llegan las fuerzas en el cuarteto perseguidor.
Menos de 3 kilómetros para Isaac. 30 segundos ahora para el grupo perseguidor, que no están parando en ningún momento. Sí que ahora Ayuso se ha metido ahí en medio. Alex Aramburu ha hecho que se metiese ahí. Squin se queda detrás. Todos saben que Ayuso también es la mejor baza de este grupo también para la segunda plaza, ya que bueno, sprinta bien, termina para arriba la meta y viene los últimos kilómetros sin haber dado ningún relevo, por lo que viene bastante fresco también. 44 segundos nos marcan ahora para el grupo perseguidor. Y luego Héctor Álvarez, que siendo su primer año en la categoría ya está disputando una carrera como el circuito de Guecho, es sorprendente también. Sí, antes que hemos comentado, ¿no? Venía ya demostrando sus capacidades en el Tour de Austria. De por medio también ha ganado el Campeonato de Europa de pista, sub-23. Ojo que aquí se han quedado 3. Falta Héctor, no sé si Sí. Pero aquí están parando. Sí. Tal vez ha arrancado, no lo sé. No parece que haya arrancado, ¿no? Yendo 2 sería lo ideal para... Aquí viene Héctor. Aquí viene y arranca. Y arranca. Y Ayuso, que está A tirar. está atento. Sí. Difícil de sorprender en ese momento. Un ataque que se veía venir. Y estos que se preparan para el sprint también. Sí, Alex Aramburu también, muy buen sprint para él, ¿eh? Kilómetro... también ha ganado aquí. Kilómetro 300 para Isaac. Era el favorito al principio de la carrera y está demostrando el porqué. Está consiguiendo mantenerle las distancias, incluso sacarle tiempo a los mejores del pelotón, a los que se han destacado en pique, y él solito se está ganando la victoria. Pancarta de último kilómetro y encara la meta en solitario con más de medio minuto de distancia y 50 segundos para el pelotón. Y ojo que al cuarteto perseguidor no le coja el pelotón, que están ahí a 15 segundos y no vienen nada lento. Curva hacia la derecha. Última vez que van a subir la subida. Último kilómetro también para el cuarteto perseguidor. 600 metros para Isaac del Toro. La afición que empieza a animar a Isaac. Y ya no le falta nada para llegar a meta y conseguir una victoria más en su palmarés. En un año que pocos han podido igualarle. Aquí los jóvenes animando, cogiendo la carretera entera, y esos últimos 400 metros que tiene para disfrutar Isaac del Toro, que los demás corredores van a tener que disputar el sprint en las mismas carreteras, y Isaac del Toro que disfrutará de estos últimos 300 metros hacia el fin del circuito de Gocho. El sprint que se está lanzando atrás, Alex que arranca desde muy abajo, que pone el ritmo, los jóvenes del pueblo que animan a los corredores, el pelotón lanzado por detrás. Van a sufrir mucho para el sprint. Isaac que gana la carrera. Pronto le veremos en cámaras de meta. Aquí viene Isaac. Pronto vendrán consigo los demás corredores, tanto el cuarteto como el pelotón. Isaac en la línea de meta, que tiene tiempo para celebrar. Lo celebra manos arriba, le dedica a su club UAE Team, a su equipo. Y vamos a ver el podium, quién va a completarlo. Venía muy fuerte el pelotón por detrás. Alex Aramburu, Juan Ayuso. Y Juan Ayuso. Se tendrá que ver. Y cuarto el Ken Pharma, John Marganecha también se sigue por ahí.
2 corredores del Caen Parma en el top 10. Llegan corredores del Caja Rural también. El Colti, el Euskaltel. Llega ahora a meta Johnny Zaguirre. 43,6 kilómetros por hora de media han sacado, justo por debajo de 4 horas de carrera. A falta de revisión, podemos decir que en el podio habrá 2 UAE Alex Aramburu, del Toro Ayuso y Aramburu harán el podio, pero está por ver quién será el segundo y quién tercero. Vemos ahí al ganador de la 80 Getxoko Circuito A. El saludo de Héctor Álvarez.
Isaac del Toro irabazi du 80. getxoko zirkuito hau. Hemen ikusten ditugu talde guztietako txirrindulariak. Burgos BH taldekoak, Lidl Trekeko taldeko txirrindulariak hor daude. Juan Ayuso izan da bigarren helmugan, eta hirugarren Alex Aranburuko Fidiz taldeko txirrindularia izan da. Txirrindulariak ikusten ditugu oraindik helmugara iristen. Trek taldeko pare bat txirrindulari eta Ken Fernando bat. Aleix Espargaro bera dela dirudi. Hemen ikusten da azkeneko klasifikazioa. Del Toro, Ayuso, Uaeko txirrindulariak izan dira lehenengo eta bigarren, Aranburu Euskalduna izan da hirugarren. Radeska Jarrualeko txirrindularia laugarren, Pau Mikel bosgarren, Jon Barrenetxe Movistarreko txirrindularia seigarren, Eskullins zazpigarren, Delboz zortzigarren, Gorka Sora Arrain Kajadoriko txirrindularia bederatzigarren, eta dena Salgado bien también, que ha acabado la carrera. Tu que esta es dura, Mira, hostia, cómo te metes de la moto con la bici. Hemen ikusten ditugu Twin Simons Estatu Batuetako txapelduna bera, Aleix Espargaro ere bai. Hala, se daba el echar la segundo y todo. Hemen ikusten ditugu errepikapenak, Twin Simonsek eta Aularrek izan duten abentura. Nolako Fidisek Uaeri eskua bota dion azkeneko kilometroetan. Eta ikusten hor, Aular eta Twin Simonsen adostasun eta desadostasun ere ikusi ditugu. Eta pike bideko azkeneko egoeran nola tropelak eta Juan Ayosoren lanak Twin Simonsen eta Aularren abenturan nola zapuztu duen. Eta Del Tororen erasoa hemen. Alex Aranburu urpilan aguantatuko ziola zirudien hasieran, baino Del Tororen erasoa
luzea izan da, eta Alexek ezin izan du gurpilean sartu. Badaude prest podioan Juan Mari, Juan Jarro eta kontra Xabe, sariak emateko. Ikusleari ere mila esker. Ehun dago segunduari izan dira irteeran amasei talde, talde atzerritarrak, Francia Zikili, Estatu Batuak Zikili, Filipinas, Suiza, Malaysia, Italia, Emirates Arabiak eta Kanada. 14 izan dira euskaldunak, 3 bizkaitarrak, 2 arabakoak, 8 gipuzkoarrak eta 1 nafarrokoa izan diren lasterketan. Aramburu izan da, 3. laugarrena Aimar Etxeberria, Barantxa izan da 7. Alex Martín izan da 9.
La plaza para Gorka Sorarrain. A continuación, Martín que ha ocupado la 15ª plaza. Lehenik eta behin baina, Punta Galea txirrindularitza elkarteko ordezkariek beraien plakak emango dizkiete. Hasteko Amaia Agirreri, Getxoko alkateari, Getxoko udala, eskerrik asko Getxoko udalari nola ez zuen laguntza, ezinbestekoa da, eta hortxe dira, Punta Galeako ordezkariak, txalo bero bat, Getxoko alkatea Amaia Agirre. Ese fuerte aplauso para el Ayuntamiento de Getxo, indispensable la colaboración, la ayuda. Sin esa ayuda, nada es posible. El turno a continuación para que reciba también la Diputación Foral de Vizcaya, también con Carlos Sergio en el día de hoy, así que con ese premio y con ese detalle que vamos a contar en la línea de meta, con Inés Uriwen, también que da las gracias, ¿verdad? También la Diputación de Vizcaya. Gracias, Carlos, por acompañarnos en esta jornada entera de los detalles, que son muy importantes para todos nosotros y especialmente para la sociedad ciclista Punta Galea. Miguel Ángel Fernández de Perú y José Roseo, Loyuman, Jorge Fernández de Beti Laguntza eskaintzen digulako, Beti Laguntza ematen digulako, eta haiena ere babesletza garrantzitsua da, mila esker. Quericasco, también para ese premio especial para el Correo que contamos en esta jornada. Hoy contamos con el redactor de deportes del Correo, el Correo, información con valores, Quericasco. Acá viendo el superchat del día de hoy, así que la fiesta Punta Galea tiene relación con Manolo, que lleva muchísimos años colaborando con el Correo y con todo lo que vamos a Punta Galea, así que es Quericasco el Correo, es Quericasco Carlos Nieto. Otro reconocimiento, beste aitortza bat, de Joseba Oriberi, gerente del Hotel Artasa, hoteleko gerentea hortxe da, Joseba Oribe, mila esker zuei ere, eskertza itzela, handia, izugarria, zuen laguntzare, ezinbestekoa da. El agradecimiento también al director de deportes de Bilbao Quirola, que con Marcos Muro en la línea de meta. Así que esa felicitación es Quericasco también a Marcos Muro, al director de deportes, también de aquí, en este caso de Bilbao Quirola, que nos ha acogido a todos nosotros en el Museo Guggenheim, en la Fernanda de Guggenheim, ahí donde hemos comenzado también la competición. Bueno, seguimos con los reconocimientos, aitortzen jarraitzen dugu, oraingoa Maria Urigoen izango da taula gainean, Biselek enpresako ordezkaria, Biselek, automatización industrial. Muchísimas gracias también a vosotros, a vosotras, por esa colaboración indispensable. Y a continuación también con este Hola Isaac, buenas, felicidades por la carrera. ¿Qué tal ha ido? ¿Ha ido como lo esperabas o ha habido altercados en la carrera? Sí, digo, al final tratamos de poner un paso fuerte durante todo el día para intentar hacerlo un poco más sencillo en la parte final para nosotros, pero igual íbamos sufriendo durante todo el día. Creo que es una buena táctica intentando anticiparse ante nosotros, pero creo que todos los equipos también vieron como un poco el peligro y trataron de ir a tope también. Y eso ayudó un poco el nerviosismo para que yo y Juan pudiéramos acelerar en la última rampa y tratar de hacer el mayor daño posible para el final. Hemos visto cómo este fin de semana has tenido dos carreras, muy buenos resultados en ambas. ¿Cómo ves el futuro de la temporada? Digo, me gustaría ser optimista y decir que todo bien, pero cualquier cosa puede pasar. Creo que lo que he estado viviendo este año no es tan normal que digamos, solo quiero disfrutarlo. Estoy bastante feliz por todo esto y cómo me está apoyando el equipo. Me siento muy respaldado y orgulloso. También la gente que está afuera apoyándome, entonces nada, no quiero poner la vara súper alta ni nada por el estilo, solo quiero disfrutarlo y estar ahí.
Vale, y una última pregunta, ¿cómo has visto la afición aquí en Getxo? Hemos visto que aquí había muy buen ambiente, ¿cómo ha estado en toda la carrera? La verdad, bastante bien. Es increíble siempre correr por acá y no sé, está súper padre estar aquí. Vale, pues muchísimas gracias, Isaac. Muchas gracias. Solo un par de preguntas, Isaac, espera. Eskerrik asko a Mikel Guinea, que es el cabeza, digamos, de cartel, digamos, de todo el equipo de la organización para la entrega, yo creo que además especial, última vez que disputó esta carrera, año 2017, 18 años en la máxima categoría y disputando también el ciclismo profesional o haciéndonos disfrutar del ciclismo profesional. Un aplauso a Mikel Guinea y un aplauso enorme también para Jonathan Castroviejo. Enorme Jonathan, 18 temporadas en la máxima categoría, campeón de Europa de contrarreloj, 6 veces campeón de España, ganando en el Tour de Romandía, venciendo también, recordamos, en la Vuelta Ciclista a Madrid, militando en las filas del equipo Orbea, equipo Euskaltel Euskadi, equipo Movistar, equipo Sky, equipo Ineos, 20 grandes vueltas en su haber, así que, bueno, sin duda, Jonathan, yo creo que además delante de tu gente, ¿verdad?, el presidente también de Mikel, es el momento en el que, bueno, yo creo que tiene muchísimas veces sentido también tu carrera como ciclista profesional y sobre todo momento de agradecer también a la Sociedad Ciclista Punta Galea. Sí, eso es, ¿no? Bueno, al final quería agradecer a toda esa gente, ¿no?, que me ha apoyado durante todos estos 18 años de profesional, a toda mi familia, a la Sociedad Punta Galea, a Mikel, que siempre ha estado ahí, numerosos equipos, no me quiero acordar, ¿no? Bueno, Orbea, Euskaltel, Movistar y bueno, la última etapa en Sky Ineos. Súper orgulloso y nada, intentaré ayudar en la organización de aquí en el futuro. O sea, ya tenemos fichaje. Primera incorporación del Punta Galea 2026. Primera incorporación, así que yo creo importante sobre todo porque siga ligado en el mundo del ciclismo. Yo solemos preguntar, ¿verdad?, pues siempre por las victorias de los ciclistas profesionales, si tiene alguna victoria en especial, ahí recuerdo, pero yo creo que si tienes algún momento que recuerdes especialmente también de toda tu carrera como ciclista profesional. Muchos momentos, la verdad que no sabría resumir en uno solo, la verdad. Muchísimos momentos, Mikel, ¿verdad? Ahí. Así que buen fichaje para el año que viene. Esto es, además, la Sociedad Ciclista Punta Galea verá velando por la salud de este deporte. Es uno de los poquitos clubes a nivel nacional, desde carreras de escuelas hasta carreras de profesionales. Y tenemos a un Quechotá, la verdad, que es imagen también del deporte, del ciclismo, en todos los rincones del mundo. Efectivamente, ¿no? Tiene una trayectoria impecable en el mundo profesional, ha salido del club, es de Getxo, tiene todo. Yo digo que va a ser el futuro presidente de la carrera. Ya estamos aquí. Bueno, decimos, además, como solemos comentar cuando hay competiciones y cuando hay trabajo de escuelas, que a veces suele ser ingrato, ¿verdad? Todos los monitores que llevando a todos los chavales a las competiciones. Bueno, pues muchas veces tiene sentido con este tipo de casos, ¿no? Ves un ciclista que va creciendo, que se ha formado aquí y es para sentiros más que orgullosos. Pues sí, ¿no? Bueno, el fin último de la sociedad no es crear profesionales, ¿no? Pero si los creas mejor, ¿no? Y luego, pues, solo ver la cara de los niños cuando alguna vez viene a Fadura a estar con ellos y a saludarles y no sé qué, pues, evidentemente solo hay que verles a ellos la cara para ver el sentido que tiene todo, ¿no? Es su referencia, ¿no? Al final. Bueno, centrándonos un poquito también en la carrera, emoción hasta el final, Isaac del Toro, honra también esta competición, 80 aniversario, grande por supuesto el Punta Galea y grande también esta competición. Pues sí, hemos tenido una participación, la verdad que bastante buena este año y el podium, vamos, no puede ser mejor. Yo creo que de los 5 mejores corredores que había en la carrera han hecho 3, o sea que ha sido espectacular. Pues gracias al Ayuntamiento de Getxo, gracias Diputación Foral de Vizcaya, Gobierno Vasco, a todas las firmas patrocinadoras, a todo el trabajo que habéis realizado, porque ya estamos con la ceremonia protocolaria. ¿Y pensando 2026 o...? Hombre, claro, la semana que viene empezamos. Venga, pues que vaya bien, un aplauso enorme también a mí, que le digo sobre esto a Jonathan Castroviejo. Gracias, Ignacio. Además, estrenador de escuelas, Ignacio Uriguan, que ha sido su entrenador desde las escuelas. También para ese detalle que va a hacer entrega en estos momentos, también a las personas entrañables, ¿verdad? También de Punta Galea, bailarina de meta de esta jornada. Así que ahora sí vamos a anunciar, ¿verdad?, que comienza la ceremonia protocolaria de este circuito de Getxo 2025. Ahora sí comenzamos, ¿verdad?, con la entrega de los trofeos, ya preparados, ¿verdad, Gorka?, para recibir a nuestros supercampeones.
Comenzamos con la combatividad, saiatuaren txapela, emango dioguta saiatuena gaur, Getxoko zirkuitaren 80. edizio honetan, Estatu Batuetako txirrindulari batek eskuratu du, hementxe da Quinn Simmons, look berezia, gure txirrindulari berezi honek, noski baietz, sekulako turra egin du aurtengoan, eta Getxon ere, bikain aritu da. Hementxe da, txalo beroa berarentzat, Quinn Simmons. Sin duda el nortista más querido, ¿verdad?, que podemos contar en el pelotón, Eskerrik asko. Quinn Simmons se te va a recibir ese premio. Con María Lluguen, también con nuestros chicos de Loyumat, inconfundible. Bueno, gran animador del Tour de Francia, es el campeón, como veis, de Estados Unidos. Contamos también con el ganador de etapa, la Vuelta a Suiza. Y vencedor de etapa, la Vuelta a Cataluña, además de ese segundo también en la clasificación de una etapa del Tour de Francia. Ahí comentamos con él porque viaja directamente, así con un aplauso mucho más fuerte también para Quinn Simmons. El cariño, ¿verdad?, de todos nosotros. Eskerrik asko, Quinn. Nos vemos también el año que viene, esperemos vernos ahí en competición. Detalle, como no, buscando la complicidad también con los más jóvenes también que están aquí en la línea meta. Bueno, eta jarraian podiuma osatuko dugu, lehenengo irabazlea izango da, taula gainean eta ondo ikusi dugu, ondo txalotu dugu, gurekin da Isaac del Toro. Adelante, también las autoridades que van a acompañar, gracias alcaldesa, Eskerrik asko, ahí vamos a contar Maya, gracias al Ayuntamiento de Getxo y contaremos ahora sí con el ganador de la carrera, Eskerrik asko a Maya Aguirre, y ahí vamos a tener también el podio del día de hoy a nuestro supercampeón, también con Isaac del Toro, un ciclista mexicano de 21 años, Chapelún, en la línea meta. Esto es también para nuestro corredor, que tenemos en el podio del día de hoy, nuestra felicitación enorme en la línea meta, Eskerrik asko a Maya Aguirre, Eskerrik asko también a nuestra Chapeluna y sobre todo a Getxo en la línea meta. Isaac, no te vayas, que hacemos ahí el 1, 2 y 3, ¿de acuerdo? Porque ahí tenemos el preparado ya para el premio al segundo clasificado de manos de Carlos Sergio. Bueno, hementxe da Carlos Sergio, director de deportes de la Diputación Foral de Bizkaia, Carlos Aurrera. Eta bigarren sailkatua txalotuko dugu, hementxe dugu, segundo clasificado, gurekin da UAE Team taldeko Juan Ayuso. Txalo bero bat berarentzat, hementxe da Juan Ayuso. Eta saria Carlos Sergio emango dio, Gipuzkoa Bizkaiako Foru Aldundiko kirol zuzendaria. Oriana Juan, el 1 y 2 del UE Team Emirates en la línea de meta. Nuestra felicitación también con Carlos Sergio. Y todo preparado para a continuación realizar el premio al tercer clasificado, el premio especial Loyumat, Jorge Fernández, con Miguel Ángel Cueto, que va a ser encargado de hacer la entrega también de ese detalle. Así que Miguel Ángel, Eskerrik asko, tercer clasificado, ganador de esta carrera en el año 2018, formando parte del equipo Cofidis, ganador de 2 etapas en la Itzulia, una de ellas aquí en Vizcaya. Aquí tenemos a Alex Aramburu. Esta felicitación, como no, por ese premio especial Loyumat. Hori da hori txalo zaparra da, Alex Arambururentzat Gipuzkoarra, azpio itxasoarra, podiumean gaur ere gogoratu 2018an irabazi zuela Getxoko zirkuituan, hementxe Loyumat Jorge Fernándezen eskutik saria jasotzen. Eskerrik asko a nuestros campeones. Así que adelante nuestros campeones, que aprovechamos, ¿verdad?, también para que nos dediquen unas palabras y colocarlas ahí un poquito, ¿verdad?, para que veamos perfectamente a nuestros ganadores. Isaac, por supuesto, también nuestra más sincera enhorabuena. Primera victoria en País Vasco, primera victoria en Euskaldun, con este ambiente siempre especial y con el gran trabajo, una vez más, del equipo UAE Team, que ha cumplido, digamos, los pronósticos y siempre suele ser difícil. Sí, la verdad, no es más fácil cada día, pero muy contento de tener obviamente compañeros tan fuertes y tan comprometidos con nosotros. Es increíble y al final, pues sí, Te queda muy bien la chapela, esto es, te queda muy bien ahí para que veas y para que tengas un buen recuerdo. Yo creo que entonces sigue diciendo, la verdad, que llevas una temporada magnífica para ti. Sí, la verdad,
Muy feliz, espero tenerla bien puesta y que no me regañen, pero todo bien. Impecable, ¿eh? Pareces un baserguitarra, ahí total, perfecto, como nuestros campeones, lógicamente con Juan. Bueno, Juan ha sido el encargado de lanzar la carrera, ha preparado el ataque, verdad, en pique, yo creo también ahí, digamos, recobrando ese feeling, recobrando esa sensación y esta carrera que comentamos esta mañana, la llevas en el corazón porque aquí estrenaste tu palmarés hace 3 años. Sí, eso es, y nada, contento de como has dicho, poder ayudar al equipo, lanzar ahí la carrera en el pique, que es un trabajo muy duro, y luego pues contento también de hacer el segundo detrás de Isaac. Vamos cumpliendo, ¿verdad? También lo que va a ser esta temporada intensa, que ya enseguida, afortunadamente, te vamos a tener también disputando la Vuelta a España con un grandísimo equipo, así que de momento, como dices tú, contento. Sí, un poco eso, contento de volver. Ahora nos viene la vuelta después de un parón bastante grande después de la caída del Giro y demás, entonces pues bueno, contento de volver a tener buenas sensaciones y espero llegar bien a la vuelta. No me cabe la menor duda, ahí en Turín, en nada estamos, bueno Alex, también para ti, otro corredor que ha ganado esta carrera, así que ganador de la carrera, ganador de esta carrera 2018 con un mexicano, ¿verdad? Y yo creo que también para ti tiene que ser un momento, digamos, positivo de la competición, te has visto ahí en disposición de luchar por la victoria. Alex, si no gana está así, pero diciendo yo creo que hay que ser, como decimos, optimista. Sí, bueno, al final el turno no ha ido como queríamos, ayer también sufrimos, pero bueno, hoy nos hemos visto ahí luchando por la victoria, así que bueno, la verdad que contento. Contento, se te nota como todo tu club ahí, el club de fans que está ahí, de Alex Aramburu. Iba a decir que el club de fans de Alex Aramburu se ha quedado en Ezquio. No, ahora van a hacer más ruido, fijaros. A las 3 de la mañana, vale. Bueno, Alex, Soriona de verdad, y sobre todo yo creo que ese apoyo moral también para ti. Un aplauso enorme, también para ti, nuestra nómina de campeones. Aurrera egingo dugu eta oraingoan handiko saria banatzeko eta saria emateko El Correoko Carlos Nieto García izango da, redactor de Deportes del Correo. Carlos Nieto, adelante, por favor. Eta aurrenekoa mendian, Antonio Soto. Hementxe dira, Carlos Nieto, saria ematen Antonio Sotori, gaur mendiko sariaren irabazle. Ken Farmako txirrindularia. Felicidades y gracias también el correo, gracias también por acompañarnos en el día de hoy con Antonio Soto. La escapada tiene premio, al final vamos a estar con el mejor joven de la carrera, para ese premio especial de Joseba Oribe, gerente del Hotel Artaza. El más joven no puede ser un chaval de 21 años que tenemos aquí, que es Isaac del Toro, el ciclista más joven en la carrera. Esto es nuestro ciclista del equipo de Uruguay Team Emirates, el podio del día de hoy. Así que con el Hotel Artaza, también colaborando con todos nosotros, el premio especial de manos de Joseba Oribe, al que también invitamos en el podium. Y recibimos, ¿verdad?, a nuestro supercampeón. Ahí está también para... con nuestro campeón. Así que adelante, también Joseba Oribe, y adelante nuevamente Isaac del Toro, el más joven de la carrera, 21 años, y gracias al Hotel Artaza. Itzulia Baskonten ere berak eskuratu zuen sari dago. Gaztenaren saria berentzat izan zen, Isaac del Tororentzat, eta gaur ere getxon alaxe izan da. Eta orain aurreneko euskaldunari, lehenengo euskaldunari emango diogu saria. Eta saria emateko gurekin da Bilboko udaleko kirol zuzendaria Marcos Muro. Aurrera Marcos Muro. Eta aurreneko euskalduna, orain bai, Alex Aramburu. Eskerrik asko, también Ayuntamiento de Bilbao, eskerrik asko a Marcos Muro, director de deporte de Bilbao Quiroga, que para ya la recta final de la ceremonia protocolaria. Lo haremos con esa clasificación por equipos y posteriormente también lo que va a ser la foto final es Soriona, que también para todos ellos el premio especial para el Aramburu, que no se tiene que marchar muy lejos porque a continuación Joseba Fuente
administrador de Gaztelu Ocasión, será el encargado de hacer la entrega del premio especial al mejor equipo, la mejor escuadra, el equipo Cofidis. Así que adelante a todo el equipo Cofidis, y gracias a Gaztelu Ocasión, aquí representado también por José Mafuente, con estos chicos, chicas también del equipo de la Sociedad Ciclista Punta Galea. Saludamos a Jesús Herrada, saludamos a un bilbaíno, Jonathan Lastra, saludamos al finista de Armaiztegui, como es también Johnny Zaguirre, como no, de esquío, también aquí con nosotros un guipuzcoano como es Alex Aramburu, el podium de hoy con estos supercampeones. Bueno, sin duda también para ese detalle, aprovechamos que tenemos aquí también a Jonathan Lastra, un bilbaíno, ¿verdad?, de la carrera. Jonathan, hoy te ha tocado hacer esta buena labor, pero un bilbaíno también que tenemos en el podio del día de hoy. Sí, bueno, al final, bueno, hemos dicho, ¿no?, que veníamos a ganar, al final, bueno, pues ha sido complicado, pero el podium con Alex, y bueno, creo que ha salido bien el día. Muy bonito también la salida de la puerta, como quien dice, de tu casa, ¿verdad?, de ahí a esperar el Guggenheim, tener este ambiente único también que se respira aquí en Euskadi, cómo no, en esta lirameta de Getxo. Sí, sí, así es. Al final, bueno, pues una vez al año por lo menos tenemos la oportunidad, y al final correr en casa es muy bonito, sí. Bueno, pues la foto final, ¿de acuerdo? No vayáis muy lejos, que tenemos la foto final con nuestros campeones. A continuación a recibir el cariño de todos nosotros, la foto con las autoridades, ¿verdad?, para arroparnos en la traca final ya de la ceremonia protocolaria. Halaxe da bai, oraintxe instituzioetako ordezkariak, babesleak eta pertsona guztiak, baita protagonista nagusiak ere, guztiokin azken argazki aterako dugu, hementxe dira Punta Galeako ordezkariak ere, eta orain bai Getxo, orain azken txalo beroa eskaini behar diezue, gaur protagonista izan ditugun guztioi, eta lasterketa handi hau posible egiten duten instituzio eta enpresa pribatuen. Hementxe duzue argazkia, argazki ofiziala, eta argazki honekin emango diogu amaiera, sari banaketa ekitaldiari, eskerrik asko beste behin Getxo. Nuestra felicitación, por supuesto, a todos vosotros. Eskerrik asko al Ayuntamiento de Getxo, eskerrik asko también al Ayuntamiento de Bilbao, a la Diputación de Vizcaya, además de todas las firmas que han colaborado con todos nosotros. Victoria para Isaac del Toro, victoria también para la Sociedad Ciclista Punta Galea, con ese homenaje especial para Jonathan Castroviejo, y victoria sin duda también para todos los espectadores. Eskerrik asko, sin duda. Muchas gracias por habernos acompañado durante este día, muchas gracias por haber estado desde primera de la mañana en el Museo Guggenheim, que nos ha acercado, digamos, también este deporte único, donde podemos tocar literalmente también a nuestros campeones. Por supuesto, a todo el equipo capitán.